acerco y que te doy mi corazón, corazón. Y tú te alejas porque nunca me quisiste. Se acabaron las caricias, los sueños y el amor, con los besos traidores que me diste. Si te preguntas qué fue de mi corazón, corazón, anda cansado, se apagó cuando te fuiste. Se acabaron las caricias, los sueños y el amor, con los besos traidores que me diste. Es el precio de querer y haber perdido. Son las deudas que nos deja la traición de un mal amor. Ay. Que la vida te cobre tus mentiras, que a su cuenta, corazón, que a su cuenta va este trago de licor. Y ahorita estoy tomando ron, mientras te alejas con tu adiós en la maleta. Y ahorita estoy tomando ron, buscando el trago que silencia esta tristeza. Que fue de mi corazón, corazón, anda cansado, se apagó cuando te fuiste. Se acabaron las caricias, los sueños y el amor, con los besos traidores que me diste. Es el precio de querer y haber perdido. Hoy se suma la rabia, la fuerza de miradas cruzadas. Hoy se suman las ganas, se suma la garra de ayer. Y se suma el que labra la tierra, ese barrio al amanecer. Se suman gotas al caer, y se suman mis gritos al alba, con el canto de una mujer. Suma el viento al revolver. Suma y suma y suma, suma y suma y suma, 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 suma y suma, suma y suma y suma. Y se suma el que en la radio habla, mucha gente se suma al ver las semillas florecer. Y se suma fuego sobre llama, suman los críos al crecer, suma tinta sobre papel. Suma y suma y suma, suma y suma y suma, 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 suma y suma, suma y suma y suma. Hoy se suma la rabia, la fuerza de miradas cruzadas. Hoy se suman las ganas, se suma la garra de ayer. Suma y suma, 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 suma y suma, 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 suma y suma, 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 suma y suma, suma y suma y suma, suma y suma y suma, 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 suma y suma, suma y suma y suma. Suma y suma y suma, suma y suma.
Informazioaren aria naiz irratian. Zaloa Badiola. Egunon Euskal Herria goizeko 6ak dira, martxoak 28 ditu. Asteburua atei joka dugu, ongi etorri naiz irratira. Guazen ostiralarekin 25%raino igoko dituzte datorren astetik aurrera Ameriketako Estatu Batuek autoei ezarritako muga zergak. Eragin zuzena izango du bereziki Kanada eta Mexikorekin duen harremanean erresistentziaren alde egin du lehenak, akordiorako eskua luzatu du bigarrenak. Si vamos a ir a un sistema de aranceles tan altos, lo que tenemos que buscar Mexikoko ekonomia idazkariak Washingtonekin akordio batera iristeko borondatea aurreratu du, kontrako norabide hartu du Kanadak. And this is a direct attack. Testu inguru honetan apirilaren batetik aurrera Lakuako gobernuak 5 milioi euro bideratuko ditu gutxi kutsatzen duten autoak erosteko laguntzetara. Mikel Jauregi industria sailburuak aurreratu duenez. 3.500 eurotako laguntza bat ematen du kotxeen truke bat sortu daitezen. Trukea da, gehiago emititzen dituzten kotxeak erretiratu eta berriak erosi askoz gutxiago emititzen dituztenak. Batez beste 130 bat gutxiago. Eta bestalde Gasteizko Mercedes-Benzeko langileak furgonetak ekoizpen kopurua jaistea erabaki du. Eskariak behera egingo duelako batetik eta lantegia furgoneta elektrikoak egiteko prestatzen ari denez bestetik. Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoko irakasleak modu bateratuan mobilizatu dira. Ostegun honetan Donostian greba deialdi honen 7. lanuzte egunean. Hezkuntza sailari dei egin diote behingoz eduki zehatzak proposatuko dituen negoziazio maila deitzera. Euren eskariak seriotasunez hartu ezean grebekin jarraituko dutela berretsi dute. Nafarroako funtzio publikoaren mahai orokorrean ordezkaritza duten Labek, AFAPnak, Komisiones Obrerasek, Labek, Elak eta UGT apirilaren 9 greba erregistratu dute gobernua aurrekontu konpromisoak hartzera deituz negoziazioen. Izai Bujanda Elako ordezkaria entzungo dugu. Unos compromisos concretos con disponibilidades presupuestarias que nos garanticen que las negociaciones que estamos llevando a cabo van a acabar en buen puerto, que van a tener efecto. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari begiratuta antza denez ez dago aparteko arazorik Euskal Herriko errepideetan. Eguraldiaren iragarpenaren berri emango digu Iker Ibarluzeak. Giro motel eta kaskar xamarrarekin jarraituko dugu ostiral honetan ere. Goizean goizetik hasita zerua estalirik egongo da ia lurralde osoan, soilik lurraldaren hegoaldean eta ekialdean izango dira ostarte batzuk. Hodei hauek euri zaparrada batzuk utziko dituzte, zaparradak gehien bat Kantauri isurialdean botako ditu eta ekialdean, hau da Gipuzko ekialdean, Nafarro ipar partean eta iparralden, Ego isurialdean, Nafarroa eta Araba erdialdera zertxoet pasatuko da, baina oso gutxi, eta hegoaldean ateri egongo da. Arratsaldeko lehen orduetan Kantauri isurialdean ere euria gutxitu eta aterunak luzatu egingo dira, baina gauean berriz ere euritrako joera handiago hartuko du, bereziki azken orduan fronte baten bitartez. Ego isurialdean arratsalde guztian zehar eguraldi lasaia nagusituko da. Haizeak ipar-mendebaldetik bizi xamar joko du, bereziki hegoaldean bertan bolada zakar batzuk utziko dituelarik. Temperatura minimoak antzeko kokatuko dira, 2 eta 10 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoek gora ingo dute, gradutxo bat edo beste bada ere. Kantauri isurialdean 12 eta 15 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 9 eta 17 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira. Eta altuenak aldiz, Erriberan. Eskerrik asko, Iker, goizeko 6 eta 4 minutu. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia.
informazioaren aria. Ezetzaren jabe izaten ikasten segundu bakoitza luzatzen saiatzen ta zer egin lortu ezin danarekin esaten dutena benetazkoa dena ikusten duzuna sentitzen dudana ez alda gauza bera ikusten dana 25%raino igoko dituzte datorren astetik aurrera Ameriketako Estatu Batuek autoei ezarritako muga zergak. Eragin zuzena izango dute, bereziki Kanada eta Mexikoriken duen harremanean erresistentziaren alde egin du lehenak akordiorako eskua luzatu du bigarren akornen ingurukoak Jon Tegeriaren eskutik. 8 milioi ibilgailu importatzen dituzte urtean Ameriketako Estatu Batuek eta 1.104.000 besterik ez dituzte esportatzen. Balantza komertzial hori itzuli nahi du Donald Trumpek kanpoko ibilgailuei 25%ko muga zerga ezarrita. I call it Liberation Day. April 2nd is Liberation Day. Askatasunaren eguna izango omen da bere herrikidentzat neurri hau ezarriko den apirilaren 2, baina ikusi egin beharko da nola ezartzen duen. Hasteko, munduan gaur egun nagusitu den egiteko moduaren ondorioz, maiz auto baten piezak behin baino gehiagotan egiten dute sartu irtena Estatu Batuetan. Behin baino gehiagotan ezarriko zaion muga zerga ekoizpen berberari. Mexiko eta Kanada dira Estatu Batuetako automozio sektorerekin harreman estuena dutenak. Mexikok bereziki, Estatu Batuetatik bertara joan ohi dira piezak, hango eskulan merkea baliatzera, ondoren azken montaia berriro Estatu Batuetan egiteko. Si vamos a ir a un sistema de aranceles tan altos, lo que tenemos que buscar es un trato preferente para México. Mexikoko ekonomia idazkariak Washingtonekin akordio batera iristeko borondatea aurreratu du, kontrako norabide hartu du Kanadak. We will defend our workers. Mark Carney lehen ministroak eraso zuzena dela Washingtonen erabakia azaldu du eta erresistentziarako deia egin du. And we will defend it together. Adierazgarriena hala ere, Trumpek iragarritako neurriek etxean bertan izan dutela eragin ezkorrena oraingoz. General Motors da hango ibilgailu ekoizle handiena, burtsan 8% egin du bera mugazergak iragarri eta biharamunean. Batean kale bestean bale, Hego Koreatik iritsi da Trumpek behartzuen albiste ona. Hyundai etxeak iragarri baitu lantegi berri bat irekiko duela Louisianan, mugazergei iskin egin ahal izateko. Adostasunerako jarreraz agertu da Britainia Handia ere. I think we need to keep, as ever, pragmatic and clear-eyed. Keir Starmer ministroak azaldu du Washingtonekin akordioa nahi duela zerga gerra bat ez delako inoren mesedeko izango. On a number of fronts, but including to mitigate tariffs. Europak mugazergekin erantzungo duela iragarri du. Orain datorren ibilgailuen inguruko zerga du izpide Bruselasek batetik, baina baita aurrez altzairuari ezarritakoa ere. Oraindik ez da gauzatu erantzun hori. Gertuago Lakuako gobernuak automozioaren euskal sektorean mugazergek zuzeneko eragina izango dutela azaldu du Mikel Jauregi industria sailburua. Está claro que Europa va a sufrir el impacto de estos aranceles y que debemos estar preparados para nuevas medidas económicas erráticas y contradictorias. Apirilaren 1 aurrera Lakuako gobernuak 5 milioi euro bideratuko ditu gutxi kutsatzen duten autoak erosteko laguntzetara Mikel Jauregi industria sailburuak aurreratu duenaz. 3.500 eurotako laguntza bat ematen du, kotxeen truke bat sortu daitezen. Trukea da, gehiago emititzen dituzten kotxeak erretiratu, eta berriak erosi askoz gutxiago emititzen dituztenak. Batez beste, 150 bat gutxiago. Diru laguntza honen bitartez, aurreneko fase batean, 2000 kotxe eta furgonetak nahi ditugu atera gure flotatik, eta baita ere horrek suposatuko luke 24.000 tona CO2 murriztea urtero, gutxi gora bera dela 16.000 etxeen kontsumoa urtean.
Eta aipatutako testuinguru honetan Gasteizko Mercedes-Benzeko lantegiak furgoneten ekoizpen kopurua jaistea erabaki du. Eskariak behera egingo duelako batetik eta lantegia furgoneta elektrikoak egiteko prestatzen ari denez bestetik 2000 ale gutxiago ekoiztea erabaki dute aurten. Ameriketako Estatu Batuakek bertan sartzen diren auto berriei ezarriko dien 25% muga zergarekin ez duela zerikusirik esan du Gasteizeko enpresak. Hain zuzen, iaztik ez da Gasteizko furgoneta bakar bat ere joaten Ameriketako Estatu Batuetara. Enpresak erabaki du doikuntza bat egitea ekoizpenean eta gaueko lan txanda lehendik ere kenduta arratsaldeko turnoan 9 orduko txanda egitea erabaki dute, eguerdiko ordu 2etatik gaueko 12etara. Etorri nirekin ezaite xoratuen emaitia Klima aldaketari aurre egiteko trantsizio energetikoaren agentzia sortzea erabaki du Nafarroako Parlamentuak. Agentzia berriak energia berriztagarrien instalakuntzak eta biltegiak sustatzea izango du helburu, baita instalakuntza hauek sortuko duten energia gehigarriak kudeatu eta saltzea ere oinatz Aizpuru. Ekimena PSN, EH Bilduk, Erabai eta Kontigo zurekin babestu dute parlamentuan, UPN eta PP abstentzioan eta Voxeko parlamentari ohiaren kontrako botoa. Agentzia berria enpresa publiko moduan sortuko da, Nafarroako gobernuaren titulartasuna izango du, eta energia berriztagarrien proiektua sortu, autokontsumoa bultzatu eta sortzen dena egoki banatzea izango du helburu. Horretarako plan ezberdina diseinatu eta egikarituko ditu baita, tokian tokiko proiektua finantzatu ere. Aldeko bote eman duten alderdien partetik, aukera ona dela esan dute, EH Bilduko Oian Mendo. Sistema energético imperante que es tremendamente contaminante y dependiente del exterior, a otro renovable y por lo tanto sostenible medioambientalmente, que además logre la independencia del continente europeo y que por si fuera poco lo haga garantizando unos derechos sociales mínimos para toda la población en cuestiones básicas como la alimentación, la salud, el acceso a la vivienda o a la energía. Gerabaiko Mikel Asiain. Nafarroan egituratako lehen esperientzia hori nabarmendu zuen gizarte zibila bera baita eta ez gobernua bakarrik larrialdi klimatikoaren aurrean hausnartu egiten duena eta estrategiak definitzen dituena. Contigo, zuregineko Mikel Garrido azken. Bueno, pues incluso a esas personas que no coinciden, evidentemente, con nuestro diagnóstico ni con el diagnóstico científico de la realidad, queremos sumar un segundo argumento hoy que ya se ha dicho por alguno de los portavocías que me precedían, y es el industrial. No hay análisis, no hay estrategia, no hay documento que se haya elaborado en la búsqueda de una resituación del potencial industrial que tenemos a nivel europeo, estatal o de la comunidad o de nuestra comunidad, que no mencione la descarbonización como un vector fundamental para avanzar en la competitividad de nuestra industria. Ninguno. Alaber, UPNek eta PPek abstentziora jo dute esanaz, agentzia edukiz utxik sortu dela eta berandu datorrela. Zure begiradaz jantzia, lotxatik kolorea, ta izerdiaren gazia, argitar. Goizeko 6 eta 13 minutu bestelako gaiei ere heldu behar diegu. Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoko irakasleak modu bateratuan mobilizatu dira ostegun honetan Donostian greba deialdi honen 7. lanuzte egunean. Hezkuntza sailari dei egin diote behingoz eduki zehatzak proposatuko dituen negoziazio maila deitzera. Euren eskariak seriotasunez hartu ezean grebekin jarraituko dutela berretsi dute. Hezkuntza publikoan lan baldintzak hobetzeko presio egin nahi dute. Negoziazioetan aurreko 2 egunetako mobilizazioak jendetsuak izan ziren bezala, ostegun honetan indar erakustaldi berri bat egin dute lan baldintzak hobetu hemen eta orain erabakita lelopean Donostiako bulebardetik abiatuta, irakasleak modu bateratuan bertan protesta egitera deitu baitituzte ELA, Besteilas eta Comisiones Obreras sindikatuek. Labeko hainbat militanteek Donostiako errepide bat moztu dute Iba eta auzoan.
Datu zehatzak emateko zain sindikatu deitzaileek berretsi dute jarraipen zabala izan dutela mobilizazioak aurreko bi egunetan 165aren bueltan kokatu zuten. Greba ziklo honetako 7. egunean aipatu sindikatuek berretsi du hezkuntza sailak euren aldarrikapenak negoziatzeko borondaterik gabe jarraitzen dutela eta orain arte egindako keinu eta mugimenduek grebak bertan bera uzteko helburua baino ez zutela. Hezkuntza publikoko irakasleek 15 urte daramatzaten lan akordio eguneratu gabe nabarmendu dute eta euren eskari nagusiak berretsi dituzte lankargak arintzea, plantillak gaztetzeko plan egokia ezartzea, enplegu publikoa finkatzea eta bermatzea, erosteko ahalmena berreskuratzea eta lan osasuna, euskara eta hezkidetza bermatzeko neurriak hartzea. Datorren astean beste 2 greba egun egingo dituzte, aste artean eta aste azkenean 5 eguneko greba deialdi honekin denera 9 egingo dituzte greban. Esan, nola egiten duzun, Esan bezala, aste honetan 3. greba eguna jarraian Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza publikoko irakasleentzat negoziaketak momentuz etenda daude eta sindikatuek azken bileran hezkuntza sailak izandako jarrera salatu dute. Lorea Igartua Labeko ordezkariak aldarri minimoak lortu arte grebari eutsiko diotela ohartarazi du Oñatzaizburu. Negoziaketa momentuz eteni daude eta sindikatuek azken bileran hezkuntza sailak izandako jarrera salatu dute. Lorea Igartuak aldarri minimoak lortu artean grebari eutsiko diotela ohartarazi du. Aste honetako 3 greba egunen ostean, datorren astean beste 2 egun dituzte egitekoak hezkuntza publikoko irakasleek. Elala, Besteilas eta Komisiones Aurrera sindikatuak ari dira elkarrekin borrokan eta astelenean goizaldeko ordu txiki arte negoziatzen egon zirenean, hezkuntza sailaren jarrera salatu du Labeko ordezkariak. Gu pentsatzen dugu hemen behar dela negoziazio erreal bat gatazka hau izteko, ez? Eta, gu izan bezala prest gaude negoziaziorako eta gero, azkenean lehen hainbatetan esan dudan bezala, inbertsioa handitu behar dela eta dirurik ez badau, ero aurrekontuan ez bada islatzen, hone guztiak suposatzen duen dirutza hori, azkenean diru asko da, ez dugu akordio bat lortuko eta guk ikaslea jartzen dugu erdigunean. Hori lortzeko, hor dago elkarrizketarako bide hori eta agortuko ditugu bide guztiak adostasunetara heltzeko. Hezitzaile geroz eta lanzama handiagoa dutela eta baliabide humano zein denbora gehiago eskatzen dute. Alde batetik eurak aurre akorde hau proposatzen dutela helburu bakar batekin eta da grebak bertan bera ustearena. Eta gure helburua ez da hori, gure helburua da greba dala tresna batez eta tresna hori baliatu nahi dugu lan hitzarmena osotasunean sinatzeko eta asunetara iristeko. Aurre akordio horretan gertatu dana da konkrezio falta asko dagoela eta ez digula bermerik emoten. Ez dugu aintzat hartu eta bermeak lortu arte lanean jarraituko dugu. Sindikatuen eta Lakuaren arteko negoziak eta luzea izan zen, baina ez nahikoa hitzarmenerako Labeko ordezkaria dio Jaurlaritza proposatutako aurreak ordioaren helburu bakarra entzun duzuen moduan greba bertan bera uztea zela. Konkreziorik ez eta diru zehatzik ez, konpromisorik hartu ez dutela nahi, zentzu horretan. Guretzat garrantzitsuenak badira lanzamak arintzeko neurriak hartu behar direla, gazte berritze planak zehaztu behar dira, erosalmena berreskuratu behar da, enplegua egonkortu eta bermatu behar da, are gehiago, badakigu hezkuntza saila lanean ari dela ikastetxe batzuen fusioak aurrera eramateko, eta hor, egon daiteke enpleguaren galera bat, kolektibo guztietan, eta guk hori nolabait ere blindatu nahi dugu. Gero, ordezkoen lan baldintzak hobetu behar dira, lizentzia eta baimenetan ere hobekuntza batzuk eskatzen ditugu, eta gero badaude beste aldagai batzuk ere, direnak lan osasunaren ingurukoak, berdintasuna eta euskara planak garatu behar direla.
15 urte dira, Arabizkia eta Gipuzkoan lan hitzarmena azkenekoz berritu zela. Lanera bidean, inork ez dit esan egunon, lurrera begira. Nafarroako funtzio publikoaren mahai orokorrean ordezkaritza duten LABek, FAPNAP, Comisiones Obreras Elak eta UGT apirilaren 9 greba erregistratu dute gobernua aurrekontu konpromisoak hartzera deituz negoziazioan. Nafarroako gobernuak joan den ostiralean bildu zuen funtzio publikoaren mahai orokorra eta bertan astero bilerak egiteko konpromisoa hartu zuten, baina sindikatuek elkarrizketa hori edukiz hornitzea eskatu dute. Unos compromisos concretos con disponibilidades presupuestarias que nos garanticen que las negociaciones que estamos llevando a cabo van a acabar en buen puerto, que van a tener efecto. Izai Bujanda delako ordezkariak sindikatu guztien izenean azaldu du gobernuak konpromiso zehatzak hartu behar dituela aurrekontu bermeekin. Lanera bidean, inork ez dit. LABek, Comisiones Obrerasek eta Elak deitu duten Sunsundegiren batzarrak erabaki du mobilizatzen jarraituko dutela, ez dute amore emango enpresaren itxierarekin mehatxatzen duen konkurtso txostena argitaratu ondoren. LAB Sindikatuko Industria Federazioko kidea, Asier Calderon izan da Naiz irratian, eta Sunsundegiren egoera aztertu du, mailaren beharraz, Dumara inbertsoreaz eta lantokiaren etorkizuna zaritu da Aritz Santamariak xehetasunak. Sindikatuek lanean jarraituko dute enpresaren itxierarekin mehatxatzen duen konkurtso txostena argitaratu ondotik. LABek, Comisiones Obrerasek eta Elak mahai hirukoitza proposatu dute, non Nafarroako gobernuak, Dumarei inbertsoreak eta sindikatuek ahotsa izango dute. Asier Calderonek LABeko kideak honen garrantzia azaldu du, langileen lanpostuak erdigunan jartzeko asmorekin deitu dutela azalduz. Gehien bat, deitu dugu mahai hau, langileak informazioa eskuratzeko, azkenean hori hemen erdigunean daudenak lanpostuak dire eta langile batzuen etorkizuna dago. Bino langile horiek eta lanpostuzatz horiek ez dire eztabaidan egoten ari, eta orain hiruko mahai hori deitzea, erantzuten dire, pixko jakitea langileek lehenbizko eskutikan, zen izango den etorkizunaz. Administratzaile konkurtsalak txostena aurkeztu baino lehenago izan duen obskurantismoa kritikatu du. Informazioa prentsaren bitartez jaso dutela salatuz. Konkurtso txostenak likidazioa planteatzen duen arren, inbertsore bat interesatua omen dago. Dumarei da inbertsore hori, baina aukera ez dela sendoa aitortu du Calderonek. Guantxe bertan langileak eta sindikatu dugun informazioa da hori, aukera bat dela, eta gauzatua edo konpromesuri gabeko edo ez dago zerbait sendoa, orduan gutxinin, jakitea hori bide hori jorratzen segitzen den, eta jorratzen ari baldin bada, CEP-etan jakin alko dute langileek zein den beraien etorkizuna. Beraz, inbertsorarekin aurrera pausorik balego ahalik eta azkarren jakitea eskatu du, langileek bere etorkizunaren berri izan dezaten. Halaber, Calderonek esan du sindikatuek Dumarairekin bildu zirela eta bilera hori baliagarria izan zela, positiboa. Dena den, hitzak baino, ekintzak eskatu ditu. Bilera positiboki baratu ginen, minorrandakoa, momentu honetan, Dumarai Suntsundegi sartzea edo bere gain hartzea virtualidade bat da, hitzak dire. Ez dago inongo proposamen zehatzarikan, ez dago deus gauzatua. Orduan, hitzak onak izaten aldire, benpin etorkizun bat bermatzen dutelako, minorrandakoa. Hitzak dire eta guk ekintzak behar ditugu momentu honetan, hilabete haunitzera honten dute langileak, ere erte egoera batean, langabezi prestazioa konsumituz eta ez jakintasun egoera batean. Izan ere, Dumarei enpresak proposatu du zorra hartu gabe sartzea, 250 langilerekin. Orain arte enpresak zituen baino 100 langile gutxiagorekin hain zuzen. Dena den, Calderonek azaldu duenez, etorkizun hurbilean langile guztiak bersartuko lirateke, eta gainera, enpresa handitzeko asmoa ere omen dute. Etorkizun batean, incluso langile kopurua handitzea. Printzipioan, ulertu ginen moduan kaleratzerikan gabe. Hala izango bazen, guretzat positiboa da, azkenin erran bezala hasieran kokatzen duguna erdigunean lanpostu horien defentsa da. Ignacio Murillo, enpresaren burua izandakoak, Volvorekin autobus premium delakoak ekoiztzean kokatzen du enpresaren gainberaren hasiera. Calderon ez dator bat, eta Murilloren zuzendaritza salatu du zuzenean.
Nikan inora, eta hau zalat izan dugu 2008an, eta gainbera horretako aktore nagusinetako bat Murillo bera izan du da, eta nola funtzionatu den zuzendaritza horretan, UPNek adedo paratu zuzendaritza bat, eta zuntzundegirekiko guztiz parasitario izan du dena. Xurgatu dute, zuntzundegi sortzen altzun aberastasun. Zuzendaritza horren ondorio zuzenak dira produkzio eza eta zorren handitzea Calderonek azaldu duenez. Asteazkenean Amparo Lópezek Nafarroako gobernuaren bozeramaileak hitz hauek esan zituen honenari da. Aunque el procedimiento entrara en liquidación, se puede presentar una oferta vinculante y tenemos una expectativa de que así pueda ser. Eta Calderonek argi dio aukera badago langileen interesak defendatuko dituzte. Aukera hori dagoen bitartean, gure eskutan dagoen guztia egingo dugu, enpresaren estruktura produktiboak bere hortan mantentzeko. Sodenari ere parte hartzea eskatu diote, konkretuki 10 eta 25 milioi bitarteko ekarpena egitea. Hemen ez da kontua diru publikoa ematea musutruk bazuluak tapatzeko. Hemen diru publiko zornitzen baldin bada relanko enpresa pribatu bat, izan behar da plan industrial serio batekin, etorkizuna bermatuko duena, eta fiskalizazio batekin. Arlo publikotik jarraipen bat egon behar dela aldarrikatu du. Urte luzeetan gertatu dena errepika ez dadin. Otzau kanpoan, bedargan eleie, zu nire alboan, zutondoan, epel eguzkirik ez, beste egun bat goibel, eskuek loturik, iuntasunek argitzen, arrakalatutako zauriet. Euskal Autonomia Erkidegoko UGT-ko idazkaritza nagusia utzi berri duen Raul Artzak EITB-en adierazi duenez, euskara eskakizunen eztabaidak norabidea galtzera eraman gaitu. Artzaren ustez, larria da egoera batzuen eskari zorrotzen ondorioz urteak administrazioan lan egiten ari diren asko galtzen ari direlako beraien lanpostuak. Ahora nos estamos encontrando con trabajadores y trabajadoras que llevan 15, 20 años trabajando en las administraciones, pues están perdiendo su puesto de trabajo, no por no saber euskera, sino por no tener el perfil lingüístico requerido. Inolako daturik eskaini gabe Artzak kritikatu du langile horiek euren lanpostuak galtzen dituztela, euskara jakinarren ez dutelako administrazioek ezarritako eskakizuna betetzen euskararen normalizazioa eta honen eskakizun maila lanpostuetan birpentsatzera deitu du Artzak. Creo que debemos de repensar un poquito lo que está pasando, ¿no? Y ahí tenemos todas las sentencias judiciales, ¿no? Es que no son ni una ni dos, son muchísimas. Ahora nosotros saludamos algunos movimientos que se están produciendo, como el que se produjo ayer de la Diputación Foral de Bizkaia. Nolabaiteko arrotasunez esan du Artzak, azken urteetan asko izan direla euskara eskakizunen aurkako epaiak Euskal Autonomia Erkidegoan eta zentzu honetan txalotu du Bizkaiko Foru Aldundiak bere eskakizunak jaitsiko dituela iragarri izana, hainbeste sententzia judiziali aurre ez egitea. Gogora ekarriko dugu sententzia horietako askok UGT-ek jarritako salaketetan dutela jatorria. Une honetan Madrilgo zuzendaritzak jarritako talde kudeatzaile batek gidatzen du Euskal Autonomia Erkidegoko UGT. Idazkari nagusi berri izateko aukeren artean, Xuria Artza, Raul Artzaren arreba egoteak polemika piztu du eta honen inguruan ere galdetu diote. Y siempre digo lo mismo, nadie pone en duda que Iñaki Williams y Nico Williams sean hermanos, ¿no? La gente son los mejores jugadores que tiene el Atleti y eso pone en valor, y eso es lo que nosotros poníamos en valor. Xuria Artzaren ibilbidea nabarmendu ostean Raul Artzak adierazi du inork ez duela zalantzan jartzen Iñaki eta Nico Williamsek elkarrekin jokatzea onenak direlako. Ez dakigu atletik zalea ote den Raul Artza, bai ordea, bere maila sindikatuan Williams anaiek zelaian dutenaren pare jartzen duela. Txandalaria abestia kaleratu du ostegun honetan Barniz taldeak. Uztailaren 24-ko 27 lakuntzan ekingo den azken Atortxurrokeko auzolanean parte hartzeko dei argia dugu.
rap doinuez jantzita eta letra mamitsuekin. Jatortxurrek posible egiten duten txanda horien guztien errepasoa egiten du Barnitzek kantuan eta baita bideoklipean ere. Barrako txandalariak, garbiketakoak, Gune Seguruko talde feminista, komunikazioko argazkilari eta bideokileak. Izagile zein argazkilari, txandalero, txandalera, txandalari, kakalarrita, komuna garbi, txandalero, txandalera, txandalari. Kaina, bikaina, birritan, pultserakin ez da ikusten gastatzen duzun gita. Zenbat atortxito, zenbat iketera, zenbat lan egiten denak itzultzeko etxera. Bota dituzu kaina, bota dizute kaina, inork ezin dukatu barralari baten xarma. Kontuz gehiagietan da txanda dana, zanga, eskatu dizut fanta eta bota didazu graba. Ez egin botaka, egin bokatak, patata frita usaina. Ode fritanga, solo mota tocino, vegeta y perretxiko, zeliako radikalak, antipaniko, atzean zuta gareta zutinko, kontzertu gehiago ikusi du eskabidean ekonikok, auzolanean berriro, ranerrak bezala, denak fosforitos, beto batekin eutxi udari, txandalero, txandalera, txandalari, txupito jinkas, kaina eta kali, txandalero, txandalera, txandalari, izagile zein argazkilari, txandalero, txandalera, txandalari, kakalarrita, komuna garbi. Informazioaren aria naiz irratian. Zaloa Badiola. Egunon Euskal Herria, goizeko 6:30 pasatxo dira, martxoak 28 ditu, asteburua ate joka dugu, ongi etorri naiz irratira guazen ostiralarekin. 25%raino igoko dituzte datorren astetik aurrera, Ameriketako Estatu Batuek autoei ezarritako mugazergak eragin zuzena izango du beretzeki Kanada eta Mexikorekin duen harremanean. Erresistentziaren alde egin du lehenak, akordiorako eskua luzatu du bigarrenak. Si vamos a ir a un sistema de aranceles tan altos, lo que tenemos que buscar es Mexikoko ekonomia idazkariak Washingtonekin akordio batera iristeko borondatea aurreratu du, kontrako norabide hartu du Kanadak. And this is a direct attack. Pirilaren batetik aurrera Lakuako gobernuak 5 milioi euro bideratuko ditu gutxi kutsatzen duten autoak erosteko laguntzetara. Mikel Jauregi industria sailburuak aurreratu du. 3.500 eurotako laguntza bat ematen du, kotxeen truke bat sortu daitezen. Trukea da, gehiago emititzen dituzten kotxeak erretiratu, eta berriak erosi askoz gutxiago emititzen dituztenak. Batez beste 130 bat gutxiago. Diru laguntza honen bitartez, aurreneko fase batean, 2000 kotxe eta furgonetak nahi ditugu atera gure flotatik, eta baita ere horrek suposatuko luke 24.000 tona CO2 murriztea urtero, gutxi gora bera dela 16.000 etxeen kontsumoa urtean. Gasteizko Mercedes-Benzeko lantegiak furgoneten ekoizpen kopuruak gehistea erabaki du. Eskariak behera egin dutelako batetik eta lantegia furgoneta elektrikoak egiteko prestatzen ari delako bestetik. Euskal Autonomia Erkidegoko Hezkuntza Publikoko irakasleak modu bateratuan mobilizatu dira ostegun honetan Donostian greba deialdi honen 7. lanuzte egunean. Hezkuntza sailari dei egiten diote behingoz edukizehatzak proposatuko dituen negoziazio maila deitzera. Euren eskariak seriotasunez hartu ezean grebekin jarraituko dutela berretsi dute.
Eta Nafarroko funtzio publikoaren mahai orokorrean ordezkaritza duten labek, AFAPnak, Komisiones Obrerasek, ELAK eta UGTek apirilaren 9 greba erregistratu dute, gobernua aurrekontu konpromisoak hartzera deituz, negoziazioan izai bujanda ELAko ordezkariak azalpenak. Unos compromisos concretos con disponibilidades presupuestarias que nos garanticen que las negociaciones que estamos llevando a cabo van a acabar en buen puerto, que van a tener efecto. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eguraldiari dagokionez badirudi lasai ditugula Euskal Herriko errepideak. Eguraldiaren xehetasunen berri emango digu Iker Ibarluzea meteorologoak. Giro motel eta kaskarxamararekin jarraituko dugu ostiral honetan ere. Goizean goizetik hasita zerua estalirik egongo da ia lurralde osoan, soilik lurraldaren hegoaldean eta ekialdean izango dira ostarte batzuk. Odoi hauek euri zaparrada batzuk utziko dituzte, zaparradak gehien bat Kantauri isurialdean botako ditu eta ekialdean, hau da Gipuzko ekialdean, Nafarro ipar partean eta iparralden. Ego isurialdean, Nafarroa eta Araba erdialdera zertxoet pasatuko da, baina oso gutxi, eta hegoaldean ateri egongo da. Arratsaldeko lehen orduetan Kantauri isurialdean ere euria gutxitu eta aterunak luzatu egingo dira, baina gauean berriz ere euritrako joera handiago hartuko du, bereziki azken orduan fronte baten bitartez. Ego isurialdean arratsalde guztian zehar eguraldi lasaia nagusituko da. Haizeak ipar-mendebaldetik bizi xamar joko du, bereziki hegoaldean bertan bolada zakar batzuk utziko dituelarik. Temperatura minimoak antzeko kokatuko dira, 2 eta 10 gradu bitartean errenduko dira. Maksimoek gora ingo dute, gradutxo bat edo beste bada ere. Kantauri isurialdean 12 eta 15 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 9 eta 17 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak aldiz, Erriberan. Eskerrik asko, Iker. Goizeko 6 eta 36 minutu. Informazioaren aria naiz irratian. Sortu hortiko inesteko zu horre, zenik hartu dut. Leire Aiartzaguenak Eule proiektuko buruak artisautza balioan jarri nahi du. Horretarako luma moda etikoa aurkeztu digu gaur, Maliko Bogolan oialekin eskuz egindako produktuak sortzen dituena. Esan bezala, hementxe dugu gurekin gure influencerra, gure Leire Aiartzaguena Eule proiektuko burua? Bueno, bi buru ditu Eulek? Hori da. Nire amak esatu ni jefa naizela. Bale, orduan, bale. Jefa naizela. Bale, jefa, oso ondo, ados. Hementxe daukau Eule proiektuko burua, Leire hemen dago, badakizu gure kolaboratzailea dela, eta azkeneko zetorri zenean, ez genion utzi hitz egiten. Hasi ginen galderak egiten, hasi ginen inauteri eta zizketan, gure tolosartasunak mai hau inbaditu zuen, eta ez genuen utzi tartetxorik gure jurretako ez hain inauterizale batentzat. Eta orduan, gaur behintzat, tarte egingo diogu, eta gaur Leirek konta ezala aurrekoan kontatzen utziz geniona. Hori da, gaina jostu batekin netorren, orduan ja, hasi ginen josi, eta hortik ja pasa ginen josi, baina ez josi osagarriak maider egiten duen bezala, baizik eta josi, mozorroa, josi txilaba, josi balkoiko paingarria, eta bar. Orduan ni gaur Maiderri buruz hitz egiten dator. Eta Maider da luma.eus proiektuan atzean dagoen sortzailea. Jostuna dela esan dezakegu, baina jostuna baino gehiago, nik uste sortzailea dela. Luma ez dalako josi eta osagarriak besterik gabe sortzean duen proiektu bat, baizik eta haratago doan proiektua. Eta nik uste hitzak berak esaten duela pixkat ez, luma hori nola mugarik gabeko proiektua den, eta egan egin nahi duela alde batetik bestera, munduan zehar, eta hortik datorrela. Azkenean Maiderrek, eta bere bikoteak baita, Maxek, egiten dituzte osagarriak Bogolan oialekin. Maliko oial batzuk, Maliko bertako jendeak bustinarekin
margotzen o tindatzen dituen oiala dira, bogolan hitzak berak hori esan nahi du zehazki gainera, buztinez marrastutako oialak direla, eta orduan beraiek han marrazten dituzte, tindatzen dituzte esango du oialoiek, eta ekartzen dituzte onera, eta hemen josten dituzte, eta beste material jasangarri batzuekin elkartu, eta sortzen dituzte motxilak, nezeserak, poltsak, eta bestelako hainbat eta hainbat osagarri. Bereziak, bakarrak, eta inun ezin dienak aurkitu. Bai. Hemen badago elementu bat, lehenengo egunetik zurekin aipatu duguna, horrelako marka bat edukitzea, horrelako proiektu bat edukitzea badoala osagarriak sortzeaz aratago. Eta hemen badagoela unibertso oso bat inguratzen duena, eta badagoela proiektu bat, eta claro, hemen hainbat elementu daude, hemen osagarriak, motxilak, nezesarrak egiten ditu, baina hemen badago jasangarritasunaren aldeko eta Afrikako artisauen aldeko apustu bat. Hori da, bai, eta da, kulturartekotasun bat biltzea osagarri propio baten, gaina nik orain arte enekien, baina estampatu bakoitzean, antza, Maliko, inguru hortako mezuak eta, azkenan oial estampatu bakoitzak mezuren bat edo esan nahi badauka gordeta atzetik bertako jatorrizko sortzaile edo artisauek bere momentuan sortutakoa, ez? Eta orduan badauka nola baiteko lotura, bai ez da bakarrik oiala tindatzen dut eta punto, baizik eta oialean gainera mezu bat dator edo mezu transmisio bat dator, eta orduan hori ez, dena biltzen da osagarri baten, ez dela besterik gabe tela bat hartu eta josteko makinan jarri eta listo, ez? Bai, eta gainera, justo Maider eta Maxek, bikotea baita ez dela bitxuri hemengoak eta ekartzen ditugu Afrikatiko oialak eta ez. Hori ere gertatzen da. Bai, hori ere gertatzen da. Eta segun nola dagoen proiektua eraikita, noski oso ondo dagoela, baina justo hau, eske, da, benetan berezia, gainera hori ez, elkartzen dira bi kultura ezberdin bikote baten, proiektu berdin baten, eta dauka hori, nik esate dutena beti proiektu bat ikusten dutenan, daukala txispa hori berezia dela, eta inun ez duzula berea bezalako proiektu bat aurkituko. Noski gainera, guk Maider duela urte batzuk ezagutu genuen eta proiektuaz hitz egin zegoen, eta orduan aukerrez banago Max Malikoa da. Max Senegalekoa. Senegalekoa da, bale. Bale. Bai, hori da. Oker nabile orduan, baina, ezagutzen duela... Bai. Bertako artisautza, bertako... Bai, hori da. Bai, eta justo esan dudan arira gainera, beraien nahi izan dute jendeari transmititu, beraien osagarriekin eta baina baita jendeak bere propioa sortzeko jardunaldi batzuk ireki dituzte duela gutxi. Biziluma izena jarri diote ikastaro baino, berak esaten dudala esperientzia bat, edo nola baiteko, ez dakit nola jartzezun zehazki, uste zela jarduera irekiak, edo olako zerbait, ez dela ikastaro bat bakarrik. Ez, eta adibidez, bogolan oialekin, esan dugun bezala, oial bakoitzak, estampatu bakoitzak mezu transmisioa daukala, orduan, jardunaldi horretara jun, eta telak ikusi, eta pixkat, zuk transmititu nahi dezun horrekin, oialak elkartu eta tapiz bat iteko jardunaldia izango litzake. Orduan, pixkat, hori ezagutu, oialak ikusi, ikutu, josi baita, baina hori ez, pixkat, zure tapiz hori, etxean eskeitzeko jardunaldi berezi batzuk dira, eta de hecho, apirilak 12an daukazue aukera. Begiratu berko dugu, ea libre gauden, ari nintzen pentsatzen, ze polita den, ikastaro bat sortzea eta erakustea teknika hauek eta erakustea larrua eskuz nola josi edo horrelakoek... Hori da, eta hori baita badaukala. Eske bi jardunaldi dauka bizilumaen barruan. Azkenan biziluma, guk, maiderrak egiten dutena eta azkenan da, bogolan oiala josten dituzte, baina gero marrokeneria, esaten dana, ez? Larrua lantzen dute baita, azkenan osagarri ezberdinek larrua daukatelako baita, eta nahi dute larruaren transmisio hori baita edo nola lantzen dan hori erakutsi.
Orduan, badauzkate jardunaldi ireki batzu, gainera uste dut martxotik kainera edo diala, azkenan zure proiektu propioa garatzeko larruakin osagarri bat sortzeko. Eta noiz behinka ustez juten dela, larun batetan, eta hola, ez dela behin noa eta egiten dut, baizik eta apurka-apurkan ere proiektu hori osatzen noa, eta ikasi nola mosten den larrua, nola lotzen da, nola josten da, ez delako teknika bat besterik gabe hartu eta, bai, hori ikasteko baita badaukate beste jardunaldi hau. Orduan, biak batera. Oso plan aproposa, pentsatzen ari nintzen, oso eskuzabala, beraien partetik baita ere, ze egin zezaketen ez barkatu guk teknika hau guk ezagutzen dugu, guk egiten ditugu osagarri hauek, eta zuk nahi balin baduzu onako zerbait, nire produktuak erosi beharko dituzu, eta listo. Eta hori egin beharrean, erakutsi nahi digute zer den, zer dagoen atzean, nola guk eren sortu ezakegu beraien tailerretan horrelako osagarriren bat, hori... Bai, eta hori da, aurreko saiotan baita ekarri izan dituten jardunaldi berezioiek daukatena, ez? Ez tala sortzaile bat besterik gabe esaten dizuna, ez nik sortzen dutena, nirea da eta ni isiltzen naiz eta niretzako gordetzen dut, baizik eta pixkat mundura zabaldu aukera hori, ez? Ezagutzeko gure tela gertutik, gure proiektua gertutik, gainera bertara junezkero, bere osagarriak baita gertutik ikusteko aukera daukagu, edo Maiderekin hitzein, eta nahiko nuke motxila hau Maider, baina esken nahi tela hau, ze maite mindu naiz, eta baki transmititzen dula tela honek hau, eta nahi du nire osagarria hola. Eta Maiderrek, de hecho, lan iten du horrela baita. Ez da bakarrik azoketan mugitzen, enkarguz ere egin izan du, ez? Eta bada aukera bat, gertutik ezagutzeko guzti hori, eta zurea propioa den hori eskuratzeko baita Maiderrek sortuta, baina zure kutxuakin. Arrazoiak ez zizkigu falta, apirilaren 12an izena eman eta ara joteko, baina norbait oraindik ez badugu konbentzitu, beste detaile bat esan behar dizuet. Gosariarekin hasten dira. Hori da, egia da. Gainera gosari senegaldarra. Bueno. Bai, azkenen Maider eta Maxek egian bizi dira. Egian dago beraien tailerra, eta egian daukate baita komunitate bat eta lagun asko dianak Senegaleko eta Afrikako toki ezberdinetakok. Orduan, tailerra hasten da Senegaleko gosari eder batekin. Orduan, aitzakia, perfektua. Perfektua da. Gosariarekin, hemen ari gara ikusten beraien webgunean eta Instagramean, hasteko gosari goxo egingo dugu gure aizpa Mamiren eskutik. Antzinako bogolan teknika eta bere sanaia sakona ezagutzen ditugun bitartean. Ondoren, interpretazio ariketa bat egingo dugu, oial horien simboloak arakatuz eta transmititzen digutenari buruz hausnartuz, eta gure historio pertsonalari forma emango diogu, oialak libreki aukeratuz eta kombinatuz. Adierazi nahi duguna edo inspiratzen gaituena horietan proiektatuz. Hau da sormena izateaz gain, terapiare bada pixka bat, Gainera, niretzazan, hori jardunaldia, ikastaroa ez iruditzen danik da jardunaldi bat eta berezia. Ez da aurrekotan aipatzen genuna igual ceramika, ez? Izan daitekela terapia baita jutea ceramika eta bat hartzea ceramika iteko. Baina esan pixkat hori ez, mesua, transmisioa, oialetan ikustea, zu nola identifikatzen zaren, hori pixkat, ez dakit, beste mundu bateko jardunaldi berezi bazala. Sormenetik arata ogoko bat. Ze ederra, ni begiratuko eta libre nagon izena emateko, egia da gero beste tailerra larruarena, ez dela hain, ez naizela usartzen, ikusi ditut, noiz behinka agertzen zaizkit Instagramen bideoak eta iruditzen zait komplikatu da, larrua komplikatu da ez da leire. Bueno, nik uste hartuta, teknika hartuta eta horretarako da hau, teknika ikasteko eta pixkat hartzeko, eta nik uste behin hartuta egia da larrua daukala esku lan asko. Ez da josteko makinan jarri eta josi, baizik eta larrua eskuz banan josi beharreko materiala da, eta hori daukate baita Maiderren karterak eta larrua daukatela desente, hori daukate banan eskuz josi behar dian osagarria direla, eta hori baita badauka larruak. Baina nik uste badela bukera bat ikasteko nola egiten da, gainera, Maiderrekin, konpainia zinobeakin, eta badala bukera bat. Igual beldur hori edo kutsu hori esatuz, larrua ez da nirea, edo zaila, ez? Hori kentzeko eta esateko, larrua nirea, eta nik badakit.
Zuk zenbat ikastaro egin nahiko zenituzke? Denak. Hemen gertatzen zaigu, ostiraletan Oiana Maritoren aktorea etortzen da, eta orduan gonbidatuak ekartzen ditugu, arte eszenikoen munduan ibiltzen direnak, eta joaten dira aipatzen. Begira, datorren asteburuan egin behar dut, oialak zintzilikatuta hor dantza ikastaro bat, eta beste batek esaten du, gu klaun ikastaro bat egiten ari gara, beste batek dio, gu klakea probatzeko, Donostian antolatu dute, ez dakize jardunaldi, eta Oianak denak apuntatzen ditu agendan, esaten du, apuntatu ingo, eta izena emango dut, eta behin galdetu genion, Oiana, baina denbora baduzu denetara joateko eta gero ez, baina, haizu, ondo dago jakitea aukerak dauzkagula eta aukeratzea eta zure buruari ere tarte hori eskaintzea. Opari badala, zure buruari gaur eguneko gizarte honetan eta abiadura hauetan bizi garen hauetan, opari badala zure buruari eskaintzea goiz hori, zuretzako, sortzeko eta behar dugula. Pixkat, gure erlojutik irten eta behar dugula sortzeko momentu hori eukitza. Bai. Eta gero balio duela asko, nik deskurritu dut, autoestimarako ere balio duela, ez agian osagarriak sortzen, baina bai etxean, zuk pentsatzen duzunean etzarela gai izango kortinak zintzilikatu eta barra jarri eta edo lanparak eta edo mueble bat montatu eta montatzen duzu, eta gero ikusten duzunean egunero, etxean daukazu, niri ematen dit horrelako subidoia edo esango genuelak, nik egin nuen eta ederragoa iruditzen zait. Are ederragoa, nire eskuekin sortutakoa delako. Eraz, proposamena gure entzule guztientzat, izena emateko, luma.eus webgunean edo beraien Instagram kontuan ere igotzen dituzte argazkiak eta ikusten dut nahiko aktibo daudela. Beraz, harremanetan jartzeko arakatu beraien webgune, arakatu beraien Instagrama eta aizu entzule, joaten balin bazara, gero kontatu. Kontatu zer moz, guri interesatze zaigula. Leire Iertzaguan, eskerrik asko gurera etortzagatik. Zer, zuei hemen jasotzearen. Urrengo batean egongo gara, beste proiekturen bat. Seguru, eta beste jardunaldi kastaro. Agenda, kalendarioa egutegia jarriko dugu hemen, eta joango gara ikusten non eman izena. Eskerrik asko. Berdina egingo nuke mi aldiz entzun ondo limoi ondo entzun ondo limoi ondo tagaldetuko bagenion ore baiti zergatik zinen zuta zergatik ni zertarako oraina eta bitxi batera maituko edu beti entzun ondo limoi ondo entzun ondo. Informazioaren aria. Goizeko 6 eta 52 minutu entzule askezi izeneko euskarazko diktaketa sistema sortu dute. Ikastolen elkarteak, Seaskako integrazio batzordeak eta Nafarroako sortzen elkarteak elbarritasun motorra duten aurrak laguntzea zuten xede. Euskal Irratien eskutik informazioa. Jala egun zunbait ask hezi Euskarazko diktaketa sistema berri bat presentatuik izan da eta hortan parte hartu du egoitz urrutiko etxak Seaskako hezkuntza zuzendai gisa eta justogi horren berri hartzeko guekilan dugu. Egun hon? Egunon. Euskarazko diktaketa sistema berria hola kumprintzen jagu hein batin, bena setarzuntan sartzen alhiz otoi zer den funtsin ask hezi sede hoi? Egian, sedea aurkeztu eintzin, abia burua bi zerreitea beharrezkoa da. Beraz, desgaitasun motorra zuen ikasle baten beharrak zirela eta
ahots diktaketa sistema bat plantan emateko beharra agertu zen. Orduan, ikusi zen tresna batzuk sortuak zirela, bazirela aplikazio bat edo beste plantan zirenak, baina zuten balio ikasleen beharrer erantzuteko. Eta beraz, galdera hortarik abiatuz, 3 eragile bildu ziren, alde batetik Sehaska eta Sehaska barnean den integrazio batzordea, Euskal Herriko ikastolen elkartea eta Nafarroako sortzen elkartea. Eta ohartu ginen bazela entrepresa elkarte bat, orai duena izena, Eluiar enpresari lotua edo enpresa barnean dena, diktaketa tresna bat zuena, baina helduei zuzendua, eta beraz hor elkarrekintza bat abiatu zen proiektua eraikitzeko orain dela 3 urte. Eta ordin, sistema horren bidez, ikasliak ze elhez diktatzen dik eta ordinagaiak idazten edo hoi esplikatzen aldikuk zer den sistema? Bai, beraz, erran bezala, 3 elkarte horiek orai entrepresa edo elkartearekin elkarrekintzan deliberatu genuen proiektu bat plantan emaitea, hortik sortu zen beraz ask ez isedea, beraz, oraik plantan zuen diktaketa sistema hori ikasleentzat, gazteentzat erabilgarri izan zedin, lan bat abiatu genuen. Tresna horrek, jada plantan zen tresna horrek, helduen botzak, ahotsak ezagutzen zituen, baina ez ikasle gazteenak. Eta ikusi zen lanketa bat egiteko beharra bazera. Eta askezi proiektuaren baitan hori da burutu duguna. Lehenik eta behin tresna horrek, oraik zuen tresna horrek behar zituen ikasleen ahotsak ezagutu, eta hortarako 50 ikastola ikastetxeetan aritu gira, abantxu 500 ikaslek parte hartu dute, 350.000 grabaketa egin dira, eta 100 horren grabaziotik goiti bildu dira, horiek aplikazioaren nola erran barnean sartu dira, datu base gisa, eta oinarri hortan bermatzez edo ohartu gira, tresna horrek ikasleen botzak ezagutzen zituela. Eta gaizela ikasleen grabaketa horietarik diktaketa behar bezala egiteko. Eta hatik behaz erranduke, hiu xarek parte hartu duzila sorkuntza hortan, hizkuntza xarek, hatik kumpritu danaz, bai, sedia duzie beste hoetat funtsin euskaldun dien hezkuntza edo eskola ikastola hoetat hedatzia ez, edo nahiant hoer hedatzia? Bai, erran bezala ikastolen elkarteak Nafarroako sortzen eta Sehaskarekin batera garatu tresna da, baina helburua dugu behin tresna erabilgarri izan den denean Euskal Herrian euskaraz ikasten duten ikasle guzier edatzea. Eta uste dugu hori azpimarratu behar dugula. Euskal Herrian eta euskaraz sortu den tresna bat dugula, eta euskal hiztunentzat baliagarri izan den dena. Eta funtsean, utxune bati hor aterabide bat proposatzen dio, eskolan, ikaskuntza bidean, ikasle guziek beren lekua ukan dezaten bermatzeko. Eta berriz errepikatzen dut, guretzat hori biziki pozgarria da. Urentzeko? Bahuke azken hitz bat gehitzeko? Guk Sehaskatik grinatuak gira inklusioaren erronkarekin. Pentsatzen baitugu ikasle guziek behar dituztela baldintza egokiak ikasleletan euskaraz ikasten jarraitzeko. Eta Frantziako Hezkunde Nazionaletik biltzen ditugun baliabideak zintzuk diren gogoan izanez, gu haurek tresnak sortzen segitzeko xedea dugu. Txeka, hoiko hola, egoitzu gutiko etxa, eskerrik hanitz? Bai, mil esker zuei. Informazioaren aria. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar.
Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egun on daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Alderantziz, bueltan da. Tarota, bizipenak, hausnarketak eta beste hainbat aldrebeskeria. Bi astean behin, ostiraletan, arratsaldeko 7etan, naiz irratian. Informazioaren aria, naiz irratian. Saloa Badiola. Egunon Euskal Herria goizeko 7 dira, martxoak 28 ditu, ostirala da, ongi etorri naiz irratira eta ongi etorri gurera batu diren naiz musikako entzulei ere. 125 igoko dituzte datorren astetik aurrera Ameriketako estatu batuek autoi ezarritako muga zergak eragin zuzena izango du bereziki Kanada eta Mexikorekin duen harremanean, erresistentziaren alde egin du lehenak, akordiorako eskua luzatu du bigarrenak. Si vamos a ir a un sistema de aranceles tan altos, lo que tenemos que buscar es un trato preferente para México. Mexikoko ekonomia idazkariak Washingtonekin akordio batera iristeko borondate aurreratu du, kontrako norabidea hartu du Kanadak. And this is a direct attack. Apirilaren batetik aurrera Lakuako gobernuak 5 milioi euro bideratuko ditu gutxi kutsatzen duten autoak erosteko laguntzera, Mikel Jauregi Industria sailburuak aurreratu du. 3.500 eurotako laguntza bat ematen du, kotxeen truke bat sortu daitezen. Trukea da, gehiago emititzen dituzten kotxeak erretiratu eta berriak erosi askoz gutxiago emititzen dituztenak. Batez beste 130 bat gutxiago. Diru laguntza honen bitartez, aurreneko fase batean, 2000... Klima aldaketari aurre egiteko trantsizio energetikoaren agentzia sortzea erabaki du Nafarroako parlamentuak. Agentzia berriak energia berriztagarrian instalakuntzak eta biltegiak sustatzea izango du helburu, baita instalakuntza hauek sortuko duten energia gehigarria kudeatu eta saltzea ere. Bestalde Lakuak Donostiako metroaren hasierako aurrekontua puztu du. Orain lanetan izandako gainkostuak txikiagoak iruditzeko helburuz Euskal Herria Bilduk egindako galderari erantzunez emandako kopurua eta garai hartako dokumentuak ez datoz bat. Susana García Txueka sailburuak legebiltzarrari idatziz emandako erantzun batean adierazi duenez, Donostiako metroaren lanentzako 2017an aurreikusitako zenbatekoa 191,5 milioi eurokoa zen. Eta larunbat goizean eguzki eklipse partzial bat ikusi ahalko dugu. Euskal Herritik hodeiek uzten badigute behintzat. Ia 4 ordu iraungo ditu fenomenoak eta ordu aproposenean helduko zaigu goizeko 12ak 4 gutxiagotan ikusiko da egokien gurean. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari begiratuta badirudi ez daukagula aparteko arazorik. Euskal Herriko errepideetan eguraldiaren iragarpenaren berri emango digu Iker Ibarluzeak. Giro motel eta kaskarxamarrarekin jarraituko dugu ostiral honetan ere. Goizean goizetik hasita zerua estalirik egongo da ia lurralde osoan,
Soilik lurraldaren hegoaldean eta ekialdean izango dira ostarte batzuk. Hodei hauek euri zaparrada batzuk utziko dituzte, zaparradak gehien bat Kantauri isurialdean botako ditu eta ekialdean, hau da Gipuzkoa ekialdean, Nafarro ipar partean eta iparralden. Hego isurialdean, Nafarroa eta Araba erdialdera zertxoet pasatuko da, baina oso gutxi, eta hegoaldean ateri egongo da. Arratsaldeko lehen orduetan Kantauri isurialdean ere euria gutxitu eta aterunak luzatu egingo dira, baina gauean berriz ere euritrako joera handiago hartuko du, bereziki azken orduan fronte baten bitartez. Ego isurialdean arratsalde guztian zehar eguraldi lasaia nagusituko da. Haizeak ipar-mendebaldetik bizi xamar joko du, bereziki hegoaldean bertan bolada zakar batzuk utziko dituelarik. Temperatura minimoak antzeko kokatuko dira, 2 eta 10 gradu bitartean errenduko dira. Maksimoek gora ingo dute, gradutxo bat edo beste bada ere. Kantauri isurialdean 12 eta 15 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 9 eta 17 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak aldiz, herriberan. Eskerrik asko, Iker, goizeko 4:07 eta 5 minutu jotzear. Lehen euskaraldiarekin konturatu ginen euskara erabiltzea gure esku zegoela. Taldean eginda hizkuntza ohiturak alda daitezke. Eta oraindik erabiltzen ari gara euskara egunero bulego honetan. Euskaraldia, eman izena euskaraldia.eu zen. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Itxasoaren beste aldean Utzidazu kontatzen izarren artean Utzidazu lastantzen Goizeko 7 eta 6 minutu entzun berri dugu Iker Ibarluzearen eguraldiaren iragarpena, badirudi, asteburua euripean pasatuko dugula, gero etorriko dela lehortea ez dakit, baina behintzat aterrituko dela giroa. Momentu honetan Bilbon euririk ez, giro freskoa bai, jakin nahi dugu Irun eta Ilundain aldetik ere nolako eguraldia dugun, eta horretarako telefonoaren bestaldean ditugu Xole Agirre eta Mikel Lasarte ere. Ongi etorri eta egunon. Kaixo, egunon. Egunon. Bueno, zurekin hasiko naiz, Xole, Irun aldetik nolako eguraldia? Oain Irunen 100 gradu daude. Zerua oso odetsua, baina badirudi ez duela eurik egingo. Bueno, aterri Irunen eta Ilundain aldetik? Hemen 6 gradu, zeru estalita, haizea fuerte xamar, ipar mendebaldetik, baino txori kantarita ez dauke itxure txarrik, emateo argitzea diela. Bueno, ea behintzat argitasuna garrantzitsua izaten da, asteburutan nabaritzen dugu, nik behintzat humorean nabaritzen dut ilundagoenean giroa, enatzela hain gustore edo hain pozik egoten. Dena dela, asteburu honetan eguraldiari dagokionez, ez dakit eguraldiari, baina behintzat arlo meteorologikotik baditugu zenbait kontu. Alde batetik eklipsea dugulako asteburu honetan, orain dela gutxi aipatu dugu, Euskal Herritik ere ikusi halko dela, larun bat goizean egongo den eguzki eklipse partziala, goizeko 12:04 gutxiagotan ikusiko dugu, eguraldiak uzten badigu behintzat, hodeiek uzten badigute behintzat, eta beste gertaera bat,
asteburu honetan aldatzen dela ordua, udaberriko edo udako ordutegira pasatuko gara. Larun batetik iganderako gauean, ordu bietan 3 izango dira. Gero ere, aria batean zehar, albistegian zehar, aipatuko ditugu honen ingurukoak, ekarriko ditugulako adituak horren inguruan hitz egiteko, baina zueri ere galdetuko dizuet, Xole eta Mikel, ea zuek nabaritzen duzuen ordu aldaketaren kontua zuen errutinetan edo zuen aldartean? Neire gehiago gustatzen zatu haingo aldaketa hau, neguko ordutegie baino. Gero egunere luzatzen da, eta hobeki txarra izaten da netzako atxaldeak entzen denean, ordu murrizketakin, 3 ordu bita pasatzen ganean, txarra izatea. Oain atxaldea luzatzen denean, beti hobeki. Bai, Xole, zuke zer uste duzu? Neri ez gustatzen ordu aldaketa, zaila egiten zaito hitzea. Gero, egunera luzeagoak dira eta baino nahiago dut ordua ez aldatzea. Hor ere bada aipagaia, ez? Orain dela urte batzuk Europar Batasunean egon ziren komentatzen, kenduko zutela, ez zutela kenduko, antzadanez 2027an heldu behar diote berriro gaiari. Zuek kentzearen alde edo kontra, Xole? Zuk esan duzu? Ni kontra. Kontra? Kontra edo aldatzearen, ez aldatzearen alde? Hori da, ez aldatzearen. Mikel, zuk... Udako ordutegin utziko nuke urte osoan. Da negun, argi gutxixio izangoa, baina aldaketa horik askotan, pixkoat nasteko. Da batez udako ordutegitik neguko ordutegira pasatzen gan hortan, nik uste horrek aztea pixkoat eune moztea ikaragarri ekartzeo, eta tristure pixkoate da luzatzen denean berriz, hobeki, nahigo udako ordutegi eta aldaketak eta kenduko galitzuzke, pakea, emango duke, bai. Bai, Xole, zerbait esaten egon zara? Ez neik esaten dut, jendia, ez dakit zer gaitiken egiten dute hau. Esaten dute gero onagoa dela eta kontsumo gutxiago dela, baina nik etxian berdin egiten dut. Ez dakit nundik ateratzen dire gauzoiek, edo kalkuloiek. Hor, ez dakiten, ni ere naiz horretan aditua, baina antzadenez energia edo argindarra aurrezteko kontu bat izan omen zen hartutako erabakia, egia da, orain dela urte desente hartutako erabakia dela, eta gaur egun agian energia kontsumoa edo nora bideratzen dugun, eta ez dela berdina. Badiotzuet, naiz horretan aditua, eta gero goitzak aurrera joan ala izango ditugu, horren inguruan, horretan adituak direnak hitz egiten. Dena dela, ordu aldaketaren kontua horrotzita, zuen iritziak jasota, eklipsea ere aipatu nahiko nuke, esan bezala larumateko goizeko 12 gutxiagotan hasiko da. Nik egia esatea nahi baduzue, ez dut gogoratzen, Euskal Herritik ikusi zen azken eklipsea noiz izan zen. Nik ez da. Bai, eklipseak martxoan bertan izan dua, beste hon bat, baina hola ikusteko modukoak gutxi izaten de Euskal Herri, bai? Da, ongi, nahi gustatzen zazkitolakoak. Adi egongo zara orduan zeruari begira larun bat goizean. Bai, asmoi dauket, bai. Abertze ikusten den, eguraldi ikusten badio. Horre ez dakit, esan Xole. Ez, segi. Ez, gogoratzen dudala txikian nintzela antzaden ez egon zela horrelako eklipse bat, ez dakite ilargi eklipsea edo guzki eklipsea izan zen, baina horre edabideetan eta gogoratzen dute eta kalean ere banatzen zituztela horrela betaurreko arraro batzuk, zinemara 3D pelikulak ikusterakoa zenean ematen dizkizuten betaurrekoak bezala, horrek banatzen zituztela kalean, ez dakit eklipse honek hainbesterako eragina izango duen gure begietan. Ez dakit, hainbesteako izango den.
erreparoan egongo, a ber, ze ikusten den larunbata eguerdialdea. Hori da. Horregongo gara. Horregongo gara eta apuntatu, bizitzen duzuena eta inguruan ikusten duzuena datorren astean komentatzeko eta bueno, Xole eta Mikel kontatuko diguzue ea larun batean eklipsea ikusten duzuen, edo ez duzuen ikusten. 7:14 minutu bat besterik ez 7:04 hemen utziko dugu gaurko tertuliatxoa edo gaurko hizketaldia datorren astean, datorren ostiralean izango gara berriro ere Xole eta Mikelekin, bueltatuko gara Irun eta Ilundainera, asteburu onona izan eta datorren astera arte. Bai, berdin, agur. Agur. Zederra den zu ikustea utzi da zu kontatzen zederra izango den itzulera elkarren besoen zabalera kontatzen behinume zirela amestu zutela itxasoaren beste aldeaz Egan egiteko egoak bakean bizitzeko Informazioaren aria. Goizeko 7:16 minutu, Lakuak Donostiako metroaren hasierako aurrekontua puztu du. Orain lanetan izandako gainkostuak txikiagoak irudikatzeko helburuz. Euskal Herria Bilduk egindako galderari erantzunez emandako kopurua eta garai hartako dokumentuetan datorrena ez datoz bat Egoi Belategi. Susana García Txueka sailburuak legebiltzarrari idatziz emandako erantzun batean adierazi duenez Donostiako metroaren lanentzako 2017an aurreikusitako zenbatekoa 181,5 milioi eurokoa zen. Baina Garaiko Mirakontxa, Easo eta Lugaritz Mirakontxa zatien hasierako lizitazioari erreparatuta 53,2 milioikoa zen lehena eta 38 milioikoa bigarrena 91,2 milioi guztira. Joan den hilean Euskorrenen datuekin 2 kilometro pasatxo horien gainkostuak 162tik gora igotzen zirela argitaratu ostean, EH Bilduko Gasteizko legebiltzarkide Amankai Bilalbak galdera sorta bat erregistratu zuen Susana García Txueka sailburuarentzat. Joan den ostiralean martxoaren 21ean sinadutako dokumentu batean erantzun zuen sailburuak. García Txuekak aipatzen dituen 181,5 milioiak Lugaritz Mirakontxa eta Mirakontxa Easo zatiak beste gastu batzuekin batzetik dator. Igogailuak, eskailerak eta bestelakoak. Gastu horiek ez zeuden jasota ordea hasierako lizitazioan. Gertatzen dena da, dirudienez, sailburuak zaku horretan sartu duela Mirakontxa Easoren bigarren fasea 2021ko urtarrilean 50,9 milioietan lizitaziora aterazena ez 2017an. Hau da, Lakuak obra osorako kalkulatutako kostua eskailera, igogailu eta elementu guztiekin bere 130,6 milioikoa zen hasierako urte horretan. Ordindutako gastuei buruz galdetuta sailburuak bere erantzunean adierazi du eta hemendik aurrera kopuru zehatzak emango ditugu 2024ko abenduaren 31an
167 milioi 222.619 eurokoak zirela, baina egiteko dauden gastu batzuk 37 milioi 378.124 eurokoak izango direla, hau da, 214 milioi 800.754 eurokoak. 2017an obrak esleitu zirenean aurreikusitakoa baino 115 milioi gehiago dira, 100,15,2ko igoera. Lakuako kalkuluekiko eskuzabalak izanik beraz, lizitazioaren hasierako aurrekontua erreferentziatzat hartuz gero, gainkostua 84,2 milioitan geratzen da. Beste modu batera esan da, 130,8ko gainkostua gutxienez. Duela ia 4 urte 2021ko maiatzean orduko garraio sailburu Iñaki Arriolak guztizko gastua 227 milioi ingurukoa izango zela esan zuen. Aurten urtarrilean bertan Euskal Trenbide Sareak 232 milioiko guztizko aurrekontuaren zehaztapena egin zuen. Deigarria da oraingo mugikortasun iraunkorreko sailaren aurreikuspenak txikiagoak izatea. Apirilaren batetik aurrera Lakuako gobernuak 5 milioi euro bideratuko ditu gutxi kutsatzen duten autoak erostegreuko laguntzetara. Mikel Jauregi Industria Sailburuak aurreratu du hurrengoa. 3.500 eurotako laguntza bat ematen du kotxeen truke bat sortu daitezen. Trukea da, gehiago emititzen dituzten kotxeak erretiratu eta berriak erosi askoz gutxiago emititzen dituztenak. Batez beste 130 bat gutxiago. Diru laguntza honen bitartez, aurreneko fase batean, 2000 kotxe eta furgonetak nahi ditugu atera gure flotatik, eta baita ere horrek suposatuko luke 24.000 tona CO2 murriztea urtero, gutxi gora bera dela 16.000 etxeen kontsumoa urtean. Eta klimadaketari aurre egiteko trantsizio energetikoaren agentzia sortzea erabaki du Nafarroako Parlamentuak. Agentzia berriak energia berriztagarrien instalakuntzak eta biltegiak sustatzea izango du helburu, baita instalakuntza hauek sortuko duten energia gehigarriak kudeatu eta saltzea ere. Oñatz Aizpuru. Ekimena PSN, EH Bilduk Erabai eta Kontigo zurekin babestu dute parlamentuan, UPN eta PP abstentzioan eta Voxeko parlamentarioiaren kontrako botoa. Agentzia berria enpresa publiko moduan sortuko da, Nafarroako gobernuaren titulartasuna izango du, eta energia berriztagarrien proiektua sortu, autokontsumoa bultzatu eta sortzen dena egoki banatzea izango du helburu. Horretarako plan ezberdina diseinatu eta egikarituko ditu, baita tokian tokiko proiektua finantzatu ere. Aldeko boto eman duten alderdien partetik, aukera ona dela esan dute EH Bilduko Oian Mendo. Sistema energético imperante que es tremendamente contaminante y dependiente del exterior, a otro renovable y por lo tanto sostenible medioambientalmente, que además logre la independencia del continente europeo y que por si fuera poco lo haga garantizando unos derechos sociales mínimos para toda la población en cuestiones básicas como la alimentación, la salud, el acceso a la vivienda o a la energía. Gerabaiko Mikel Asiain. Nafarroan egituratako lehen esperientzia hori nabarmendu zuen gizarte zibila bera baita eta ez gobernua bakarrik larrialdi klimatikoaren aurrean hausnartu egiten duena eta estrategiak definitzen dituena. Contigo zuregineko Mikel Garrido azkenio. Bueno, pues incluso a esas personas que no coinciden, evidentemente, con nuestro diagnóstico ni con el diagnóstico científico de la realidad, queremos sumar un segundo argumento hoy que ya se ha dicho por alguno de los portavoces que me precedían, y es el industrial. No hay análisis, no hay estrategia, no hay documento que se haya elaborado en la búsqueda de una resituación del potencial industrial que tenemos a nivel europeo, estatal o de la comunidad o de nuestra comunidad, que no mencione la descarbonización como un vector fundamental para avanzar en la competitividad de nuestra industria. Ninguno. Alaber, Rupenek eta Pepek abstentziora jo dute esanaz, agentzia edukiz utxik sortu dela eta berandu datorrela.
Larun bat goizean eguzki eklipse partzial bat ikusi halko dugu Euskal Herritik, hodeiek ikusten badigute behintzat. Ia lau ordu iraungo ditu fenomenoak eta ordu aproposean helduko zaigu. Goizeko 12 laurden gutxiegonetan ikusiko da egokien gurean. Urteko lehen eklipsea asteburuan eta goizez izango dugu. Partzial izango da, alegia ilargiak ez duela eguzki osoa estaliko zati bat baizik. Larun bat honetan, hilaren 29an Euskal Herri osoko txokoetatik ikusi halko da, hodeiek ez badute estaltzen behintzat. Europako zati handi batean, Afrikako ipar-mendebaldean, Errusiako iparraldean, Groenlandian eta Estatu Batuetan ikusi halko da eklipse partziala. Mendebaldetik hasita eta ekialdean amaituta. Javier Armentia astrofisiko eta komunikatzaile nafarrak naizen idatzetako artikulu batean eman ditu kontuan izan beharreko gako nagusiak. Eklipseak ia 4 ordu irautea espero da, fenomenoa ilargia eguzkiaren aurretik pasatzen hasten denean hasiko da eguzki diskoaren goiko eskuinaldetik. Gurean goizeko 10 eta 54 minutu aldera izango da. Eklipsearen amaieraraino eguzkiaren goiko partetik igaroko da goiko ezkerraldea soilik estalita egon arte, hori goizeko 12 eta 39 izatea espero da. Eklipsea hoberen ikusteko une zehatza iragartzea zaila da, baina astronomo gehienek diotenez gurean egokien goizeko 11 eta 46 ikusiko da. Armentiak ere betiko gomendioak berretxe ditu, ez begiratu eguzkira sekulan zuzenean eguzkitako betaurrekoekin bada ere oso arriskutsua izan daitekerako. Betaurreko egokiak eros daitezke denda espezializatuetan eta bestela soldadore baten maskarak balio dezake 14. zenbakikoa bada edo handiagoa. Ez ahaztu asko direla ospitalean bukatzen dutenak eklipse bat ematen denean gomendio hauek ez jarraitzagatik. Nafar astrofisikonek gainera larun bat honetakoa 2026ra begirako entsaio aproposa izan daitekela iragarri du. Izan ere, datorren urteko abuztuaren 26rako beste eguzki eklipse bat dago iragarrita eta kasu honetan eklipse totala izango da. Izerditan, alpinisten lozakuan bukatu dira alarmaren 3 orduak. Muki Marroiak, Kalimotxo Espainiak, Lujanbierren hileak, Andoniren legainak, besapea garbitzeko Ambipur labanda, Tautfitik ederren afardatzeko txandan. Zalantzan ze txanda ladiras, ketxua, kasuan kasu, jantzen naiz kasual. Beto batekin eutxi udari, Txandalari abestia kaleratu du ostegun honetan Barniz taldeak uztailaren 24tik 27ra lakuntzan egingo den azken atortxurrekeko auzolanean parte hartzeko dei argia dugu. Rap doinuez jantzita eta letra mamitsuarekin atortxurrok posible egiten duten txanda horien guztien errepasoa egiten du Barnizek kantuan eta baita bideoklipean ere barrako txandalariak garbiketakoak gune seguruko talde feminista, komunikazioko argazkilari eta bideogileak. Zenbat lan egiten denak itzultzeko etxera, bota dituzu kaina, bota dizute kaina, inork ezin dukatu barralari baten xarma, kontuz gehiagietan da txanda dana zanga-zanga. Goizeko 7:00 heldu bitartean, hemen duzue Barniz taldearen txantalari kantua. O de fritanga, solo mota tocino, vegeta y perrechiko, celiako radikalak, antipaniko. Antipaniko atzean suta gareta zutinko, kontzertu gehiago ikusi du eskabidean ekonikok, auzolanean berriro, ranerrak bezala, denak fosforitos. Beto batekin eutxi udari, txandalero, txandalera, txandalari, txupito jinkas, kaina eta kali, txandalero, txandalera, txandalari, izagile zein argazkilari, txandalero, txandalera, txandalari, kakalarrita, komuna garbi, txandalero, txandalera, txandalari. Bazkatzeko makarroiak atzo gauta bihar, utikan paella, arrozakeria, bukatu duku bat eta geratzen zait erdia, atortxun euria, gure izerdia. Antolakuntza, entolakuntza, txutxez, mertxen, sikisin, luntza, hartu zuntza, transportasek, komunak garbi dauzkagula hemen, ualki salda eta manta, gora gure seguratak, ez tirategiak bilatzen gau pasa, goizeko 6etan katea jolasa. Sirena hotxak, eta ez da polizia da gutako bat, kantauriko txipiro eta olagarroa.
Sorgina iza iraultzera doa, iritsi da deia mitu aroa. Peto batekin eutxi udari, txandalero, txandalera, txandalari, txupito jinkas, kainatakali, txandalero, txandalera, txandalari, pizzagile zein argazkilari, txandalero, txandalera, txandalari, kakalari eta komuna garbi, txandalero, txandalera, txandalari. Otea Lili irratsaioak infrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da Otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, Naiz irratian. Informazioaren aria. Goizeko 7:00 entzule, horrela dio gaurko Naiz eta Gararen editorialak. Osasun mentala gizarte auzi kolektiboa da. EHU eta NUPeko ikertzaiek gidatutako ikerketa baten arabera osasun mentalak okerrera egin du pandemiatik ona. Horrela islatzen du behintzat botika antidepresiboen preskripzioaren gorakadak. Healthcare aldizkari zientifikoan argitaratutako emaitzek azken aldian euskal gizartean, eta arago, zabaldu den osasun mentalaren inguruko kezka eta egonezinek oinarri empiriko bat dutela iradokitzen dute. Zergatiek eztabaidatu daitezke, baina arazoa existitzen da, eta haren pertzepzio soziala ez da txikia. Osasun sistema publikoen gainberaren inguruko kezkekin batera, azken urteetako demoskopia lanetan agertu den elementua izan da osasun mentalaren inguruko ardura. Ikerketak, hausnarketak eta ekintzarako lerroburu ugari uzten ditu. Adibidez, pandemia garaian antidepresiboen kontsumoaren gorakada 40 urtetik beherako emakumeen artean metatu zela antzematen dute. Zaintza lan ordaindu eta ez ordainduen zamaren erakusle garbia. Pandemia osteko urtetan ordea, antidepresiboen preskripzioaren gorakada biztanle talde ia guztietara orokortu da, ezin egon kolektibo baten isla. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako 130.000 pertsona hartatzen dituen arreta medikoko eremuko datuekin egindako lanaren ondorioak bat datoz Kanadan eta Estatu Frantsesean egin diren antzeko ikerketen emaitzekin. Arazoa mahai gainean dago eta heldu egin behartzaio. Ez dago egiteko modu simple eta zuzenik, auzi konplexua delako bere osotasunean. Osasun sistema publikoek lehen lerroan jarri behar dute osasun mentala eta bereziki haren prebentzioa. Baina hau ez da soilik afera instituzional bat. Norbanakoen arazo mentalean atzean arazo sozialak egoten baitira sarritan. Hor ezkutatzen dagian arazoaren zati bat. Gaitz pertsonal bezala hartatzen ditugu askotan egonezin kolektiboaren ondorio diren egoerak. Euskal Autonomia Erkidegoko azken soziometroak osasunaren inguruko kezka nabarmendu zuen, baina baita balioen krisia, norberekeria, intolerantzia, errespetu falta eta kontsumismoa ere. Botika antidepresiboak garrantzitsuak dira kasu askotan, baina arazoa kolektiboa eta gero eta orokortuagoa denean irtenbidea ez da inoiz individuala izango.
Eta heldu da ostiral honetako azalen errepasoa egiteko momentua ere. Etxetik hasiko gara egunero bezala gara egunkariaren azalarekin. Gaurkoan titular nagusiak zera dio. Ortuzarrek Euskadi buru batzarra utzi duela botere gehiagorekin eta boto gutxiagorekin. 12 urtez karguan egun ondoren Andoni Ortuzarrek EAJaren presidentetza utziko du botere instituzional handia pilatuta baina baita hauteskundeen beherakada nabarmenarekin ere. Eta argazkian kamioi ilara luze bat ikusten da. Nazioartera garamatza gaurko azaleko argazkiak. Izan ere, Donald Trumpek, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak iragarri zuen sektore automobilistikoaren mugazerga jarriko duela eta argazkiak dakarrena, horren inguruko albistea da. Gaurko berriaren azala 3 bloketan banatuta dator. Ezkerretik hasita lehenengo blokean egunkarian zeharra aurkituko ditugun zenbait albiste laburbiltzen dira. Besteak beste Eduardo Santos abokatu eta irakasleari egin dioten elkarrizketa. Esan du Elisako abusuen auzian Nafarroan zabaldutako prozesua emankorra izan dela. Erdiko blokean ere elkarrizketa bat gailentzen da, eta bere argazkia da dagoena. Julen Goldarazena edo Flako Fonkiri egin dio elkarrizketa berriak, Txilmafia taldeko kidea da bera. Eta eskuinaldeko blokean titular nagusia dago. Nazioarteko kontuak dira Ukraina negoziatzeko ahalik eta posiziorik onenean utzi nahi dutela aliatuek. Europar Batasuneko kide gehienek Erresuma Batuak, Turkiak, Kanadak eta Australiak laguntza ematen jarraituko dutela berretsi diote Zelenskiri Parisen. Deia egunkarian arantzelen inguruko titularra hemen ere. 3.500 euroko laguntzak mugazergen eskaladan autoa aldatzeko. Dio titularrak, Eusko Jaurlaritzak apirilaren batean jarriko du abian plana eta lehenengo fasea irailara arte luzatuko da. Eta argazkian sute bat ikusi daiteke. Oraingoan baina ez da Euskal Herriko mendiak erre direnak. Kharkov da Ukrainiako herri bat, Errusiak Ukrainiaren kontra egindako erasoaren ondorio. Gipuzkoaragoaz, gaurko notiziaz de Gipuzkoaren titularrak ere deiak egin bezala Jaurlaritzak arantzelengatik emango dituen laguntzen ingurukoa da. Horrela dio, 3.500 euroko laguntzak autoak eta furgonetak emisio basuko modeloekin ordezkatzeko. Eta alboan titular nagusia, 50 milioiko inbertsioa bidoasoaldeko trafiko arazoa konpontzeko. Diario de Navarra egunkarian ere argazkia da nagusi. Ikusten da nola Guardia Zibilek pertsona bat atxilotuta daramaten Frantziako Berzian hirian gertatu da. Eta argazkian, Diario de Navarran Iñaki Artola eta Jon Maria Ezkurrena eskuzko binakako txapelketako finala jokatuko da asteburuan eta elkarrizketa egin dio Diario de Navarrak bikote finalistari. Kurioso, agertzen dira biak jake berdinarekin agertzen baitira. Gaurkoan El Correoko egunkarian Arabako eta Bizkaiko aleak nahiko berdintsuak dira, bai titularra eta baita argazkia ere berdinak dira. Detaile txikiak dira, azalak desberdintzen dituena. Titularrak dio Euskal Autonomia Erkidegoak 3.500 euror arteko laguntzak emango dituela ibilgailuak erosteko, aurretik ere aipatu dugun bezala. Eta argazkian, Martin Baron The Washington Post egunkariko zuzendari ohia agertzen da, Bilbon izan zen atzo, Trumpismoaren eta bere herrialdeko politikaren inguruko hitzaldi bat ematen.
Eta azkenik, badirudia gaurkoan Bozento taldeko egunkari guztiak titular berdina daramatela. El Diario Baskon titularra ere El Correok bi aleetan erabili duen berdina delako. Argazkia ordea desberdina da, Jon Sánchez izeneko mutil bati egin dio elkarrizketa hedabide honek, dio privilegiatu bat dela bakarrik bizitzeko aukera izateagatik etxe bizitzaren arazoaren inguruan diardu. Goizeko 7:29 minutu direlarik, onaino gaurko azalen errepasoa. Ez dara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Antxe gure baso hartu hortiko inesteko zu horrez, nik hartu dut. Goizeko 7:42 minutu, Sara Iriarte lankide ohiaren itxurak hartuko ditut eta esango dut kantu tzarra jarri duela gaur, Eioar teknikariak. Beno, zabalduko dugu gure oilategi propioa astean azkeneko aldiz. Esango nuke Donostian dagoela Iker Gurrutxaga dagoeneko zain, gaur Aritz Santa Maria ez dago Donostian, hala ere, egunon bioi. Egunon. Egunon bai. Konta iguzu, Aritz, non zaude? Bada gaur Iruñan nago, Txantrea auzoko bidean, izan dira gero
konexioa egingo dugu txantreatik, auzoaren 75. urte hurrena ospatzen ari direlako eta pixkate horren bueltarintza egiteko. Bueno, esango dugu batu zaigula dagoeneko Maite Bidarte ere, egunon zuri ere Maite. Baita zuei ere. Bueno, hitz egiten ari zarela, zuri emango dizut lehenbizi hitza gaur saio berri baten ingurukoak ekarri dizkiguzu. Bai, hori da, eta Maikak... Badirudi konexio txarra daukagula, agian kobertura kontua izango da, aberraritz? Bai, izaten ari nintzen, ahotsak eta Amaikak programa berri bat sortu dutela, tolerantzia, respeto eta bizikidetza sustatzeko, izan ere gaur egun, mezu xenofobo, arrazista eta abar dauden honetan, aterpea izaneko programa egin dute, jada 3 saio aurkeztu dituzte, nik azkenekoa ikusi dut soilik egiari zor, baina asko gustatu zitzaidan eta, gomendionekin natorkizue gaur. Izan duzu tarterik besteok ikusteko? Nik egian ez, eta nire kasuan badoa nahiko pekatu egia esan. Ze hauttsako kideekin bizi naiz eta produkzio aldetik egia erran bai jarraipena egin diotela, baina gero tarterik ez dut hartu saioa ikusteko, baina aritzikaso egingo diot eta ikusiko dut. Gainetik ikusi nola kapitulotxo bat, batez ere pixkat estetikan fijatzeko, baina bai idea iruditzen zaitela oso importantea, ez dakit zuei ere, gertatu zaizuen, ez? Igual autobus batean egon, edo leku publiko batean, eta gizon edo emakume bat horrelako diskurso kuñadista batekin, eta erraten duzula, nondik hasten naiz pertsona hau erantzuten. Eta batzutan, ideia bai badatugu, iritzi badaukagu, baino argumentuak ordenatzea ez da izaten erresa. Orduan horrelako saioak beti dira ongietorriak, gero iritziak eraikitzeko eta erantzun on bat eman ahal izateko. Hori da, eta Maitek esan duen bezala estetika aldetik oso kutxuna da, eta gainera behintzat niri oso arina egin zitzaidan. Ordu erdi irauten du saio bakoitzak eta niri tita batean pasa zitzaidan, egia izor. Azkenan ikusi dut, fake newsen inguruan gure lankidea Martxelo Otamendi eta Arkakuso txiolariak hitz egiten zuten, eta oso azkar pasazitzaidan, eta Maitek esan duen bezala, iritzi horiek indartzeko eta oso ondo dator bai. Ikusiko dugu, Ikusiko dugu, ez dakit Ikerrek horren inguruan ze iritzi duen, berari hitza eman aurretik, Maitek esan duenari tiraka, egia da, horrelako diskurso kuñadisten aurrean, zaila dela ideiak ordenatzea, eta zaila da, sutu gabe eztabaidatzea. Niri behintzat gertatzen zait. Bueno, eta zilegi da sutzea. Baita ere. Baina... Ekintza zuzenak. Olako gauzen aurre, bairatan, ekintza zuzenak. Baina egia da batzutan, adiez niri gertatu zitzaren, ez, autobus batean zegoen gizon bat esanez, migranteek lanak entzen zutela, diru publiko ez, laguntzeetan bizi zirela, orduan, egia da, nigor Barnato Zaloarekin, gauzak ongi eta lasai erraten badizkiozu argumentatzen, isildu egiten duzula. Aldiz, oiuka hasten bazara, pixkat nik uste zure diskursoak asko galtzen duela. Eta ekintza zuzena zer litzateke, autobusetik botatzea? Jenen artean saiatzezio, ez litzateke txarrena izango. Hori erra litzateke. Esan nahi dut... forma galtzearena, arrazoi duzu, forma galtze baldin baderean, mezuak indarra galtzen du askotan. Baina besteak ez dakiten zuten, ez da isiltzen den. Isiltze baldin bada, aleluia, normalean ez da isiltzen. Hori da, eta kuñadismoaren efektuetako bat izaten da, berak ikusita zu sutzen ari zarela, ez da jotzen duela bromak egiteari, edo begira nola ari zaren jartzen, eta horren aurrean oraindik gehiago ez sutzea oso zaila da. Autobuseko hau kontatu dutena egia da, gertatu zitzadan eri, errenterira bidea joatki nintzela, eta azkenean
animatu nintzen tipoa erantzutera, eta enaiz horretzen oso ondo zer erantzun nion, ez oso ongi seguraski, eta tipoak irain bezala esaten zidan. Zuzara Podemosekoa. Bueno, ondo. Ai, aritzari da zerbait esaten, baina kobertura txarra dauka. Gero, bueno, nik hain kuñadismo izan gabe ere, gauza txikietan ere saiatzen naiz eragiten, esaterako. Gogoratzen dut, denda batean, ume txiki bat, herrian jaioa. Herrian jaioa, nik ez nekien euneko herrian jaioa zenik, baina txikia zen. Ogia erosten, eta aldamenean Euskaldun peto bat, ume horri, oye, ¿y tú de dónde eres? Eta nik, oriotarra da. Ja, baino, karo, arrazelizatua zen. Eta euskeraz daki. Eta ogia saltzen ari zaizuna ere arrazelizatua da. Eta euskeraz ulertzen du. Bai, baino, hau beste, kanpotarrak, ez kanpotarra ez. Hau Orion jaioa da, eta Orion jaioa zen gero, hori gero, umeak izatzen, umeak ere horrela esatezio, bai, bakit euskeraz. Eta besteak gaztailera segitzen zion, horreitik, gauza horiek ez, hortik azten dira gero kuñadismo asko, eta ez gara konturatzen. Eta gero beste batzuk aprobetxatzen dutela, badirudi batzuetan ez direla usartzen, eta gero eremu batzuetatik irteten direnean lasai hau hitz egiten dutela, adierazpen askatasunaren izenean, eta denez da zilegi. Denez da zilegi, baten batek irakurreko du gaur baten bat Txiolandian, ez dut izenik eta ipatu nahi, baina flipatu dut gaur txio batekin, gaur topatu. Oraindik Twitterra daukazu? Bueno, Twitter. Bai, ez naiz atera. Begira, horren inguruan aritu ginen atzo itxaso eta biok Twitterren inguruan gai potoloa da, Bai, bestela Instagrametik eratea berke guenuke. Hori da. Eta atera berke guenuke sare gehienetatik. Orduan, ni hori gutxienekoa. Nor dagoen atzean, Google ere itxi beharko genuke, en fin, zen libratzen da. Magnate teknologiko guztiak hor daude, mugikorrean dauzkagu, zein libratzen da. Eta egia da, guk kazetari, nik behintzat, zuek ez dakite, baina nik eguneroko lanerako Twitter asko erabiltzen dudala, lan tresna moduan. Ni lan tresna moduan Instagram erabiltzen du gehiena, baina Twitterren, sartzen naiz, aspertutan hau ere. Twitter dela urte batzuk baizera lan tresna imprescindible bat errango nukenik. Dela urte batzuk bai, gero ja galdu du bere... Oraindik ere bai igual informazio pururako, Bai. Gauza da, egia da, kultur ikuspegitik maite, eta zu kakaso igual gehiago hortik begiratu izan duzu, egia da ikusentzurezko mundua esaterako TikTok edo Instagramen gehiago dagoela. Bai, Instagramen, bai. Asko zera gehiago. Baina, inork ez du Zuckerbergen inguruan ez dara. Claro, Zuckerberg ere ez du egin adierazpen polemikorik, baina diruz lagundu du beste guztiak sustatu duten gauza bera. Bai, dena dira azeri xamarrak. Bai. Xamarrak txintxo izan zara. Bueno, gaur ez dakitaritzeko segitzen duen, badirudi konexio arazoak izan ditugula. Dena dela, gaur esango nuke, ez dakite, hausartuko naiz esatera, biok ekarri duzuela kantu berdina. Ikerri ez diot galdetu, baina pegatzen dit. Esango nuke, zentzua duela... Uste dut fail egingo duzula nire kasuan. Fail egingo dut, bai. Bai, ilusioan egingo zian, ikerrezuk ere saia oso nafarra geratuko zitzaigun. Ez, nik uste dut fail egingo duela. Aprobetxatu dezakegu bata eta bestea denporaz gabiltzaz, beraz, ez dakit. Nahi duzena. Nik aipamen bat egin nahi nioke, bai ala bai, Atortxu Rokek atzo publiko egin zuen kantuari, Nafarrako barniz taldea, bikote bat, egia esan musikalki ez dakite non kokatu, ez dakit raperoak diren. Bastante hip-hoperoak. Hip-hoperoak, bai. Baina direna da oso jatorrak. Beraien magismoa, beraien
rikismoa ja nabari da bideoklipean, eta egia esan, nola da, txandalera, oso lelo polita iruditu zait. Gaizki esan dut, nola da? Txandalari, txandalera, txandalari. Hori da. Kamisetak egitea nahiko nuke atortzu. Emedik eskaria. Begira. Nik atzo esango dut, atzo bai, rap laurden jarri nuela, jakinda hau bazetorrela. Bueno, oraindik ez duten entzun osorik. Ba, gian Joarri eskatu aldiogu jartzeko. Izerditan, alpinisten lozakuan bukatu dira alarmaren 3 orduak. Muki Marroiak, Kalimotxo Espainiak, Lujan Bierren hileak, Antoniren legainak, besapea garbitzeko Ambipur labanda, Totfitik ederrena fardatzeko txandan. Zalantzan ze txanda, ladiras, ketxua, kasuan, kasu, jantzen naiz kasual. Beto batekin eutxi udari, txandalero, txandalera, txandalari, txupito jinkas, kaina eta kali, txandalero, txandalera, txandalari, pizagile zein largazilari, txandalero, txandalera, txandalari, kakalarrita, komuna garbi, txandalero, txandalera, txandalari. Bueno, ez dakit entzun duzuen osorik kantua, baina nik onartuko dut, kantuan kontatzen diren gauza batzuekin sentitzen naizela, nola da? Identifikatuta, bai. Eta tortxun egon denak ez dakit hortik da bilen gurekin aritz, pentsatzen dut aritzek atortxu ongi ezagutzen duela. Ez da, Joarrek ez zio. Ba, ederralitz, nik uste dute bertan egon denak, komuneko afera, bokadilloarenak, antipanikoarena, oso gatorrak idutu zaizkit barnitzegoa. Bai, eta kontatzen du horrelako jaialdi bat, eta bereziki atortxurroek antolatzeak, hainbeste ikusten ez den errealitate bat, baina berez badagoena ere. Eta ganera kontatzen du modu grazioso batean, eta niri gustatu zait. Hori da, lelo bezala, txandalero, txandalera, txandalari. Egurra. Bai, ona da leloa. Eta kantu ere, itxura edarrekoa da. Hortaz, bide klipeta guztia. Hori ere. Bai. Zu zerrekin zatoz ikerraun mejoratzeko? Claro, gaur logikak txin mafia eskatuko zuen, azkeneko kontzertua delako. Claro, egia da. Noski. Baina nola alde guztietan hori egongo den, nik atzotera zen beste rapa abesti bat ekarri dut. Rapa ekarri dut, hor bai, baina ekarri ditut Xatiro eta Monsieur Le Crep. Pistola baten aurrean danok berdinak gara, berotzena zentzuten influencer baten egarra, erretzen nuen belarra, orain aldi zure barra aldunaz. Deitu 080 Satiro barriro, begira neurea desberdina, hemen otoitzen duguna ma ez da Virginia. Hau da J Fuego letrak egiteko grina, zure letra utza dirudiete beko parrilla. Peneu bero Cayetano pilla, jotu bero naziak uneta baten hilak, mutilak, pein torturatzeko jarri zidaten deitat, gaur aldiz jarri aldi da zu benjat. Garaipenaren arira musikan egia, gaur egungo zenan garaiea marketina, baina utzi betiko mierda hori tira, guazarira, poltsa honetan dako merkantzia. Inorez da mugitzen danak lotan, euskal hizkuntza barriro kolokan, oiogin beharrean gaude txioka, faltan botako dugu kalebo. Hau da nire koplatzera noa mikroa, fasismoa beti egonda zezan dala ziklikoa, baina dena... Eta hau, da Xatiroren zatia, Monsieur Le Crepek segiten du egurra maten, sekulako kanta iruditu zait. Egin dezagun dantza, baina sekulako iruditu zait. Benetan, atzo lagun batekin dizketan, eta aukeran laburregia. Bai, Bai, hainona da letra, laburregia, bif bat botadu, ez da egit konturatu zareten. Ez, noren kontra. Esan du, torturatzeko lehen jartzen zidaten take that, eta horren jartzen didate ben jart. Uix. Hola. Oh, mama. Ba ez nahi zuartu. Gainera bializ esan du, ben jart. Ai, banien naiz konturatu. Bai. Hau da, behin baino gehiagotan entzun beharreko kantu horietako bat, letra ondo harrapatzeko, eta bai,
Losers disko aterako du Shatirok, ez dakit, noiz, laster, espero. Berez, iazko urte bukaeran esan zidaten etorriko zela, batek esan zidan, eta luzatu da hori, eta beira. Eta bideoklipa ikusi baita ere. Horren bilan abil orain, maravilla. Shatiro egin dezagun dantza jarrita aurkituko alnuke. Nik uste da bestela Shatiro, Monsieur Le Crep. Egin dezagun dantza da kantua? Bai. Vale. Monsieur Le Crepek aurrekoan ere oso rape ederra kaleratu zuen, oso luzea, por cierto. Monsieur Le Crep, Juan Txarako Monsieur Le Crep agertzen ari den bakoitzean. Baina oso ona, Bai. Hor badu, esan izun aurrekoan egin behar dugula egun ematean, nola, ez dakit, 7 rapero, 7 lurralde, 7 proiektu edo. Ez dakit, ez? Nolako zerbait. Bai. Bueno, ez dut aurkitzen, zera? Ez duzu bideoklipa aurkitzen? Ez. Jarri, Shatiro eta Monsieur Le Crep eta gertuko zaizu. Osea, simpleagoa da, nire nintzen gogoratzen izan buruz, baina Shatiro, Monsieur Le Crep jarretan nahikoa. Baina hor dago, eta ondo egin da. Eta bideoklipa nolakoa da? Ez dakit esplikatzen, dantza dezagun barkatu, egin dezagun dantza, ez dantza dezagun. Egin dezagun dantza jarri ezkero ere agertu beharko luke. Egin dezagun dantza jarrita guazeneko 10.000 bideo ateratzen dira. Baina Shatiro jarri diozu? Bai. Bai, Bai, nire Googleek ez du nahi. Nire algoritmoarekin, funtzatzen du, bidali izutu dela, maite. Aitzongi, eskerrik asko. Hori esatekoa nintzen, Iker bidalizuk eta harinagoa maituko dugu. Beno, 10 segundu besterik ez 8 heltzeko, asteburu on, bikote, eta datorren astera arte. Hori da, ongi izan, aio. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Andoni Ortuzarrek asteburuan utziko du EAJko buruzagitza bere agintaldia botere kuotak lortzeak ezaugarritu duela nabarmendu du azken elkarrizketetan, baina haitze zantzu nabarmenekin ere utziko du alderdi jeltzalea. Ha habido movimiento, es bueno. Saloa Badiola, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok, azken hauteskunde zikloek islatu duten babesaren galera gero eta handiagoak Euskal Herria Bilduren etengabeko igoerarekin egin du. Bat Ortuzarrek Inigo Urkullurekin zuen tandema hautsi arte. Ez denatoki zalantzagarri horri aurre egin beharko dio Aitor Estebanek bere ondorengoak. 25% igoko dituzte helduden astetik aurrera Ameriketako estatu batuek autoei ezarritako mugazergak eragin zuzena izango du bereziki Kanada eta Mexikorekin herrialdeak duen harremanean erresistentziaren alde egin du lehenbizikoak akordiorako eskua luzatu bigarrenak. Si vamos a ir a un sistema de aranceles tan altos, lo que tenemos que buscar es un trato preferente. Mexikoko ekonomia idazkariak Washingtonekin akordio batera iristeko borondatea aurreratu du, kontrako norabide hartu du Kanadak. Mark Carney lehen ministroak eraso zuzena dela esan du. Eta gurean berriz apirilaren batetik aurrera, Lakuako gobernuak 5 milioi euro bideratuko ditu gutxi kutsatzen duten autoak erosteko laguntzetara. Mikel Jauregi, industria sailburua. 3.500 eurotako laguntza bat ematen du, kotxeen truke bat sortu daitezen. Trukea da, gehiago emititzen dituzten kotxeak erretiratu eta berriak. Lakuak Donostiako metroaren hasierako aurrekontua puztu du orain, lanetan izandako gain kostuek txikiagoak irudikatzeko xedez. 2017an obrak esleitu zirenean aurreikusitakoa baino 115 milioi gehiago dira, 115,2 igoera. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoko irakasleak modu bateratuan mobilizatu dira. Azken jardunaldian, greba jardunaldi honen 7. lanuzte egunean zehazki. Hezkuntza sailari dei egiten diote behingoz eduki zehatzak proposatuko dituen negoziazio maila deitzera. Eta jazoera bitxia ere, Euskal Autonomia Erkidegoko UGT-en, une honetan Madrilgo zuzendaritzak jarritako talde kudeatzaile batek zuzentzen du sindikatu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, izan ere, idazkari nagusi berri izateko aukeren artean duenetako bat Xuri Hartza da, Raul Hartzaren arreba, eta honek polemika piztu du eta honi buruz ere galdetu diote.
Y siempre digo lo mismo, nadie pone en duda que Iñaki Williams y Nico Williams sean hermanos, ¿no? La gente son los mejores jugadores que tiene el Atleti y eso. Raúl Arzak adierazi du entzundakoa. Inork ez duela zalantzan jartzen Iñaki eta Nico Williamsek elkarrekin jokatzea onak direlako. Eta orain benetako futboletik esango dugu, albiste txarrak dauzkagula Euskal Herriarentzat. 3-0 galdu du Osasunak Bartzelonaren aurka eta dagoeneko Atletiken aurka igandean jokatuko duen derbiari begira jarri dira gorritxoak. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei daokenez badu nabarmentzeko jazuerarik? Ohiko autopilaketak daude Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon. Eguraldiari dagokenez iragarpena Iker Ibarluzeak. Giro motel eta kaskarxamararekin jarraituko dugu ostiral honetan ere. Goizean goizetik hasita zerua estalirik egongo da ia lurralde osoan, soilik lurraldaren hegoaldean eta ekialdean izango dira ostarte batzuk. Odoi hauek euri zaparrada batzuk utziko dituzte, zaparradak gehien bat Kantauri isurialdean botako ditu eta ekialdean, hau da Gipuzko ekialdean, Nafarro ipar partean eta iparralden, Ego isurialdean, Nafarroa eta Araba erdialdera zertxoet pasatuko da, baina oso gutxi, eta hegoaldean ateri egongo da. Arratsaldeko lehen orduetan Kantauri isurialdean ere euria gutxitu eta aterunak luzatu egingo dira, baina gauean berriz ere euritrako joera handiago hartuko du, bereziki azken orduan fronte baten bitartez. Ego isurialdean arratsalde guztian zehar eguraldi lasaia nagusituko da. Haizeak ipar-mendebaldetik bizi xamar joko du, bereziki hegoaldean bertan bolada zakar batzuk utziko dituelarik. Temperatura minimoak antzeko kokatuko dira, 2 eta 10 gradu bitartean errenduko dira. Maximoek gora ingo dute, gradutxo bat edo beste bada ere. Kantauri isurialdean 12 eta 15 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 9 eta 17 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak aldiz, Erriberan. Temperaturei dagokienez esango dugu, une honetan 12 gradu dauzkagula Donostian, 11 Bilbo eta Baionan, 9 Donibane, Garazi eta Maulen, 8 gradu Iruñean, 6 gradu Gasteizen, eta gaurkoan, ohiko legez, Joar Aizpurua dugu teknikan, martxoak 28 da, ostirala. Usurbil bizi. Gozatu Zumetaren muralaz, artelanez betetako kalez, murgildu gerraren memoria ibilbidean eta Usurbilgo sagardoaren kulturan. Ezagutu Elizako organo eta arloju paregabeak, kontsultatu bisita gidatuak. 650 usurbilbizi.eus. Usurbil turismoa, beste mundu bat posible da. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Alderantziz bueltan da. Tarota, bizipenak, hausnarketak eta beste hainbat aldrebeskeria. Denboraldi honetan, arkano nagusietatik arkano txikietarako jauzi egin dugu. Suaren eraldaketa eta sorkuntza bidean ariko gara. Bertsolaritzaz, musikaz, elkartasunaz eta indarkeriaz besteak beste. 2 astean behin, ostiraletan, arratsaldeko 7:00, Naiz irratian. Informazioaren aria. Amabi urteko ibilbidearen ostean asteburuan utziko du EAJko buruzagitza Andoni Ortuzarrek bere agintaldia boterekuotak lortzea ezaugarrituko duela nabarmendu du Euskadi Buru Batzarreko presidenteak azken elkarrizketetan, baina aitze zantzu nabarmenekin ere utziko du alderdi jeltzalea. Jon Telleria. EAJ inoizko botere instituzional handienarekin uzten duela nabarmendu du Andoni Ortuzarrek alderdiko presidente gisa eman dituen azken elkarrizketetan. Badira datuak hori baieztatzeko, lakuan gobernuan dira jeltzaleak, baita Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru aldunditan ere, Bilbo eta Donostiako alkatetzak dituzte, Geroa Bairen bidez Nafarroko exekutiboan dira, eta Iruñeko parlamentuko presidente ere jeltzalea da. Baina botere kuota horretan elementu bat aldatu da, gero eta gehiago behar du PSE eta pisu hartu joan da akordioko bazkide txikiena. Que el Partido Socialista es quien posibilita una mayoría en el Parlamento porque sacamos un gran resultado, mientras el PNV obtuvo un resultado, digamos que no el que ellos esperaban. Hala baliatu dute bere indarra sozialistek hezkuntza legeak amusteko euskararen kaltetan eta Gasteizen alkatetza hartzeko.
2016 eta 2020 artean aparretan dantzan aritu ziren jeltzaleak, 2019an 234.000 boto izan zituzten foru hauteskundetan, botoen 29%, EH Bilduri 180.000 botoko aldea ateraz. Gaur jaia, baina bihartik aurrera lanera! Urte betera pandemia giroan Urkulluk deitu zituen hauteskundetan hasi zen beherakada. Aurreko autonomikoetan baino 20.000 boto gutxiago izan zituzten jeltzalek, foru hauteskundetan baino 85.000 gutxiago. Parte hartzeari egotzi zioten emaitza, baina hauteskunde horietan EH Bilduk 25.000 boto irabazi zituen. Ortuzar Urkullu tandemak dena ondo doa esan ahal izan zuen orduan. Bildu es un viejo rival nuestro, siempre lo tenemos detrás, pero efectivamente siempre sigue detrás. Baina jeltzalen ahultze baten lehen zantzuak agerikoak ziren. 2023ko foru hauteskundetan 85.000 boto galdu zituzten. Gipuzkoan EH Bilduk tarte agerikoa aterazien eta Araban 1.000 botoko aldea besterik ez zuten lortu. Egun berean izan ziren udal hauteskundetan beherakada nabarmena izan zuten eta beste Gasteizko alkatetza galdu zuten. Proclamada alcaldesa electa, la excelentísima señora doña Maider Etxebarria García. Bai, hitza ematen dut, sí prometo. Hilabete gutxira Espainiako hauteskundeak eta berriro gauza bera, PSOEk irabazi zituen haiek, Hego Euskal Herrian eta 1.000 botoren bueltan geratu ziren EAJ eta EH Bildu, Gipuzkoan eta Araban independentistak aurretik, eta azken honetan laugarren indarra izan ziren jeltzaleak, PPren atzetik. Erreakzioa hasi zen hor, gainberaren adierazle, Urkulluk berriro lehendakari gai izan nahi zuen, baina ez zioten utzi. El Euskadi Buru Batzar considera que es el momento adecuado para, desde la más que satisfactoria base que deja el lehendakari Urkullu y su gobierno, abrir el camino a una nueva generación. Imanol Paradalesek lehendakaritzari eutsi zion, baina EH Bildurekin 27ko berdinketa izan zuen EAJak. Gau hartan ospakizun antzestu itxura hartu zitzaion Ortuzarri. Azken kolpea Europako hauteskundek eman zuten. Euskal Autonomia Erkidegoan EH Bilduk aurrea hartu zion eta koalizion kanariari esker eutsi zioten europarlamentariari jeltzaleek. Aldaketaren beharra agerikoa zen jeltzaleen artean entzute prozesu indartsu bat ere egin zuten, haren ondorioen aplikaziorik inondek ageri ezten arren. Herrialdetako exekutibetan hala ere aldaketa ia erabateko eman da, eta azken unera arte egon den zalantza izan da Euskadi Buru Batzarraren buruzagitzan ere aldaketarik egongo ote zen. Siempre a todo lo que se me ha solicitado, pues he dado un paso adelante. Y desde luego es un honor ser presidente del Partido Nacionalista Vasco. Eta azkenean aldaketa alternatibaren ordezkarien eskutik ez, ondotik etorri zaio Ortuzarri. Ez ustean Aitor Esteban auspotu zuten bere gertukoek Xabinetxako irterako atea erakutsiz. Aldaketa ona dela dio Xabinetxako azken pisuan azken orduak dituen Ortuzarrek. Ha habido movimiento y es bueno. Baina itxura guztien arabera, berak abiatu zuen aldaketa behar horren kresalak kendu dio aginte makila. Goizeko 8:11 Hernani bat eta Hernani 2 parke eolikoa proposatu dute Tolosaldean, Iparraizean enpresak lakuari baimena eskatu dio Bilabona, Ibarra eta Tolosa artean instalakuntza eoliko berri bat ezartzeko. Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian argitaratu denez instalakuntza 9,98 megabatiokoa izango da eta 20 eguneko epea ebatzi dute beste edozein interesunek bere proposamen propioa egin dezan. Ez hau inguruan proposaturiko parke eoliko bakarra, Repsolek 14 izerrotako parke eolikoa ezarri nahi du Gipuzkoa eta Nafarro artean, Hernani, Berastegi, Helduain, Arano eta Goizu eta zeharkatu 100 megabatiokoa proiektu honen baimena Espainiar gobernuaren eskuetan dago. Endesak Enigma Green Power enpresaren bidez Hernanin 5 erosorgailu ezarri nahi ditu, hala ere Repsolek elegitea jarri dio proposamen honi. Urumeako mendiak bizirik taldeak ohartarazi du Hernaniko proposamenak Euskal Herriko mota honetako instalakuntzarik handiena izan daitekeela. Eraikin publikoetako estalkietan eguzki instalakuntzak ezartzeko akordioa sinatu dute Hernaniko udalak eta Enerkom energia komunitateak. Akordio honi esker Hernaniko udalak duen energia kontsumoaren 22% berriztagarria izatea aurreikusi dute. Bestalde, berriztagarri dagokienez esango du ere, bertan bera utziko dutela Araba eta Aragoi artean ezarri nahi zuten forestaliaren goi tentsio linea. Errioxako PSOEk iragarri du enpresa sustatzaileak proiektuaren dokumentazio aurkezteko epea gainditu duela eta Espainiar gobernuak proiektua
artxibatu beharko du. Jesus Maria García parlamentari sozialistak iragarri du proiektua ez dela errealitate izango, izan ere, enpresak ez du Aragoin haize errotak eraikitzeko baimenik jaso, eta bertan bera utzi du instalakuntzan sortuko zen elektrizitatea Jundizeraino eramateko proiektua. Dagoeneko 2023 urtean, Jose Maria Ayerdi, Nafarroko ingurumen kontseilariak berretsi zuen proiektuak ez zuela bideragarritasunik. Eva López de Arroyabe, EH Bilduko Arabako batzarkideak baikorki jaso du albistea zentzugabea dela berretsiz. Eta Nafarroan ere, funtzio zehazki, klima aldaketari aurre egiteko trantsizio energetikoaren agentzia sortzea erabaki du Nafarroko parlamentuak. Agentzia berriak energia berriztagarriaren instalakuntzak eta biltegiak sustatzea izango du helburu, baita instalakuntza hauek sortuko duten energia gehigarria kudeatu eta saltzea. Oinatza Aizpuru. PSN, EH Bilduk bai eta kontigo zurekin babestu dute parlamentuan, UPN eta PP abstentzioan eta Voxeko parlamentari hoiaren kontrako botoa. Agentzia berria enpresa publiko moduan sortuko da, Nafarroako gobernuaren titulartasuna izango du, eta energia berriztagarrien proiektua sortu, autokontsumoa bultzatu eta sortzen dena egoki banatzea izango du helburu. Horretarako plan ezberdina diseinatu eta egikarituko ditu, baita tokian tokiko proiektua finantzatu ere. Aldeko bote eman duten alderdien partetik, aukera ona dela esan dute, EH Bilduko Oian Mendo. Sistema energético imperante, que es tremendamente contaminante y dependiente del exterior, a otro renovable y, por lo tanto, sostenible medioambientalmente, que además logre la independencia del continente europeo y que, por si fuera poco, lo haga garantizando unos derechos sociales mínimos para toda la población en cuestiones básicas como la alimentación, la salud, el acceso a la vivienda o a la energía. Gerabaiko Mikel Asiain. Nafarroan egituratako lehen esperientzia hori nabarmendu zuen gizarte zibila bera baita eta ez gobernua bakarrik larrialdi klimatikoaren aurrean hausnartu egiten duena eta estrategiak definitzen dituena. Contigo, zuregineko Mikel Garrido azkenio. Bueno, pues incluso a esas personas que no coinciden, evidentemente, con nuestro diagnóstico ni con el diagnóstico científico de la realidad, queremos sumar un segundo argumento hoy que ya se ha dicho por alguno de los portavocías que me precedían, y es el industrial. No hay análisis, no hay estrategia, no hay documento que se haya elaborado en la búsqueda de una resituación del potencial industrial que tenemos a nivel europeo, estatal o de la comunidad o de nuestra comunidad, que no mencione la descarbonización como un vector fundamental para avanzar en la competitividad de nuestra industria. Ninguno. Alaber, Rupenek eta Pepek abstentziora jo dute esanaz, agentzia edukiz utxik sortu dela eta berandu datorrela. Aipatuko dugu, baita ere, Lakuako gobernuak urte honetan itxiko duela Shesa enpresa publikoa. Trantsizio energetiko eta klima aldaketaren legearen onarpenak Euskal Autonomia Erkidegoko hidrokarburoen sozietatea ixtea aurreikusi zuen. Industria saila arduratuko da sozietatearen itxiera. Álvaro Gotxi Pepeko legebiltzarkideak idatziz egin duen galderaren baitan Mikel Jauregi sailburuak erantzun du ez dagoela itxiera kronogamarik, baina urte honetan itxi nahi dutela. 3. entitateen baimenen zain daudela argudiatu du. I call it Liberation Day. April 2nd is Liberation Day. Goizeko 8:04 pasata esango dugu 125 igoko dituzte datorren astetik aurrera Ameriketako estatu batuek autoei ezarritako muga zergak. Eragin zuzena izango du bereziki Kanada eta Mexikorekin duen harremanean erresistentziaren alde egin du lehenak akordiorako eskua luzatu du bigarrenak. 8 milioi ibilgailu importatzen dituzten urtean Ameriketako estatu batuek eta 1.400.000 besterik ez dituzte esportatzen. Balantza komertzial hori itzuli nahi du Donald Trumpek kanpoko ibilgailuei 25% muga zerga ezarrita. I call it Liberation Day. April 2nd is Liberation Day. Askatasunaren eguna izango omen da, bere herrikideentzat neurri hau ezarriko den apirilaren 2, baina ikusi egin beharko da nola ezartzen duen. Hasteko, munduan gaur egun nagusi den egiteko moduaren ondorioz, maiz auto baten piezak behin baino gehiagotan egiten dute sartu irtena estatu batuetan. Behin baino gehiagotan ezarriko zaio muga zerga ekoizpen berberari,
Mexiko eta Kanada dira Estatu Batuetako automozio sektorearekin harreman estuena dutenak. Mexiko bereziki Estatu Batuetatik bertara joan ohi dira piezak, hango eskulan merkea baliatzera ondoren azken muntaia berriro Estatu Batuetan egiteko. Si vamos a ir a un sistema de aranceles tan altos, lo que tenemos que buscar es un trato preferente para México. Mexikoko ekonomia idazkariak Washingtonekin akordio batera iristeko borondatea aurreratu du, kontrako norabidea hartu du Kanadak. And this is a direct attack. Mark Carney lehen ministroak eraso zuzena dela Washingtonen erabakia azaldu du eta erresistentzierako deia egin du. We will defend our workers. We will defend our companies. We will defend our country. And we will defend it together. Adierazgarriana hala ere, Trumpek iragarritako neurriek etxean bertan izan dutela eragina ezkorrena oraingoz. General Motors da hango ibilgailu ekoizle handiena, burtsan 8% egin du bera mugazergak iragarri eta biharamunean. Batean kale bestean bale, Hego Koreatik iritsi da Trumpek behar zuen albistea. Hyundai etxeak iragarri baitu lantegi berri bat irekiko dutela Louisianan mugazergei iskin egin ahal izateko. Adostasunerako jarrera agertu da Britainia handia ere. I think we need to keep, as ever, pragmatic and clear-eyed. Keir Starmer lehen ministroak azaldu du Washingtonekin akordioa nahi duela zerga gerra batez zelako inoren mesedera izango. On a number of fronts, but including to mitigate tariffs. Europak muga zergekin erantzungo duela iragarri du, orain datorren ibilgailuen inguruko zerga du izpide Bruselasek batetik, baina baita aurrez altzairuari ezarritakoa ere. Oraingoz ez da gauzatu erantzun hori. Gertuago Lakuako gobernuak automozioaren euskal sektorean muga zergek zuzeneko eragina izango dutela azaldu du. Mikel Jauregi, industria sailburua. Está claro que Europa va a sufrir el impacto de estos aranceles y que debemos estar preparados para nuevas medidas económicas erráticas y contradictorias. Gasteizko Mercedes-Benzeko lantegiak furgoneten ekoizpena kopurua jeistea erabaki du, eskariak bera egin duelako batetik eta lantegia furgoneta elektrikoak egiteko prestatzen ari delako. Bestetik 2000 ale gutxiago ekoiztea erabaki dute urte honetan. Ameriketako Estatu Batuakek bertan sartzen diren auto berriei ezarriko dien 25% muga zergarekin ez duela zerikusirik esan du Gasteizko enpresak hain zuzen, iaztik ez da Gasteizko furgoneta bakar bat ere joaten Ameriketako Estatu Batuetara. Enpresak erabaki du doikuntza bat egitea ekoizpenean eta gaueko lan txanda lehenik ere kenduta arratsaldeko turnoan 9 orduko txanda egitea erabaki dute eguerdiko ordu 2 gaueko 11etara. Eta pirilaren batetik aurrera Lakuako gobernuak 5 milioi euro bideratuko ditu gutxi kutsatzen duten autoak erosteko laguntzetara. Trukean autozarrak bertan bera utzi beharko dira, txatarrategira eraman beharko dira. Jauregi sailburua. 3.500 eurotako laguntza bat ematen du kotxeen truke bat sortu daitezen. Trukea da, gehiago emititzen dituzten kotxeak erretiratu eta berriak erosi askoz gutxiago emititzen dituztenak. Batez beste 130 bat gutxiago. Diru laguntza honen bitartez, aurreneko fase batean, 2000 kotxe eta furgonetak nahi ditugu atera gure flotatik, eta baita ere horrek suposatuko luke 24.000 tona CO2 murriztea urtero, gutxi gora bera dela 16.000 etxeen kontsumoa urtean. Informazioaren aria. Lakuako gobernuak Donostiako metroaren hasierako aurrekontua puztu berri du. Lanetan izandako gainkostuak txikioak irudikatzeko xedearekin. EH Bilduk egindako galderari erantzunez emandako kopurua eta garai hartako dokumentuak ez datoz bat, Egoi Belategi. Susana García Txueka sailburuak legebiltzarrari idatziz emandako erantzun batean adierazi duenez Donostiako metroaren lanentzako 2017an aurreikusitako zenbatekoa 181,5 milioi eurokoa zen. Baina Garaiko Mirakontxa, Easo eta Lugaritz Mirakontxa zatien hasierako lizitazioari erreparatuta 53,2 milioikoa zen lehena eta 38 milioikoa bigarrena 91,2 milioi
guztira. Joan den hilean Euskorrenen datuekin 2 kilometro pasatxo horien gainkostuak 162tik gora igotzen zirela argitaratu ostean, EH Bilduko Gasteizko legebiltzarkide Amankai Bilalbak galdera sorta bat erregistratu zuen Susana García Txueka sailburuarentzat. Joan den ostiralean martxoaren 21ean sinadutako dokumentu batean erantzun zuen sailburuak. García Txuekak aipatzen dituen 181,5 milioiak Lugaritz Mirakontxa eta Mirakontxa EASO zatiak beste gastu batzuekin batzetik dator. Igogailuak, eskailerak eta bestelakoak. Gastu horiek ez zeuden jasota ordea hasierako lizitazioan. Gertatzen dena da, dirudienez, sailburuak zaku horretan sartu duela Mirakontxa EASOren bigarren fasea 2021ko urtarrilean 50,9 milioietan lizitaziora aterazena ez 2017an. Hau da, lakuak obra osorako kalkulatutako kostua eskailera, igogailu eta elementu guztiekin bere 130,6 milioikoa zen hasierako urte horretan. Ordindutako gastuei buruz galdetuta, sailburuak bere erantzunean adierazi du eta hemendik aurrera kopuru zehatzak emango ditugu 2024ko abenduaren 31an 177.422.619 eurokoak zirela, baina egiteko dauden gastu batzuk 37.378.124 eurokoak izango direla, hau da, 214.800.754 eurokoak. 2017an obrak esleitu zirenean aurrikusitakoa baino 115 milioi gehiago dira, 100,15,2ko igoera. Lakuako kalkuluekiko eskuzabalak izanik beraz, lizitazioaren hasierako aurrekontua erreferentziatzat hartuz gero, gainkostua 84,2 milioitan geratzen da. Beste modu batera esan da, 130,8ko gainkostua gutxienez. Duela ia 4 urte 2021ko maiatzean orduko garraio sailburu Iñaki Arriolak guztizko gastua 227 milioi ingurukoa izango zela esan zuen. Aurten urtarrilean bertan Euskal Trenbide sareak 232 milioiko guztizko aurrekontuaren zehaztapena egin zuen. Deigarria da oraingo mugikortasun iraunkorreko sailaren aurreikuspenak txikiagoak izatea. Kaleko Afari Solidarioak eta Hiritarron Harrera Sarea Donostiako udaletxean izan dira etxeragabetze arrazista gutxiago eta udal baliabide gehiago aldarrikatzeko azaldu dutenez, kanpaina bat egiten ari dira magrebtarren kolektiboa segurtasun ezarekin lotuz. Garazi Mondutxi. Ez daudela kalegoeran nahi dutelako, baizik eta hori delako hirian lehen hilabete luzeetan eskaintzen zaien gauza bakarra. Udala aterpetxeak 3 hilabetero 5 gau bakarrik eskaintzen ditu. La Sirena neguko aterpetxea 100 plaza librerekin utxik egonda azarotik martxora gazte horientzat 5 gau izan ezik. Ulertzeko alda hori, guretzat ez da onargarria plaza batzuk utxik egotea udalaren motivazio politikoengatik. Informazioaren aria. Goizeko 8:26 Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoko irakasleak modu bateratuan mobilizatu dira Donostian. Greba deialdi honen 7. lanuztegunean hezkuntza sailari dei egin diote eduki zehatzak proposatuko dituen negoziazio maila deitzera eta euren eskariak seriotasunez hartu ezean grebekin jarraituko dutela berretsi dute. Hezkuntza publikoan lan baldintzak hobetzeko presio egin nahi duten negoziazioetan aurreko 2 egunetako mobilizazioak jendetsuak izan ziren bezala, ostegun honetan indar erakustaldi berri bat egin dute lan baldintzak hobetu hemen eta orain erabakita lelopean Donostiako bulebarretik abiatuta irakasleak modu bateratuan bertan protesta egitera deitu baitituzte ELA, LAB, Steilas eta Komisiones Obreras sindikatuek. Labeko hainbat militantek Donostiako errepide bat moztu dute Iba eta auzoan. Datu zehatzak emateko zain sindikatu deiltzaileek berretsi dute jarraipen zabala izan dutela mobilizazioak aurreko 2 egunetan 175aren bueltan kokatu zuten. Greba ziklo honetako 7. egunean aipatu sindikatuek berretsi du hezkuntza sailak euren aldarrikapenak negoziatzeko borondaterik gabe jarraitzen dutela eta orain arte egindako keinu eta mugimenduek grebak bertan bera uzteko helburua baino ez zutela. Hezkuntza publikoko irakasleek 15 urte daramatzatela lan akordio eguneratu gabe nabarmendu dute
eta euren eskari nagusiak berretsi dituzte, lankargak arintzea, plantillak gaztetzeko plan egokia ezartzea, enplegu publikoa finkatzea eta bermatzea, erosteko ahalmena berreskuratzea eta lan osasuna, euskara eta hezkidetza bermatzeko neurriak hartzea. Datorren astean beste bi greba egun egingo dituzte, aste artean eta aste azkenean 5 eguneko greba deialdi honekin denera 9 egun egingo dituzte greban. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko UGT-ko idazkaritza nagusia utzi berri duen Raul Arzak EITBen adirazi du euskara eskakizunen eztabaidak norabidea galtzera eramaten ari gaituela. Artzaren ustetan larria da egoera. Batzuen eskari zorrotzaren ondorioz urteak administrazioan lan egiten ari diren asko galtzen ari direlako beraien lanpostuak. Ahora nos estamos encontrando con que trabajadores y trabajadoras que llevan 15, 20 años trabajando en las administraciones, pues están perdiendo su puesto de trabajo, no por no saber euskera, sino por no tener el perfil lingüístico requerido. Une honetan Madrilgo zuzendaritza jarritako talde kudeatzaile batek gidatzen du Euskal Autonomia Erkidegoko UGT sindikatua. Idazkari nagusi berri izateko aukeren artean Xuri Artza, Raul Artzaren arreba egoteak polemika piztu du eta honen inguruan ere galdetu diote. Y siempre digo lo mismo, nadie pone en duda que Iñaki Williams y Nico Williams sean hermanos, ¿no? La gente son los mejores jugadores que tiene el Atleti y eso pone en valor, y eso es lo que nosotros poníamos en valor. Xuri Artzaren ibilbidea nabarmendu ostean Raul Artzak azaldu du inork ez duela zalantzan jartzen Iñaki eta Nico Williamsek elkarrekin jokatzea onenak direlako. Ez dakigu, Atletik zalea ote den Raul Artza, bai ordea, bere maila sindikatuko Williams anaiek zelaian dutenaren pare jartzen duela. Informazioaren aria. Frantziak eta Britainia Handiak misio militarra bidaliko dute Ukrainara herrialdeko armada entrenatzeko xedearekin. Herrialde aliatuetako 30 buruzagi ingururekin Parisen egin duten bileran emandu albistaren berri Macronek Ukrainan gerra osteko balizko segurtasun bermei heltzeko batzartu dira. Celui-ci a aussi conclu un mandat qui nous a été donné par nos collègues et au fond ils nous ont demandé avec le Premier ministre Starmer d'assurer ensemble le copilotage de cette coalition. Errusiari ere kritika zuzena egin dio Frantziako estatuko presidenteak Ukrainaren 30 sueten proposamen ausartari muzin egiteagatik. Goizeko 8:30 dira. Kirol aria naiz irratian. Hiru eta huts galdu du Osasunak Bartzelonaren aurka eta dagoeneko Atletiken aurka igandean jokatuko duen derbiari begira jarri dira gorritxoak. Atzeratutako partidatzuen Osasunak garaitezina dirudien liderraren aurka 10 minutu iraun dituzte gorritxoek Ferran Torresek Kataluniarren lehena egin duen arte. 18an Sergio Herrerak penaltia egin dio Olmori, 5. txarteloria ikusi du atezainak eta ez da igandean San Mamesen izango. Geratu egin du penaltia Herrerak, baina Aimon Kaiola area barruan zegoelako errepikatzea agindu du epaileak, berriro geratzea lortu du Herrerak, baina ezin izan du baloia heldu eta Olmok bigarren kolpean egin du gola 77an egin du Lewandowskik Bartzelonaren 3. Eta Lukas Egibarre snowboard munduko txapelketako finalean sartu da lehen sailkapen txandan 17. postu eginda. Dena den, sentsazioak ez dira onenak izan, Basque Teami eginiko adirazpenetan azaldu duenez. Sensaciones no son las mejores que hemos querido buscar. Pero es que es un poco lo que hay. Al final vengo de la lesión, ha sido una lesión importante, aunque lo he recuperado bien y lo he llevado todo muy bien, me ha costado mucho encontrar el ritmo, había cosas que no sabía por qué no iba más rápido. Entonces, pues eso lo hemos arrastrado un poquito, pero bueno. Gaurko egunean finalean egotea lorpen handitza hartuko luke Donostiarrak. Hombre, sería cumplir el objetivo, pero con creces, porque es lo que te digo. Hemos ido como arrastras toda esta temporada, sabíamos que iba a pasar esto, solo que la primera competición de Cervinia pues me hizo como una... Eta Kataluniako boltan txirrindularitzan lider berria da Juan Ayuso eta Mikel Landa 3.
UEako txirrindulari Kataluniarrak oso gutxigatik aurreratu zuen helmugan Primoz Roglic, sailkapen nagusian Ayusok 6 segundoko aldea du Rogliceko eta Landak 11 segundora du aurreneko postua. Etapa ikusgarria izan zen, oso gogorra, eta euskal txirrindularitza lasterketa buruan ibili zen. Caja Rural Alex Molenarren bidez eta Kern Pharma Mats Welsdelsek ordezkatuta eguneko iesaldian. Azken zatian Mikel Landa bikain ibili zen. Mungierra ia Ayusoren eta Roglicen parean izan zen, gainerako txirrindulari guztiak baino indartsuago. Gaur laugarren etapa ere mendian protagonista, San Vicentek de Casteltzetik abiatu dira txirrindulariak eta Montserrateko gainean izango dute helmuga. 2 mendate puntuagarri, bigarren mailako Turo del Puig eta helmugartuko duen Montserrat lehen mailakoa. Amaia Zubiriak jaso du Monzon Ganuza saria euskal kulturari eta musikagintzari egindako ekarpena aitortzeko. Saria emateko ekitaldia atzo izan zen Bergarako seminarixo aretoan eta nabarmendu zutenez Zubiria euskal musikaren historian ezinbesteko figura da. Bere ahots gardena eta interpretazio sentikorra azpimarratu dute. Esan dute ezagunak direla hauek eta Haizea taldearekin hasi eta bakarkako ibilbidan euskal musika tradizionala berritzen egindako lanare goresgarria dela nabarmendu dute. Eta bestalde, txandalari abestia kaleratu du ostegun honetan, Barniz taldeak uztailaren 24-tik 27 lakuntzan egingo den azken atortxurrokeko auzolanean parte hartzeko dei garbia dugu hau, rap doinuez jantzita eta letra mamitsuarekin. Atortxurrok posible egiten duten txanda horien guztien errepasoa egiten du, Barnitzek kantuan eta bideoklipean ere, barrako txandalariak, garbiketakoak, Gune Seguruko talde feminista eta komunikazioko argazkilari eta bideogileak besteak beste. Garbiteko ambipur la banda, outfitik ederrena fardatzeko txandan. Zalantzan ze txandal adidas, ketxua, kasuan, kasu, jantzen naiz kasual. Beto batekin eutxi udari, txandalero, txandalera, txandalari. Txupito jinkas, kaina eta kali, txandalero, txandalera, txandalari. Izagile zein argazkilari, txandalero, txandalera, txandalari. Kakalarrita, komuna garbi, txandalero, txandalera, txandalari. Kaina, bikaina, birrita, pultxerakin ez da ikusten gastatzen duzun gita. Eta alduden larun bateko goizean, eguzki eklipse partzial bat ikusialko dugu Euskal Herritik, hodeiek uzten baldin badigute behintzat. Ia 4 ordu iraungo ditu fenomenoak eta ordu aproposenean helduko zaigu goizeko, 12 laurden gutxietan ikusiko da egokien geurean. Urteko lehen eklipsea asteburuan eta goizez izango dugu. Partzial izango da, alegia ilargiak ez duela eguzki osoa estaliko zati bat baizik. Larun bat honetan, hilaren 29an Euskal Herri osoko txokoetatik ikusi halko da, hodeiek ez badute estaltzen behintzat. Europako zati handi batean, Afrikako ipar-mendebaldean, Errusiako iparraldean, Groenlandian eta Estatu Batuetan ikusi halko da eklipse partziala. Mendebaldetik hasita eta ekialdean amaituta. Javier Armentia astrofisiko eta komunikatzaile nafarrak naizen idatzetako artikulu batean eman ditu kontuan izan beharreko gako nagusiak. Eklipseak ia 4 ordu irautea espero da, fenomenoa ilargia eguzkiaren aurretik pasatzen hasten denean hasiko da eguzki diskoaren goiko eskuinaldetik. Gurean goizeko 10 eta 54 minutu aldera izango da. Eklipsearen amaieraraino eguzkiaren goiko partetik igaroko da goiko ezkerraldea soilik estalita egon arte, hori goizeko 12 eta 39 izatea espero da. Eklipsea hoberen ikusteko une zehatza iragartzea zaila da, baina astronomo gehienek diotenez gurean egokien goizeko 11 eta 46 ikusiko da. Armentiak ere betiko gomendioak berretxe ditu, ez begiratu eguzkira sekulan zuzenean eguzkitako betaurrekoekin bada ere oso arriskutsua izan daitekerako. Betaurreko egokiak eros daitezke denda espezializatuetan eta bestela soldadore baten maskarak balio dezake 14. zenbakikoa bada edo handiagoa. Ez ahaztu asko direla ospitalean bukatzen dutenak eklipse bat ematen denean gomendio hauek ez jarraitzagatik. Nafar astrofisikonek gainera larun bat honetakoa 2026ra begirako entsaio aproposa izan daitekela iragarri du. Izan ere, datorren urteko abuztuaren 26rako beste eguzki eklipse bat dago iragarrita eta kasu honetan eklipse totala izango da.
Informazioaren aria. Bakarrik edo soilik. Noiz erabili behar duzu bata edo bestea? Bakarrik eta soilik hitz baliokideak dira, sinonimoak. Baina beti dago baina bat. Dagokien elementuaren atzean jarri ohi ditugu eta ondoren izaten dute aditza. Adibidez? Aurten 15 egun soilik izango ditu oporrak hartzeko. Alegia 15 egun bakarrik? Bingo. Ba, ze gutxi. Adibide bat zen Nerea? Badakit, Ander, badakit. Ba, adibide gehiago izango dituzu Adi eta Ari Naiz Irratiko podcastean. Astelehenetik ostiralera, iluntzeko 9:10 gutxitan eta podcast plataforma guztietan. Adi eta Ari. Euskara lantzeko Naiz Irratiko podcasta. Hartu egunero 6 minutu eta hobetu zure euskara Naiz Irratiko Adi eta Ari podcastarekin. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arbiola Albeniz. Alderantziz, bueltan da. Tarota, bizipenak, hausnarketak eta beste hainbat aldrebeskeria. Denboraldi honetan, arkano nagusietatik arkano txikietarako jauzi egin dugu. Suaren eraldaketa eta sorkuntza bidean ariko gara. Bertsolaritzaz, musikaz, elkartasunaz eta indarkeriaz besteak beste. 2 astean behin, ostiraletan, arratsaldeko 7:00, Naiz Irratian. Ba, mentzan herri batian, jauntxo bat, gizon doktore bat, ederra, jendiakin harriman onak zitun. Ai, Nasio, entzun aldezu. Berriz ere, bai, hauek sortia edukiko dute alako kotxia erosteko. Eta Inasiok beti badakizue, atzetik. Bai, naska, bai, Fermina. Egin ezakurrea. Orduan astoak, isatxa altxatu zuen. Eta pla, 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 pla! Ui, ama, asto hau zoragarria da. Periko, etorri, gaur gabien, zu geratuko zara, erropak zainketan. Eta norbait gerturatzen bada, kendu jozu, erropak lapurketako gogue. Baina eske ogia hundiagoa zen. Eta harrituta eta pizka beldurtuta nagusiaren gana joan eta aizu hau atera da. Agian, eman beharko genioke. Eta gizonak esan zien, ara, ni soldadu zahar bat naiz, eta armadatik bota naute zaharra naizelako eta nun baita zutalako zertarako balio, eta 2 txampon besterik ez didat eman. Eta bakarra gelditzen zain, ne baduzu, ara, zuentzat hau. Ala bazan ipuinak podcasta entzun gai duzue Spotifyen eta Naizeko YouTube kanalean. Eta irratian zuzenean, larunbat eta igandetan goizeko 9:00 albistegia amaituta. Heldu da ostirala, baitare analisi mailari tartea egiteko tenorea, goiz honetan gurekin dauzkagu Maider Galardi eta Laura Mintegi, EHUko irakasleak, egunon? Egunon. Bai, egunon. Asteburua heltzeko gogoz? Bai, esan bai, Ni bai. Ez dakit, ordu aldaketa datorrela eta ni ez nago oso animatuta honekin. Ba, bai, hain justu horri buruz hitz egin beharra dugu, ze niri ere beldur puntxu bat ematen dit, gutxixago egiteko aukera eta horri ohitu beharra, baina esandakoa, ordu aldaketa datorrela, asteburu honetan, larun batean gaueko ordu 2etan, gaueko 3 izango dira. Honen bestez, lo egiteko ordu bete gutxiago izango dugu, baina trukean eguzki ordu bat gehiago. Lagun arteko edo familia arteko aipagai izaten da hau, nabarmenki aipatzen da nola eragiten digun aldaketak, ala noiz izango ote den azkeneko aldaketa.
Aldaketa hori ondo datorkigu. Salba? Egiteko ordubete gutxiago izango dugu eta beste batzuek parranda egiteko ordubete gutxiago izango dute. Ondorioz, beranduago argituko eta ilunduko du egunak. Ordu aldaketak astoratzen gaitu edo behintzat egun batez gure errealitatearen pertzepzioari astindu bat ematen dio. Adituek hori diote behintzat. Kalera atera gara ordu aldaketa eragina ote duen jakiteko. Aldaketa hori ondo datorkigu, baina ez dakit ordu aldaketa hau oitzia egun batzuk behar ditugu oitzeko eta... Eguzkia gehiago edo gutxiago ikustia, bai nire humorean egin zuzena du. Ez, zer gutxi, batzutan nabaritzen da logiteko orduan, baina ez dit ezer eragiten. Egunerokotasunan ere egun batetik bestera ordu lo aldaketa nabaria dauzkat, así que ez dut inoko... Bai, loa beti importantia da, ez? Orduan, lo gutiago egiteak beti eragiten du. Ordulariak ordubete aurreratu beharko ditugu, gehienak ordea bakarrik aldatuko dira. Automatikoki zein aldatzen den eta zein manualki galdetu dugu, batzuek zalantza dute. Mugikorra badakit automatikoki aldatzen dela, erlojuak, eskuko erlojuak automatikoki ez, manualki, labekua ni behintzat automatikoki aldatzet, eta etxeko ordulari danak manualki. Nahiko nuke manualki aldatu behar izatea, baina desgrazia zorai dena digitala den garaiontan eta konektatuta bizi garen garaiontan ordua bakarrik aldatzen da, kasi-kasi kezkara konturatu ere egiten batzen ordua aldatu egin dela, ez? Ahots gehienak 2019an Europako Parlamentuak ordu aldaketa bertan bera uzteko legea onartu zuen. Dena den oraindik ez dago indarrean. Zer pentsatzen dute herritarrek honen inguruan eta entzun dugunez batzuengan eragin handia du. Ordu aldaketaren aldekoak ala kontrakoak dira. Nik uste dut azkenian udako ordutegia nahiko ondo dagoela, azkenian goizian zu jaikitzen zarenian gaua moduan dagoelako. Eta gero dakazu ordu gehiago aurretikan, normalian. Une oro denbora, ordu aldaketa egiten egotia, azkenean eragin zuzena izango du eta du gugan, eta hori kentzia, igual, psikologikoki eta fizikoki dauden aldaketak, eta eten egingo ditu. Ni alde nago, esan, neguan goizez ordu bete lehenago argia eukitzeak nik uste goizez bizitza egiten dugun hori oso ondo datorkigula, ze azkenean. Eguzki orduak inoaten garen biztartean eretako ongi da. Beraz. Ahots gehienak aldekoak badira ere 2026an teorian ez dugu ordu aldaketarik egingo. Teoria ala praktika den zehazteko gurekin da Mirari Antxustegi, EHUko irakaslea bioenergian aditu egunon. Egunon. Noiz arte izango dugu ordutegi aldaketa? Momentuz ez dakigu, komentatu duzuen bezala, intentzioa eta mugitzen hasi ziren 2019an hau eteteko asmoarekin, baina gero ez du aurrera egin. Momentu ziur, nahiko ziur, dakiguna da, datorren urtean oraindik aldaketak egongo direla. Hau da batez ere planteamenduak egiten direnean 5 urtekoak izaten direlako, honelako aldaketak egiteko orduan, eta 5 urtekoa 2026 arte aurre ikusita dago. Orduan suposatzen da gutxienez, aurten eta datorren urtean oraindik ordu aldaketak egongo liratekela. Eta gero ikusi beharko litzateke 27tik aurrerako 5 urteko tarte horretarako ze aurre ikusten daben edo zer planteatzen den. Horre, prozesua badirudi apaldu egin dela, zu zeuk azaldu duzu, 2027an, 26an erabaki beharko dela zer egin ondorengo 5 urteko ziklo berriarekin, zergatik gelditu zen apaldua? Kasu askotan, ez talako bakarrik erabakitzea zer aldatzen den ala ez, baizik eta ez baldin badugu aldatzen sorduteekin geratzen garen. Negukoarekin edo udakoarekin.
eta gero kontuan eduki behar da, Estatu Espainola barne, badaudela herrialde batzuk Europan, ez daudenak bere eguzki denborarekin bat, beraien ohiko ordutegian. Suposatzen da, teorikoki eta geografikoki, Greenwicheko meridianoak ematen duen orduarekin joan beharko ginetekela, hau da, Erresuma Batuan edo Kanarien edo Portugalen daukaten orduarekin, baina beste arrazoi historiko batzugatik joan den mendeko 40. hamarkadan aldatu egin zan ordutegia Europako erdialdekora, eta orduan ez gaude gure berezko ordutegian hasteko. Orduan hor ñabardura asko daude eta kontra jarritako iritziak daude eta ez dago oso argi ze ordutan geratu egin beharko gineteken. Hain zuzen, testuinguru historikoarekin lotura handia dauka orduaren aldaketa. 1916 urtean egin zen lehen aldiz ordu aldaketa Alemanian, argi gehiago izan eta ikatza aurrezteko, lehen mundu gerrako testuinguruan, eta aldarrikatu zen aurrezte energetikoa. Ez dakit, aurreztu alda? Ia, aurrezpen bat badago, bebai eduki behar dena kontuan da, ideia hau sortu zenean eta aldaketa hauek egiten ari zirenean, ze motatako sozietatea eta modelo energetikoa geneukan, ze modelo industrial geneukan, eta zelako pixua zeukaten erabiltzen ziren energia iturriak beraiek ere. Orduan, nik ez dut dudan jartzen 1916an eta gero adibidez hemen beranduago hasi ziren, baina hemen jartzen hasi zirenean ere, bazeukala oinarri bat energia eraginkortasunari begira. Baina gaur egun hori onespena oso txikia da. Orduan, lehen zentzua zeukanak behar bada, ez dauka horren besteko zentzurik. Kontuan izan behar dugu, gaur azkenengoko, orain dela 2 urte, egin diren azkenengoko neurrietan, IDAE da Instituto de Diversificación y Ahorro de Energiak, estimazio bat egin zuen zenbateko aurrezpena, benetako zelako aurrezpena zaukan aldaketa hauek egitea, eta zan argiterian 5%. Hain zuzen... Bai, hain zuzen horre, aipatuta nola, guk Berlineko ordutegiarekin egiten dugun bat, aipatu dugu, 1940 urteko erabaki horiek tarteko, noski hor, helburua hori, ordu aldaketarekin, pixkat ezbaian gelditzen da, ezta? 1940an Frankok Berlineko ordua ezarri zuenean, berak uste momentu horretan uste zuenik betirako izango zanik. Uste dut honelako mugimendu simboliko bat izan zana, azkenean itxastira geratu zana. Zezan egonkortu 1940 arte. Orduan, horrek Alan dabe, azkenean da, aukeratzea ze ordutan funtzionatu nahi dozun eta horren arabera zu antolatzea. Baina horren aldaketa horren ondorietako bat adibidez da, zergatik Estatu Espainolean Europako beste herrialde guztietan baino beranduago egiten ditugun gauza guztiak. Beranduago altxatzen gara, beranduago bazkaltzen dugu, beranduago afaltzen dugu, horre guztiak datoz desfase horrek sortutako inertziengatik. Horra hain zuzen, asteburuan hitz egingo dugu, logurez, ala gozez, espero gabeko orduetan, sentsazio hauetatik harago ordu aldaketak izaten du eraginik gure osasunean? Dana gehien bat afektatzen duena lua da. Gertatzen dena da luak berekin ekartzen dituela beste gauza batzuk jendea dago, bere animoan, bere ziklo zirkadianoetan ere bere eragina dauka, badago jendea depresio kutsu bat sentitzen duena, umore txarra, egonezina.
Baina, bueno, normalean, eta gero beti gertatzen da lesonako aldaketak eta egoten direnean, badaude, biztanlegoaren sektore batzuk basko sare gehiago igartzen dutena, beste batzuk baino, umeak eta jende nagusiak, oraindik gehiago sentitzen dituzte honek gauzak, baina orokorrean egun pare baten pasatzen da, osea, egokitzen gara. Eta azkenik aukera ezberdinen artean, ordu bat finko utzi beharko balitz, zer izango litzateke egokiena zure ustetan? Hombre, nik uste dut hurbiltze izango litzatekeela gure ordutegi naturalera, orduan udako ordutegia niri iruditzen zait egokiago izango litzatekeela. Baina horbe danetarako daude iritziak, zuek galdetu diozuenean kaleko jendeari esaten zuten bezala. Hemen azkenengoz nik ikusi ditudan galdeketetan eta esaten zuten bi herenek nahiago luketela udako ordutegiarekin egotea, eta 24%ak nahiago zuelan negukua. Gehienak esaten dute udako ordutegiarekin gustora egongo litzatekeela, baina zein izango litzateken zuzenena, ikusteko dago. Ziur, beste golako erabakiak hartzen direnean bezala, norbait egongo dela kontran, baina, bueno, Eta kasu honetan agian zuzenketa bikoitza izango da, hor egokitu beharko zelako Berlinetik Londreseko erreferentziara? Bai. Baina, bueno, gauza biak alde berean egin ahal izango lirateke. Adi egon beharko dugu, segiari zor, eztabaida hau apaldu eginda, baina asteburu honetan denok ibili gaitezke kexuka ordutegi aldaketaz. Mirari Antxustegi, HUko irakaslea, eskerrik asko goizonetan gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zeueri. Bueno, agur. Agur. Partekatuko dugu analisi mailan, aipagai, bitxi hau, ez baita gauza makala ordu aldaketarena, eta Maider eta Laura zuen iritzi ezagutu nahi dugu. Amaitu beharko luke orduaren aldaketak, edo ondo ikusten duzue ordua aldatuz joan behar izatea, Laura? Esanik aldatu egingo nuke, egonkortu egingo nuke, aldaketarik ez egin hemendik aurrera, baina, bueno, entzun dugunagatik itzienez urte betez oraindik ere egongo da aldaketa, ez? Nik uste dut, ez dakit, desegonkortu egiten gaituela, ez? Ni banaz augitariko bat asko afektatzen duen ordu aldaketa honek, eta agian izango da adinean aurrera goazela, beti entzun da neukan aurrei eta nagusiei egiten diela eragin handiena, eta niri gero eta gehiago egiten dit, hori aitortu behar dut. Gainera, argi esan du berak, ez? Ez dago arrazoi ekonomikorik, ez dago energiaren aldetik ere, gaur egun ezin da defendatu, inertziagatik segitzen dugu egiten, baina ez dago onura argirik, ez? Nik ere enuke aldatuko, hau da, aldatuko nuke aurten azkena horrela, udako ordutegia izan dezagun, eta gehiago enuke aldatuko. Ez personalki gehiagi eragiten didala, ikusiko dugu, baina ez printzipioz, baizik eta, zerren arabera eta nola, eta ze arrazoietan oinarrituta dagon aldaketa hau horrek ere zer pentsa ematen digulako, ez. Bada modernidadearen ezaugarrietako bat, Gidensek esaten du dela denbora kontrolatu ahal izatea. Denbora gizakiak eduki ahal izatea bere nahietara, eta niretzat hau oso adierazgarria da, ze hori ez goaz tokatzen zaigun erritmoan, baizik eta politikari batek momenturen batean hautatutako aliantzaren erritmoan, momentu batean, justo herrialde horrek, baina beste gobernu batzuekin, hautatu zuelako, ona izan zitekeela, bizitza mota edo produkzio mota kapitalista baterako. Eta horrelako adibideak aurkitzak, esan denboraren kontrola nola dan politikoa eta nola dan soziala ere, hori ikusi dezakegu munduko beste toki batzuetan. Esate baterako Txinan, ikusi ze handia dan, eta ordu bakarra dauka.
denek ordu bera mantentzen dute, ez? Eta hori ere, eromen bat da, zezu pasatzea ezakite, imaginatu, Nepaletik Txinara, edo Mongoliatik Txinara, eta Pekinen eta ordu bera daukate, ez? Eta berez daukate 5 uso horariotako desfasea, adibidez. Orduan, bueno, horrek zer pentsa ematen dit ere herrialdeko munduko herrialden 40% bakarrik izatea oraindik erlojuak egokitzen ditugunak. Nizaki lagun kolombiarrekin edola hitz egiten detenean, grazia egiten die ordu aldaketaren historia honek, ez? Eta esaten die, orain 5 ordu gertuago gaude 6 beharrean, eta horrela. Eta bueno, uste eta honek bai ematen dula aukera, noski, gugan ze eragin duen eta loan eta lo horrek ze estresa eragin dezakeen eta bar, aztertzen, baina baita ere interesgarria iruditzen zait, politikoki eta soziologikoki ze eragin duen edo nola kontrolatzen joan gehan denbora, horri buruz pentsatzeko aitzakia bat iruditzen zait egia ez. Akaso aferaren elementu interesgarria azalerazi diguzu, Maider? Laura, zuk ere bat egiten duzu honekin? Bai, apunte bat horren gainean, ados natorre, bat natorrerarekin ados nago. Hain zuzen ere denboraren kontrola, hori ikusi izan dugu, aldatu nahi izan denean, ez bakarrik ordua, egutegia, aldatu nahi izan denean, eta zenbat eta totalitariagoa izan sistema politiko bat, areta alegin handiagoa eginda hori aldatzeko, ez? Bueno, Napoleonen 18. brumarioa daukagu gure hurbileko historian ikusteko nola aldatu nahi izan den, eta Elizak ere egin ditu alegin horiek, eta egutegi diferentea daude. Hain zuzen ere, momentu batean, agintari batek konsideratu duelako era edo garai berri bat, hasiko zela berarekin, eta egutegia bera ere aldatzeko beharra zeukatela, ez? Kasu honetan, ordu honen aldaketan, arrazoi ekonomizistak eman ziren, desmontatu izan direnak denboraren poderioz, eta hori aditu honek ere konfirmatu berri digu, eta edozein kasutan ere, hori de seinale bada nola, normalean, arrazoi ekonomizistak ipini egiten diren ongizatearen edo arrazoi humanisten gainetik, ez? Eta bueno, bai, gaiak ematen du sakontzeko eta izuzen ere gizartearen azterketa polita egiteko. Hain zuzen, kontuan izango dut, hurrengo elkarrizketarako ere. Goizeko 9:00 dira. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9:00 dira. Vladimir Putin, Errusiako presidenteak Ukraina aldi baterako gobernu bat sartzea proposatu du ostegun honetan. Nazio Batuen erakundearen eta Ameriketako Estatu Batuen babestean egingo litzateke hau, besteak beste, hauteskundeak egin ahal izateko eta horren ostean bake akordio bat lortzeko negoziazioak hasteko. Salva Badiola, egunon. Egunon, Peia, eta egunon entzuleok. Vladimir Putin, Errusiako presidenteak esan bezala Zelenskiren gobernua aldi baterako administrazio batekin ordezkatzea proposatu du hauteskundeak egiteko. Arazo guztiak bide baketsuen bidez konpontziaren alde dagoela esan du Errusiako estatuburuak, baina Errusiaren segurtasuna epe luzerako ikuspegi historiko batetik bermatu behar duela azpimarratu du. Bere aldetik Zelenskik onartu egin du Ameriketako Estatu Batuakek proposatutako erabateko suetena, baina Putinek baldintza batzuk jarri ditu energia azpiegituretan eta itsaso beltzean sueten mugatu bat hasteko. Hauekin gelditzen gara eta unaren ondik norakoak aipatzeko. Oñatza Izpuru, egunon. Egunon Peia eta entzule guztia, bai, gaurkoan Begoña Pedrosa Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza sailburua izango da, agerraldi egingo duena eta azken egunetan hezkuntzako irakasle publikoen greben inguruan adierazpenak egingo ditu, zer nolako adierazpenak diren, baikortasunik egon ote daiteken adierazpen horietan akordioren batera iristeko. Bestalde, Bizkaiko batzar nagusietan ogasun batzordea izango da gaur, zerga doikuntza hitz egingo dute, gogoratu bertan EAJak eta PSek gehiengoa dutela. Bestalde, Kontseiluaren urteko batzar nagusia espero dugu Iruñean, agerraldia egingo dute euskararen normalizazioaren erronka nagusiak eta abenduko ekimenaren data eta formatua aurkezteko. Lab sindikatua berriz agerraldia egingo du euskara hizkuntza eskubideen urraketen bueltan izango da
goizeko 10etan, Gipuzkoako Aldundian. Araba euskarazek ere kantu eta bideoklipa aurkeztea espero da gaur. Euskal Herria Bildu bestalde agerraldia egingo du Donostian, berretxaren publifikazioaren lehen urtemugan, proposamen berriak espero da etortzea zentzu horretan. Ez dakit Pelli juergarako gogoarekin zauden ala ez, baina alaneko bazenu, gaur 10 orduko festa dago Bekene, 8:30 hasi eta goizeko 6 arte Chill Mafiaren azken kontzertua, festa paregabea eta ziur bate baino gehiagok biharkoan goizeko 6 bukatu eta jarraituko duela juerga. Bestelakoan, Asins Oteiza Palazuelo Arandiakoari itxura ematea erakusketa aurkezpena izango da Artiumen eta esan bukatzeko Maite Gurrutxagak Tapakia albuma aurkeztuko duela. Ba nahi baduzu oinatz, bekera bidartu eta jasoko izut ere, etxetikan. Venga, guazen elkarrekin. Aski baietz. Gerarte. Aio. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan badago nabarmentzeko jazoerarik? Lasai ditugu errepidea, Pelli. Ederto, eguraldiari dagokenez esango dugu, temperatura freskoa dauzkagula goiz honetan, une honetan behintzat 13 gradu dauzkagu Donostian, 12 Baiona eta Bilbon, 10 Donibane, Garazi eta Maulen, 9 gradu Iruñan eta 7 gradu Gasteizen. Eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzeak. Giro motel eta kaskarxamararekin jarraituko dugu ostiral honetan ere. Goizean goizetik hasita zerua estalirik egongo da ia lurralde osoan, soilik lurraldaren hegoaldean eta ekialdean izango dira ostarte batzuk. Hodei hauek euri zaparrada batzuk utziko dituzte, zaparradak gehien bat Kantauri isurialdean botako ditu eta ekialdean, hau da Gipuzko ekialdean, Nafarro ipar partean eta iparralden, Ego isurialdean, Nafarroa eta Araba erdialdera zertxoet pasatuko da, baina oso gutxi, eta hegoaldean ateri egongo da. Arratsaldeko lehen orduetan Kantauri isurialdean ere euria gutxitu eta aterunak luzatu egingo dira, baina gauean berriz ere euritrako joera handiago hartuko du, bereziki azken orduan fronte baten bitartez. Ego isurialdean arratsalde guztian zehar eguraldi lasaia nagusituko da. Haizeak ipar-mendebaldetik bizi xamar joko du, bereziki hegoaldean bertan bolada zakar batzuk utziko dituelarik. Temperatura minimoak antzeko kokatuko dira, 2 eta 10 gradu bitartean errenduko dira. Maksimoek gora ingo dute, gradutxo bat edo beste bada ere, Kantauri isurialdean 12 eta 15 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 9 eta 17 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak aldiz, Erriberan. Historiak idatzidako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan, historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3:00, naiz irratian. Etxean berrikuntzak egin behar dituzu, behar duzun guztia daukagu. Sukaldeak, bainugelak, zeramika, armairuak, leihoak, zoruak, ateak, denedarik leku bakar batean. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena eta aholkularitarik onena mota guztietako etxeetan espezialistak direnen eskutik. Bai, Alkainen! Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. Gabon. Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josune Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai, egualdi honekin, eta kantu berri ateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta 4 eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratia.
Goizeko 9:06, Donostia albisteren erdigune dugu, azken ordu eta egunotan, bai politikoki, EAJaren batzar nagusia atano frontoian burutuko baidelako, baina baita arlo sozialean ere eragile ezberdinek egiten dituzten aldarrikepenak direla eta guzti hauetaz hitz egiteko gurean da, Eneko Goia Donostiako alkatea, egunon. Egunon bai. Bueno, garanetan naizen albiste dugu gaur, Donostiako metroaren eraikuntzek 94 milioi euroko gainkostua izango dutela, jakin nahi dugu ea zer gertatu den, aurreikuspenak nola egin dira? Bueno, berez hori Jaurlaritzak egiten duen obra da, ez da udadak egiten duena. Bai. Eta beraiek azalduko dituzte, ziur naiz, desbiderak eta horren arrazoiak, ez? Hala ere, nik uste danak gogoratzen dugu da, batez ere bigarren tramoan, hau da erdigunean dagoen tramo horretan izandako arazoak, hor obra istripu bat egontzan, eta horren ondorioz, obra eten, urte betez eten da egontzan, orduraino zegoen kontratua bertan bera utzi, proiektu berri bat egin beharre izan zen, aurkitu zuten egoera horri erantzun egokia emateko, eta segurtasunez jarraitu adizateko, eta adjudikazio berri bat egin zen, bigarren tramo horrena, horregaitik atzeratu ziran hainbeste danak, eta seguru aski gain kostu horren parte handienetariko bat hori izango da. Hain zuzen ere, bigarren tramo horretan aurkitu zituzten zailtasun horiei erantzuna ematea. Horren justu, deigarria dena da, berez garaiko argazkiak eta margoak ikusita ikus daiteke iaia irla bat zela, alde zarreraino heltzeko Kontxako eremu hori, hor noski, hain garrantzitsua zen eremu horretatik igaro alizatea, jakinikan. Ez egon beste aukerarik. Nik hori egia esan gertutik jarraitu nuen, zeren horregontzan den proiektu bat, Patxi López lehendakaria zenean, horregintzan denengo proiektua, eta gero gobernu aldaketa eman zenean berrazterketa bat egin gendun. Orduan sailburu Ana Oregi zedarik, nik planteatu nion, ea posible otezan pixkat atzerago joatea, menditik, batez ere San Bartolome alderago. Baino radioek ez zuten ematen. Trenbideek o trenek beraien mugak dauzkate, bai aldapari dagokionean, eta baita ere kurbak dituzten radioi dagokionean, eta lugaritzeko geltokitik egiten zan trazadua libratua dizateko, ezinbestekoa zen pasatzen den lekutik pasatzea. Beraiek bazekiten, eta hor egin ziren azterketa asko, pasatzen ari zirela ibarraren ertzetik, eta horrek bazituen bere arriskuak, eta horrek eragin zuen leku batzutan lurrak zailagoak izatean odabait esateko, ez? Eta hor gertatu zen, Mirakontxan bertan gertatu zen istripu hura, zulo bat azaldu zen, eta horrek eskatu zuen proiektu aldatzea, ziurtasun handiagoz aurrera egitea, eta horretan aritu dira orain arte, nik badakit lurrazpian praktikoki bukatuta dagoela obra zibila, orain instalazioekin ari dira, eta gainazaldean, ja urbanizazioan hasi gera, eta hemendik aurrera gelditzen zaigun tarte honetan, nik esaten dudan bezala oberantz egingo du obra horrek afekzioi dagokienean, eta tunelaren bukaeran ja argia ikusten hasia gera. Horre, atzoko osoko bilkura izan zen udalean, proposamenen artean, bertan bera gelditu zen, Loiolako kuartelen erosketagatik hitzarmenan bernegoziatzea, 73,3 milioi eurotan erosiko zaizkio Loiolako lurrak defentsa ministerioari. Posible da, prezio merketzea? Momentu honetan ez, eta ez detena ondo udartzen, eta udartzen saiatzen badiman naiz, ez zaitu gustatzen arrazoia zein den ikustea, EH Bilduk honekin daukan jarrera. Negoziaketak luze eman zuten, bere garaian, 5 urte daramazkigu gai honekin, mai gainean, eta noski saiatu gera gure aldetik aldiketa merkeen erosten. Baino, defentsa ministerioak bere irizpideak dauzka, eta azkenean, dortu genduen, akordioa dortu genduen, ez? Nahi harritzen hauena da, behin akordio hori dortuta, ordainketa egiteko partida sortzerakoan, erabaki hori udalbatzara eraman genuela, eta hau batez onartu zela, prezio horretan erostea. Eta orain, planteatzen da, hori berriro ere aztertzea, berriro ere negoziatzea. Hor ez dago biderik. Defentsa ministerioak argi eta garbi esaten du, hor ez dago eda biderik. Eta gainera uste dut horredako bide batetan saiatzeak arriskuak ere badakartza da. Alde batetik,
badakigu zein dan Madrilek bizi duen egoera, Espainiako gobernuak ze egoera duen, ez dakigu zenbat iraungo duen, baino aukera orain ematen ari da. Eta nik uste hori itxi egin beharko genduke da, den bai den. Eta hor momentu klabe bat dago, eta da eskriturak egiten diren momentua. Momentu horretatik aurrera hasten dadako kontatzen militarrak bertatik irtetzeko epea, eta gero, eta hor EH Bilduk eskatzen zuena, nik ez dut begi txarrez ikusten, baino gero egiteko aukera ere badago, behin udadak lurroiek eskuratuta jaurlaritzaren parte hartzea eskatzearena, ez? Gainera ziur nago parte hartzea emango dela, Eusko Jaurlaritzak adierazi duedako horretarako prestutasuna, baino gauden momentu honetan hau itxi egin behar dugu. Itxi egin behar dugu, aukera hau ezin dugu pasatzen utzi, eta nik atzo esaten nuen, ez? Iruditzen zait horredako planteamentuak egitea, da oztopoak jartzea. Eta berriro diot, ez dut ulertzen zertara datorren hau orain, udal batzan, aho batez onartu gendunean, prezio hori ordaintzeko partida sortzea aurrekontuetan. Hain zuzen, ez da iturri izan zena zen, eremu honetako etxe bizitza babestuak 140 ala albezain beste izan beharrote diren. Denis Itxaso sailburuak berriki lege aldaketa proposatu du, egin beharreko etxe bizitza sozialen 175-tik 160ra jaitsiz. Nola ikusten duzu neurri hau? Ondo ikusten dut. Paperean oso ondo gelditzen da 75 esatea, ez? Hori horrela da. Eta danak nahiko genuke hori egina izatea, baino egia da ere, eta sailburuak hori esaten du, askotan horredako planteamentuekin egiten diren garapenak gero ez direla gauzatzen. Eta asko zokerragoa da, 0 izatea, 160 izatea baino, ez? Eta hor, nik uste dut kontutan hartu behar dugu da beti operazioen bideragarritasun ekonomikoa. Ez badugu hori kontutan hartzen, arriskua daukagu, inoiz ez gauzatzeko. Eta hori gertatzen ari da eremu batzuetan, ez? Karga gaina handiak ezarrita, azkenean, jabeak direnak ez dute da eremu hori garatzen, eta uste dut hori kontutan hartu behar da. Orduan, ez da kasu guztietan izango, baina behintzat aukera bat izatea, kasu batzuetan, operazio batzuk aurrera eraman izateko, portzentai hori jistea, ez dut begitxarrez ikusten. Donostian hain zuzen etxe bat erostea edota alokairuan sartzea, hor garestia da, edo ezin daiteke alako abentura batean sartu, akaso zentzu honetan, tentsio eremuaren proposamena dago batetik, baina jakineko dugu, nola ikusten duzun, hor prezioaren afera hori, gorakada horiek eta honetara bideraturiko neurriak. Egoera oso konplexua da, hori aitortu beharra dago, niri asko kezkatzen hau, horrek eraginak dituedako, bizitza proiektua hirian egin nahi duen edozein gaztek benetan zaila dauka momentu honetan hori egin izatea, ez? Eta hartu beharreko neurriak, seguru aski asko izango dira, ez bakarra, ez? Gune tensionatuaren erabakia, bidean da, eta hori hartuko da, baina jabetu behar gara horrek duen eragina mugatua dela, ez du, Donostiak 75.000 etxe bizitza dauzka momentu honetan. Eta neurri horrek eragina izan dezake parkearen oso portzentai txiki batean. Alokairu gutxi dagoelako gainera Donostian. Udadari dagokionean, eta niri udadak egin beharrekoa egitea tokatzen zait, guk egin dezakegun esfortzurik handiena da garapen berriak sustatzea. Hemen guk oso garbi ikusten dugu, eskaintza eta eskariaren arteko tartea dagoela, eskaria oso handia da eta eskaintza murritza, eta hori handitu beharra dago. Arrazoi askogatik, alde batetik, Donostiak erakargarritasuna duedako, hori horrela da, eta Gipuzkoan gertatzen ari den fenomeno bat da, neurri handi batean, barnekaldetik kostarantzako joera dagoela, eta horrek presioa eragiten du. Gero, kontutan hartu beharra dago, familien konposizioa aldatu egin dela azken urte hauetan, eta lehen, etxe bizitza batean 4 persona bizi badin baziren, orain 2 bizi dira, eta adibidez Donostiaren kasuan, etxe bizitzen eren batetan pertsona bakarra bizi da, ez? Eta horrek eskatzen du, etxe bizitza parke hori handitzea, gure familien eredua aldatu egin delako, ez? Horretan gaude buru bedarri, eta gainera saiatzen gera, aurrera eramaten dugun promozio bakoitzean,
bideragarritasuna kontutan hartuta, adik eta etxe bizitza babestu gehien egiten. Hemen gertu inpernua da orain moitzen ari dan beste eremu hori, hor legeak 140 ezagutzen du, baina ezartzen du, baina 150 goaz. Posible dedako, bideragarria dedako, eta beraz hor egingo diren etxe bizitzen erdia babestuak izango dira, ez? Hori da udadetxe batek egin beharreko lan nagusia eta gu horretan ari gera buru bedarri. Horre, garapen berriak sustatzeko garaian, gaur egun ez dago modan, baina garai batean sortzen ziren etxe bizitza eta auzoak sortzeko kooperatibak, halako ereduak nola ikusten dituzu? Nik ondo, begi honez, nik uste dut hori eredu polita da, eta, bueno, kasu batzuetan gauzatu daitekeena. Eta gero beste gauza badago, zetik, bueno, garapen berrietaz hitz egiten ari naiz, baina Donostian, eta hori batzutan ez dugu gehiegi aipatzen, bueno, guk egin ditugu arau aldaketa batzuk, batez ere, bueno, lokalak ziren, lokalak zirenak etxe bizitza bihurtzeko errestasunak eskainiz, eta gertatzen ari da, eta hori ematen ari da, zenbaki altu batean, eta baita ere etxe bizitza handiak banatzeko errestasunak eman ditugu, araudia aldatuta, eta horre ere banaketa asko ematen ari dira, eta etxe bizitza berria asko ateratzen dira, ja, eraikitako hirian, bide honetan, ez? Esan dugu, familiaren konposizioa aldatu egin dela, orain txikiagoak dira, eta beraz, bueno, etxeak ere txikiagoak izan aldira, eta izaten ari dira, eta azken urteotan da oin ez daukatatua, baina desente izan dira, banatu diran etxe bizitzak, eta horrek ere merkatura etxe bizitza berriak ekarri dizkigu. Hain zuzen ere, familien konposizioa aldatuz doa, baina baita ere, beste puntu bat ere bada, gizartearen piramidea ikusita, horre, euskal gizarte zahar bat daukagula ondorioztatu daiteke, epe luze-luzera, agian sobera izango ditugu etxeak. Gerta daiteke hori edo? Nik ez dut uste. Nik behintzat Donostiaren datuak ikusten ditudanean, eta gainera Donostia zahartze prozesu horretan ere aurreratua dijoa, beste hiri eta leku batzuekin alderatuta, hemen indizeak altuagoa dira, oraindik, baino zahartze prozesu hori konpensatu egiten dute migratzaileek. Eta Donostia momentu honetan azten ari badin bada biztanle kopuruari dagokionean, ez asko, baino zeo zertxo bai, da guk izaten ez ditugun semea dabak migratzaileek ordezkatzen dituzte dako. Oso garbi ikusten da, Donostiako datuak begiratzen badin baitu. Eta hori normala da. Eta hori izango da, guretzako baita ere erronka bat, ez? Aldatu egingo dedako hiria, aldatzen ari dedako hiria, eta gainera azkar, ez? Konposizioari dagokionez, kulturari dagokionez, geroz eta aberatsagoa da, eta hori izango da urrengo urteetan abiadura hartuko duen fenomeno bat. Zergaitik, finean Donostia hiri aberatsa dedako, aukerak eskaintzen dituen hiria dedako, eta horrek, normala denez, jendea erakarri egiten du bertara, eta guk ez dauzkagun semea dabak, diodan bezala ez, azkenean, atzerritik datoztenek ordezkatzen dituzte. Hori gertatzen ari da, gaur egun. Hor, udalbatzan ere, onartu zen Donostiako Kaiko pasealekuko etxentzat plan berezia bideratzea, astearte honetan onartuko da eremuko plan berezia, hori aurre ikusi zen. Zeintzuk izan dira inguru honetako zailtasunak eta atzerapenaren zergatia? Zailtasunak handiak izan dira, hor bere garaian plan berezi bat zegoen, etxe bizitza horiek ordezkatzeko, baino gero Jaurlaritzak 2019an izendatu zuenean Aldezarra eta Kaia monumentu izendapena eman zionean, garai hartan onartutako hori bertan bera gelditu zen, etzetarrodako bat Jaurlaritzak ezarritako babes mailarekin, ez? Oraingo plan berezi berria idazten ari gera, eta hor badaukagu eztabaida bat Jaurlaritzarekin, guk, uste degudako hor eremu horretan gauza batzuk egin aldire da, eta Jaurlaritza agian puntu batzuetan zorrotzegia da, eta ez du erresten operazio horren bideragarritasuna. Uste dut hor oreka bilatzen saiatu behar gare da, guk plan berezia onartuko dugu, hasierako onarpena emango diogu, nik espero dut apirileko osoko bilkuran, eta hortik aurrera prozesu bat etorriko da, baina azken onarpena Jaurlaritzak eman behar dio. Eta hor, gu saiatuko gera Jaurlaritzarekin etengabeko harreman horretan,
adako adostasun bat lortzen etxe bizitza horiei irtera bat emate aldera. Horre, kalean bizi diren pertsonei dagokienez, kaleko afari solidarioak eta hiritarron harrera sareak agerraldia burutu zuen atzokoan, hainbat gazte Manteoko ingurutik atera izana salatu dute eta udal baliabide gehiago eskatu zituzten. Zer egingo du udalak arazonen aurrean? Bueno, nik uste, esan beharreko denengo gauza da, ez da neurrikoa, globala den arazo baten konponbidea udal bati eskatzea. Eta hori ez dut nik esaten, Iruñako alkateak esaten du, behin eta berriro ere, eta bat egiten dut, berak esaten duen horrekin horrela delako. Ez gaude lokala den fenomeno baten aurrean, baizik eta globala den fenomeno baten aurrean. Eta horrek erantzuna globala eskatzen du, eta beste erakunde batzuek ere erantzun horretan parte hartzea eskatzen du. Beste da, udalerri bat ito egingo ditzateke, globala den arazo bati erantzuna eman beharko badioke. Donostiak badauzka baliabideak eta asko gainera. Eta lurraldearekin alderatzen badin badegu, Donostia da maila altueneko baliabideak dituena, batzuetan legeak ezartzen duenaren gainetik, batzuetan ez askotan legeak berak ezartzen duenaren gainetik, ez? Eta uste dut hor gainontzeko udalerriek ere esfortzu bat egin beharko dukete da, diodan bezala hau ez da dako bakarrik Donostiari dagokion fenomeno bat, baizik eta globala den fenomeno bat, ez? Eta hori, eta horrek eskatzen du, diodan bezala erantzun zabalago bat. Ezmare jatetxeak kostako espedientea du, emakidako pleguen baldintzak ez betetzeagatik, komun publiko itxiak, eremu batzuen ostalaritzako erabila, edota sarrerako terraza dela eta udalak 5 eguneko epea eman zuen, konpondu dira arazo hauek? Ez dakit, oraindik epearen barruan gaude, eta pentsatzen dut, eta espero dut konponduko direla, baino ikusiko dugu epea bukatzen denean. Aste honetan ere, zalaparta egon zen, abiadura handiko trenaren bueltan, Lotune Azkio itsasotik ala Gasteiztik egin behar ote den dago mai gainean, herri ikuspegitik ezkio aldarrikatu zenuen EITB-en, zergaitik lehen etxi behar da aukera hau herri ikuspegitik? Nere iritzieiz, lau hiriburuak, Euskal Herriko lau hiriburuak modu egokinean lotzeko modua ezkio itsasotik da, zalantzari gabe. Adibide bat jartzen nuen, elkarrizketa hartan. Donostiatik Iruñera juteko Gasteiztik pasa beharra izango ditzateke, lehiakorra ez den ibilbide bat eraikitzea. Azken finean, autoz joatea azkarragoa delako, abiadura handiko trenez joatea baino. Eta horrek ez du lehiakorra egiten, ez? Gainera, Iruñaren ikuspegitik, Donostiatik Iruñarako bide hori Gasteiztik egitea, Iruña jokoz kanpo uzten du. Europako abiadura handiko sare guzti horretan, erabat alde batera uzten du. Ez da, nik horregaitik nioen, nire ustez herri ikuspegitik, soluziorik egokiena izango ditzateke da ezkio itsasotik. Gainera, ezkio itsasotik izan da, Iruña eta Gasteiz arteko lotura, ez da inbeste kaltetzen Donostia eta Iruña Gasteiztik pasata egingo ditzateken bezala. Gu askoz kaltetu gogoak izango ginateke Iruñatik Donostira Gasteiztik pasatu beharko bagendu, ezkio eginda Iruñatik Gasteizeak geldituko ditzateken soluzioa baino. Hori inungo zalantzari gabe denboretan eta bar. Eta gero badago ere ingurugiro ikuspegitik beste arazo bat. Nik badakit Aradarre azpitik pasatzea, zaila izango da, ziur naiz, tunelak egitea ez da erresa izaten. Baino Gasteiztik Iruñarako tramo hori aidetik dijoa. Eta hori izugarrizko trintxera bat da, gainazaldetik dijoanea. Eta horrek badauzka baita ere, eragin, ingurugiro aldetik eraginak eta nabarmenak. Eta hemen aipatzen da beti, arrazoi teknikoak izan behar direla, soluzio bat erabaki behar duena, ni ez nago horrekin ados. Arazo teknikoak izango badira, kontutan hartu beharrekoak, gauza asko ez genituzke egingo. Eta egiten dira, badago edako herri ikuspegi bat, badago edako apustu bat, eta hori den esten dadako, ez? Eta nik uste hori den etxi behar dela. Herri ikuspegi hori eta apustu politiko hori. Eta teknikoki zailago edo errezago izango da, merkeago edo garestigoa, baina elementu guztia jarri behar dira jokoan, ez bakarrik teknikoak.
den analisi mailan hausnartzen ibili gera denboren bueltan, ordu aldaketa dela eta ondorioztatu dena da, denboraren kontrola, gizakiak denborarekiko duen kontrola ze punturaino garrantzitsua den. Bi aukera hauen artean aipatzen dute 23 minutuko ezberdintasuna egon daitekela, okerrez banago, ze punturaino da garrantzitsua kasu honetan denboraren kontrola izatea? Bueno, izugarria, osea, nik beti adibide bat jartzen dut, ez? Donostiaren historian, Donostia, 19. mendearen erdikaldetik aurrera, hartu zuen turismorako joera, ez? Itsasoko bainuak eta modan jarri ziren, eta orduan hiria asko garatu zen momentu horretan. Eta izugarrizko jauzia izan zen, trenbidea Donostira iritsi zanean. Zetik, garai batean, Madriletik Donostira, eta Madriletik etortzen ziren turista asko, kontxara bainatzera, etortzen ziren, karromatuan, ez? Eta egunak pasatzen zituzten Donostira iristen. Trena iritsi zanean Donostira, bidai hori egun batetara mugatu zen, ez? Eta horrek aldatu zuen erabat Donostiaren posizioa. Horrek noski baldintzatzen gaitu da, ez? Neri egokitu zait baita ere adibidez, bide azpiegituretako diputatu izatea, orain da urte batzuk, eta orduan hitz egiten genuen Donostiako biribidguneaz, ez? Orain burutua dagoen biribidgune horretaz, Oñati eta Donostiaren arteko distantzia berdina da, fizikoki, baina gaur egun erabat aldatu da, orain da 30 urtekin alderatzen badin badegu, ez? Askoz ere gertuko gaude, hori errealitate bat da, eta hori demorak markatzen du. Horre, hain justu, Ramiro González Gasteiz aldarrikatu du, eta horre esan zenuen, bereko jazela hori aldarrikatzea, hitzein izan duzu berarekin honi buruz? Ez, baina asteburu honetan hitz egingo dugu. Hala ere, nik bai esan nahi dut, azkenean elkarrizketa hartan kazetaria jaio ibili da, eta nik ez nuen hitz hori aipatu, baina horretara eraman ninduen, ez? Eta ez nuen Ramiroren aurkako adako akusazio zuzena egin, ez nuedako bereko jazeda, esan, baizik eta jarrera edo apustu hori etzitzaia da, herri ikuspegiko apustua iruditzen. Baina, tira, ohituta gaude, komunikabideek horredako gauzak egiten dituztenean, kanpo horretan jokatzen, gainera hor beste gauza bat gertatu zen, askotan gertatzen dena. Euskeraz izan zen elkarrizketa bat, gero erderara ada modun itzultzen dela, eta oraindik zalaparta handiagoa egiten dela. Denboraren kontrola eta presak akasa izango dira. Baina kontua, Eusko Alderdi Jeltzaleren batzar nagusira heldu da, deigarria izan da, Gipuzkoako buru batzarrak ezkio itxaso, aldarrikatzen zuen zuzenketa aurkeztu nahi zuela, eta azkenean erdibideko zuzenketa batera mango da eztabaidara. Ez sentsazio eragin dizu honek? Neri iruditzen zait normala dela eta heldutasun adierazgarri bat dela, ez azkenean iritzi ezberdinak egon daitezke, alderdi barruan ere eta hori ona da. Baina ona dena ere da hitz egiteko aukera izatea eta akordioetara iristeko borondatea izatea, ez? Hori adierazten du horrek eta nik uste hori positiboa dela. Beste elementu deigarria, akaso izan daiteke batzar nagusiaren aurkezpenaren egun berean, zuzenketa bera edabidetara filtratu izan ohikoa dau edo? Ez dakit, ni esan alderdi barruan gauzak noda egiten diren eta horrez nago egunerokoan, ez? Udada daukat nik ardura nagusi bezala, eta ez dakit noda izan den, edo zergaitik, hori alderdiak berak azaldu beharreko gauza izango ditzateke. Hor, batzar nagusiaren elementu nagusi izango da, Euskadi buru batzarreko buruzagitzan errelebo egongo dela, baina zuzeu ere proposatu zuten hainbat batzokik alderdiaren buru izateko, jakin nahi dugu, nola hartu zenuen albistea eta nolatan ez zenuen bidea jarraitu? Hori Gipuzko buru batzarreko buru izateko momentuan izan zen, edo gertatu zen gauza da, egia esan, ez dizutukatuko, nere izena aurkezteak adako ohorea suposatu zuedan niretzako, ez? Nere alderdikideak ni izan ninteke da pensatzeak, hori batentzat bada zera ez, garrantzitsua, baina nik ez nuen aurrera egin nahi izan, nere ardura momentu honetan Donostiako udadetxean dago, eta prozesuak aurrera egin, eta orain Gipuzko buru batzar berria eratu, eta Maria Eugenia Arrizabalaga
da Gipuzkoa batzarreko presidentea, eta uste dut, presidente egokia dela. Horre aurreikusia dago, zein izango den Euskadi Buru Batzarraren osaketa, eta horre eztabaidan edo aukeren artean, negoziaketetan ere izan zen, Gipuzkoak beste ordezkari bat gehiago izango tezuen, azkenan ez dala izango, nola ikusten duzu hau? Nik ez dut hori hain garrantzitsua ikusten, egia esatean nahi baldin badezu, ez? Uste dut ez ginateke da erori beharko alako lurraldetasun eztabaida baten. Osea, nik espero dudana da, den lurralde historikokoa izan da, hor dauden pertsonak, edo diren lurralde historikokoak izan da, hor dauden pertsonak aberri ikuspegia izatea. Neri berdin zait, Bizkaitarra, Gipuzkoarra, Arabarra, Nafartarra, Lapurtarra edo Xiberutarra den. Importantea dena da, herri ikuspegia izatea. Eta hori da importanteena. Hain zuzen, albiste nagusia izango dena da Andoni Ortuzarren lekuko hartuko duela Aitor Estebanek. Honer, zer suposatuko du aldaketa, ala jarraipena? Ez dut uste aldaketa handiegia izango denik. Bai pertsona aldaketa, jakina, zalantzari gabe, baino alderdiaren ildo nagusietan Aitor Estebanek, nik uste dut Andoni Ortuzarrek markatutako bideari ekingo edo jarraituko dio da. Nik uste dut erredebo nahiko natural bat dela, eta espero dut urrengo urteetan Aitor Estebanek ere lan ona egitea alderdiaren buruzagitza horretan Andonik egin duen bezala. Guzti hauekin gelditzen gera, Eneko Goia, Donostiako alkatea, eskerrik asko goiz honetan gurera gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Mentzan herri batian, jauntxo bat, gizon doktore bat, ederra, jendiakin harriman onak zitun. Ai, Inazio, entzun aldezu. Berriz ere, bai, hauek sortia edukiko dute alako kotxia erosteko. Eta Inaziok beti badakizue, atzetik. Bai, naska, bai, Fermina. Egin ezakurrea. Orduan astoak, isatxa altxatu zuen. Eta pla, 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 pla! Ui ama, asto hau zoragarria da. Periko, etorri, gaur gabien, zu geratuko zara, erropak zainketan. Eta norbait gerturatzen bada, kendu jozu, erropak lapurketako gogue. Baina eske ogia hundiagoa zen. Eta harrituta eta pizka beldurtuta nagusiaren gana joan eta aizu hau atera da. Agian, eman beharko genioke. Eta gizonak esan zien, ara, ni soldadu zahar bat naiz, eta armadatik bota naute zaharra naizelako eta nun baita ez dutalako zertarako balio, eta bi txampon besterik ez didat eman. Eta bakarra gelditzen zain, ne baduzu, ara, zuentzat hau. Ala bazan ipuinak podcasta entzun gai duzue Spotifyen eta Naizeko YouTube kanalean. Eta irratian zuzenean, larunbat eta igandetan goizeko 9:00 albistegia amaituta. Goizeko 10:25 gutxi agurtu berri dugu Eneko Goia eta joan da estudiotatikan eta partekatuko ditugu elkarrizketan aipaturiko elementu ezberdinak, Maider Galardi eta Laura Mintegirekin batera lehen denboraz hitz egin dugu, denboraren kontrol horretaz, eta Eneko Goiak esan du denboraren kontrola izugarria dela eta hain zuzen nabarmendu du. Bere garaian zehazki nola Donostiarentzat trenaren etorrerak iraultza berare suposatu zuen. Ez dakit, nola ikusten duzue? Abiadura handiko trenera ekarrita eztabaida hori denboraren kontrolarekiko, Maider? Hombre, bai, denboraren kontrola importantea da, baina iristen ari gehan mutur batzuetara, nun eta ez geran ari, ezagit, bai gizakiarentzako eta bai naturarentzako errespetuzkoak izan daitezkeen denborak mantentzera,
Donostitik Iruñerako HT-aren eta karreteraren artean okerrez almanago 10 minutuko desberdintasuna egongo da, ez? Orduan, 10 minutu horiengatik aralar zulatza esan duen bezala Neko Goiak, iruditzen zait, asko hipotekatzea dela, etorkizuna ere, hori ere denbora badenez, asko hipotekatzea dela. Uste dut, ulertzen dut zergatik dioten estrategikoa dela, ezakita inbeste guretzako izango den estrategikoa, edo ezakit, bestelako, ekonomian oinarri handiagoa duten gauzak mugitzeko baliagarria izango dela. Baina gero ere, aipatu du nola egingo dan Iruñatik Gasteizerako tartea. Nik bai uste detena da berriz ere denbora ekarrita EAJ urduri dagoela. Denbora igual gainera etortzen ari zaiola, zenbat urte dira HT-aren aurreneko proiektutik ezakite 30. Eginda dauzkala azpiegituretako asko, atzera egitea ezakite, ia ezinezkoa da, eta orain badirudi, badirudi ez, esena, Madrilek finantziatutako zerbait da handi batean, eta beraz, Madrilek ahotsa aukitzea normala litzateke ez, baina badirudi, Madriletik datozen ahotsak ez direla jeltzalek nahiko luketena, edo ezakit nik ere alderdi barruan ere naspila duten horrekin edo nola ere, asteburu hontako konbentzioan ikusiko dugu ea posizioak argeago finkatzen diren ala ez, baina bukaera zirudiena, desde luego, berriz ere, eperi gabe, epemuga gabe luzatzen ari da, eta nik uste Euskal Gizarteak jada ez duela ulertzen. Ez duela ulertzen ez jakintasun hau, ez duela ulertzen halako proiektu erraldoi bat hainbestetan entzun deguna ez egikaritza azkenean, hor badaude kontu batzuk, ez da? Laura? Bai, ez du zentzurik abiadura handiko tren batek bakarrik Euskara komunitate honetarako eta gehienez ere Nafarroarako planteatzen ari dena. Hau da, hasiera batean, honen zentzua zen konektatzea Euskal Lurraldeak bai estatuarekin, bi estatuekin, estatu frantsesarekin eta espainiarrarekin. Hau da, hemendik pasatu egingo zen, baina konektatu egingo gintuen abiadura handiaz, beste eremu batzuekin, eta gainera bereziki horrela planteatu zen hasiera batean, errepideetatik kamioiak kentzeko eta kargarako trena izango zena. Denborarekin ikusi dugu hori guztia bertan bera gelditu dela. Hau da, Castellonetik aurrera ez da helduko, ez da konektatzen estatuarekin. Frantziak honezkero esan du, akalendaz grekak atzeratu du proiektua, eta ez dakala inolako asmorik azpiegitura hori egiteko, eta orduan, gelditu da proiektu bat guztiz lokala, guztiz partziala, eta 10-15 minutu arinago heltzeko Donostiatik Bilbora, esate baterako, edo Bilbotik Donostiara. Ez du zentzurik, ez du esankarik ez bururik, eta gainera berazek ere esan du, ez? Abiadura handiko trena baino arinago helduko litzateke autoz. Eta gero beste kontu bat dago, badaukagu aurrekari bat. Bizkaia aldean egin den supersur, hemen herri hizkeran superzor, itzelesko egitura egin zen, erabili egiten ez dena, utzik dagoena. Eta ordendu behar da asko, peajean, alboan egonda beste autobide bat Musutruk debaldekoa. Bera, supersor hori ez da erabiltzen ari. Eta tren honek ere eukiko zuen kostua, bidaiarentzat, pertsonentzat, berehala, eramaten gaitu pentsatzera ez dala erabili izango, ez?
Hor, hitz egin dugu baita ere etxe bizitzaren aferari buruz, Donostiako arazo nabarmenetako bat, eta aipatu du alkateak garapen berriak sustatzea, badela helburu, eta hor mai gainean daude, familia ezberdinen konposizioa aldatu egin dela, baina Donostiak baduena da, edo nabarmendu du, hiria aberatsa dela, erakargarria dela, baina, noski, horrek bere kostua du, honi buruzko ere iritzia ezagutu nahi dugu, Laura, zurekin hasiko gara. Etxe bizitzarena benetan arazo estrukturala da, ez? Eta alde askotariko interbentzioak behar dira, begibistakoa da. Alde batetik, utzik dauden etxeak merkatura ateratzea, beste alde batetik, agian oso handiak diren horiek bitan zetitzea, izenetik ere irtenbide bat, horrek berpiztuko luke hainbat gremio eta lana emango luke hainbat arlotan, horre eraikuntza arloan, eta argi eta garbi lurra merketzea edo lurra debalde ematea, hau da, bai udalek dauzkaten eremuak eta pribatuak direnak horre ere interbenitzea, ez? Hau da, politika intervencionista bat behar da bai ala bai, eta ezin da utzi merkatu librearen eskuetan edo espekulatzaileen eskuetan, ez? Eta gero, orokorrean kultura bat aldatu behar da, hau da, askotan jendeak partizipatu egin du, pisuak erosten gero espekulatzeko edo errenta moduan erabili izan dira. Hau da, etxe bizitza ez da erabili izan eskubide oinarrizko bat moduan, baizik eta dirua edo bidurua emetatzeko edo bestela airean egon ziteken pentsio baten ordez aseguratzeko etorkizunerako diru iturri bat, ez? Eta jende arruntak horrela planteatu izan ditu etxe bizitzen erosketak. Mentalitate hori ere aldatu beharra dago, baina nola aldatzen da mentalitate hori? Jendeak sentitzen duenean ez duela behar pisu bat euki estra errenta kobratzeko baldin eta aseguratuta badauka bere pentsioa. Hau da, bere lanaren ordez bizitza duina euki dezakela pentsio duin batekin. Beraz, lotuta dago dena. Etxe bizitza eta pentsioena ez dira bi elementu ezberdin. Jendeak utziko lioke espekulatzeri pisu batekin edo birekin, jakingo balu, bere pentsio hutsarekin bizitza duina eraman dezakela sartzaroan, ez? Multiplea da, erantzun multiplea behar du honek, baina argi eta garbi zeraren aldetik, erakunden aldetik, ausardia eskatzen dute, eta batez ere, honezkero EAJaren inguruan dauden interes ekonomiko horiek ez babestea baizik eta horri aurre egitea, ez? Maider? Beitu, neri eman diten impresioa izan da, gauzak eta badakiteneko goia ondo informatuta dagoela eta aholkulari onak dituela, baina politikari bezala ere erretorika erabili behar da eta kasu honetan iruditzen zait gauza bat Donosti inguruan bizi garen ontzako inkluso mingarria izan alizan dena, ez? Esan du momentu batean, Donostian, ulergarria dela ere, garestitza prezioak izan ere, barnek aldetik kostaldera joaten da jendea, edo gustu hori du. Eta bai gu orain inguruan bizi garen azken urteetan, baina baita Ipar Euskal Herrian eta bereziki Lapurdin historikoki aldarrikatu den zerbait da edo seinalatu izan den zerbait da nola kostako prezioek eta kostako prezioak ordaindu aldituzten horiek eta espekulatzen duten horiek eta pisu turistikoak dituzten horiek eta beraz Donostin alokairuak ezin modu duinean pagatu alizateak ekartzen duen barnekaldea ere garestitzen joatea, ez? Eta hori ikusten ari gara gure inguruan ere bai, gaur egun lasarten ez daukazu 950 eurotik berakoa den alokairurik. Eta diru laguntzak 750 euroko zerena da, ez? 750 euroko alokairura arte.
diru laguntza horiek sozialak baldin badira, dirudienez, 750 euro, jada asko delako, imaginatu hortik gora ze gain kostu dagoen, ez? Ikusiko dugu alaber, tentsio altuko hiri eta herriak izendatzeak zenbaterako eragina duen, edo izendapen horrek ezakartzan berarekin beste neurri batzuk, hori da etxebizitza legeari ere eskatu zaiona eta kritikatu zaiona, ez, hainbat eremu desberdinetatik, benetan edukitzea bere eskura neurriak eta baliabideak burbuja honekin amaitzeko, ze etxebizitza eskubide bat da, ez, eta uste dut pentsatzen dena, baino kontzientzia geroz eta handiagoa dagoela, ezakite Euskal Herrian olatu hori hainbeste iritsi da, baina Madrilen aste bat bai eta hurrengo ere bai etxebizitzaren eskubidearen aldeko protestak egiten ari dira, eta Euskal Herrian jada laizter edukiko dugu bigarrena, ez? Orduan, ni ezakit aldi berean politikariak kontziente diren, herritarrak gero eta nekatuago gaudela kontu honekin. Goizeko 10 gutxi direla, iaia beste hiriburu baten bisitan joan beharra dugu. Izan ere, esango dugu, Iruñeko Txantrea auzoak 75 urte betetzen ditu, programa oparoa burutu du, apirila eta martxo artean, baita ere irailak 6an, ekitaldi esanguratsua egin behar dute, dota baita ere, 19 ere, jateko ere izango dute, bazkari izango dutelako, baina hori bai, egungakoa izango dena edo esanguratsua izango dena, biharkoa izango da, martxoak 29, 50. hamarkadara itzultzeko intentzioz daudelako auzoan, Francisco Franco diktadoreak auzoa bisitaztu zuena. Seguru aski, umore eta ironia handiarekin egingo dute urte hurren hau, eta honen berri izateko ere, Aritz Santa Maria lankidea Txantrea auzoan bertan daukagu. Egunon, Aritz? Egunon, Pegi. Bai, Iruñeko Txantreara etorri gara. Iruñeko Harresien magaletan dagoen auzoa erekitzen hasi izenetik 75 urte pasa dira, eta ez zuk esan duzun bezala, ospakizun betean daude. Gaur gonbidatu berezia bikaina dugu, Patxi Larrion, egunon. Egunon. Patxi auzokidea da, eta zenbat urte hemen bizi zarela? Ni ez naiz Txantrearra, duela 25 urte etorri nintzen ona, eta Txantrearekin da dituan loturen artean, hemen bizitzeaz aparte, orain biltzen gaituen toki hau, ez? Euskaldunon biltokin gara orain. Konta eguzu pixkate zein da arnasgune honen zeregina zer egiten duzue? Duela 25 urte, ematen du den dela 50, 75, duela 25 urte 10 bat lagun juntatu ziren, da abian jarri zuten proiektu hau elkarte bada, Euskaldunon elkarte bat, eta gero beste batzuk ere gonbidatu gintuzten, da oain 70 lagun gara bazkide garenok, eta gure eskaintza, gure kultura eskaintza euskaraz egiten dugu. Adibidez, hurrengo astean baduzu ekitalderen bat? Bai, justun, zer ikusirik 75. urtemugarekin euskarak Txantrean 75 urteotan egin duen bidearen argi itzalak. Por cierto, hor baituzu argazki batzuk eta argi batzuk ikusten ditugu gure entzuleek, ez dituzte ikusten, baina hemen argi batzuk gure ondarearen, nolabait esateko, argiak eta hemen dira bai. Bai, entzuleak kokatzeko hemen biltokin, 4 urtean behin edo bazkide kutxuna izendatzen dute, eta Kike Amonarrizen aurpegia, Itxaro Bordaren aurpegia, edota Erramunen aurpegia ikusi aldugu. Eta esan bezala, orain, Txantreatik bisita gidatxo bat egingo dugu, beraz, nora edo zein izango da gure hurrengo geltokia, Patxi? Lehen esan dizuet hori nik da Txantreaz dakidana liburuetatik, ben ere hori bizita ere, baina hainbat liburuetatik ikasi dut, ez? Txantrean bada aldizkari bat, Txantrean auzolan, eta hilabetekaria izateaz gain, hainbat liburu argitaratu ditu, Txantrearen historia biltzen dutenak. Eta
orain txantrea eta zuaitzak igual jorratuko dugu. Ados, bereizgarriren bat dute txanterako zuaitze gala? Ba, Mikel Velasco Ortegak atera zuen liburu bat, eta badira zuaitz zaharrak, eta printzipioz, hor ikusten dugu eta almendrondo bat, hemen laketu beharret zirenak, ez? Baina, hemendik gutxira, segurazki ikusiko dugu palmondo bat, baina palmondo berezia. Palmondo hemen txanteran, nolatan? Bai, bat ez, 3 edo 4. Bueno, zuaitz guztiek badute bere historia, eta liburu horretan interesa duenak ikasiko du, zer dela eta diren da palmondo, kanariarrak omen dira, horiek hor txantrean. Bada, entzule Arga ibaiaren ondoan, badituzu ere palmondo batzuk bisitatzeko, eta barrikadak lehen kontzertua txanterako rastroan eman zuen. Bai, txanteraren historian beste ezaugarrietako bat da rastroa. Rastroa 1977an jarri zen martxan, eta hori ere bertako jendeak ikusirik hori garestetzie, hori bizitzaren da garestetzeak martxan jarri zuten ekimen hori, oso arrakastatsua eta bilakatu zena, eta gero poterearekin nolabait esatearren hainbat arazo ere ekarri zituena, baina horrez gain, hori igandero egiten zen, igande goizean, baina horrez gain da bazen zerbait hori kultur ekitaldi bat egiten zen da igandero, eta barrikadak 1982ko apirilaren 18an, okeres banaiz, lehenbiziko kontzertuan, Rastro plazan da, Angelen plaza ere ditzen da, hor eman zuen. Esan duen bezala Patxik, gero upeneko garaiko alkateak Barainen ezarri zuen rastroa eta txanteratik eraman zuen. Rastroatik aparte, gaude txanterako kaleak kaletatik paseotxoa ematen, eta Felix Plaza aipatu behar dugu, izan ere lehen harriak edo lehen etxebizitzak bertan eraiki altxatu ziren, eta bihar eginen dute pelik esan duen bezala, bada antzezlan bat Franco etorri izeneko hori modu ironiko eta pozgarri batean antzeztuz. Honen inguruan, zer esango diguzu? Zuk esan duzu, Felix Plaza da, Felix Plazan izan zen hitzaldi hori, ez duela 75 urtekoa, eta hori gogoratuz, bihar Patxiri berriz ere gorazarre eginen omen zaio. Modu ironikoan, zuk aipatu bezala, eta azken aste hauetan, kuadrien artean, komentario izan da, hori, jantzia bezain beste, hau da, arraziak eta badira, nola lortu garai horretako orrazkerak. Eta bihar guerdian, ekitaldian, ziur naiz deidagarriena eta izanen da, jendeak ze orrazkera daraman. Beraz, bihar ospakizun eguna eta dress kode outfit jantzi berezirekin etorri beharko dira txantrearrak. Okerrez banago, Felix Plazan ere badago Harmonia txanterana peña, 1956an sortu zena eta egun 356 bazkide dituena. Txantearrak elkartzeko gune bikaina. Bai, hor ere garai hartan lokal hori, Harmonia hartu zuen lokala, Patronato Francisco Francorena zen, eta egia da, denboran, Harmonia izan da, hainbat gauza aurrera, hainbat ekimenda aurrera eta eraman dituena, ez? Baina Harmonia bezalase, badira ere beste elkarte batzuk, elkarte edo eta izan daitezke elkarte gastronomiko edo auzo elkarteak eta hori protagonismo izan dutenak 75 urte hauetan, ez? Ez naiz hasiko orain auzotegi kaskailu eta ez dakit akelarre eta aipatzen, baina dena ez da Harmonia, oro ez da urre eta dena ez da Harmonia. Bale, eta bukatzen Joanez, lehen mikrotik kanpo aipatu jazu, txantrearen inguruko bi tesi gomendatu nahi zenituela? Bai, lehen aipatu dut, nik liburuetatik ikasi dut oain komentatzen ere nahi zena, ez? Nerea Perezio Arrola, txantrearra, eta berak duela ja 10 bat urte atera zuen langileria berri baten
eraketa, hau da, langile mugimendua nola eratu zen 1956 eta 1976 bitartean, eta horrek bete-betean harrapatzen du txantrearen sorreran eta hainbat ekimen hor biltzen dira, eta bestalde ere, alderdien inguruan da aritzeko, Imanol Satruztegi Andersen bere tesia ere gomendatuko nuke, dena nahi genuen, Nafarroako ezker iraultzailearen historia, eta egilea hori ere txantrearra da. Baina berrez diot, txantrean auzolaren badira hainbat liburu txantreaz jakiteko aski ona direnak. Rastrorena esate baterako, Alberto Goñi Diezek badauka liburu bat oso interesgarria rastroen historia kontatzen duena. Hortxe gomendioak pegi eta esan duzun bezala bihar ez ezik irailaren 6an ere jai egun handia izango dute eta bien bitartean memoria kalea jira edo eta txantrea irrisketa saria ere antolatu dute. Eskerrik asko, Patxi. Eskerrik asko zuei. Proposamen guzti hauekin gaditzen gara, Aritz Santa Maria, mila esker. Gero arte. Eta 3 minutu besterik ez zaizkigu gelditzen, Maider, azken galdera bat egin beharra izut, ez dakit ezagutzen ote duzun Txantreako auzoa, berezi bezain esanguratsua akaso? Bai, nortasun handikoa, auzo izaera handia duena, eta gertutik ezagutzen ezaren ere, egonda banago, eta badakit badagola auzo kohesio handia, askotan eredugarri izan dena ere beste batzuetarako, eta iruditzen zait, espekulazio eta etxe bizitza eta hainbat historia eta gai atera ditugu gaur, eta auzo izaera horrek duen garrantzia ere, erakusten duela txantreak, ez? Biztanleen eta bizilagunen arteko kohesioa ze garrantzitsua dan, nola dan harrera auzo bat ere bai, ezakit, iruditzen zait, garaiotan oso kontuan hartzeko baloreak dituen toki bat. Agurtzeko denbora heldu zaigu, Laurare joan zaigu, beraz, Maider Galardi eta Laura Mintegi ere. Eskerrik asko, gurean izateatik goizontan. Eskerrik asko zuri. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Naiz irratia. Goizeko 10 dira, 7,7 graduko lurrikara batek Birmaniako ipar mendebaldea astindu du Myanmar zehazki eta kalte larriak eragin ditu herrialdeko hainbat hiritan. Gainera, Tailandian hainbat eraikin kaltetu dira eta gutxienez bat erori da Bangkoken. Oinatz Aizpuru, egunon. Egunon Pelle eta entzule guztia, bai, lurrikara horren berri jaso dugu duela gutxi, Birmanian, dardara han 12 eta erdietan izan dela, gurean goizaldean, 10 kilometroko sakoneran eta epizentroa Mandalaitik 17 kilometrotara kokatu du Estatu Batuetako Geologia Zerbitzuak mundu osoko jarduera sismikoa aztertzen baitu honek. Iturri humanitarioek diotenez, eraikin asko erori dira goiti bera, Mandalin monasterio bat ere kolapsatu da, Taungo hirian eta 20 haur harrapaturik daude momentu honetan. Tailandian ere nabaritu dute lurrikara,
hainbat hiritan eta aldi baterako ustu zituzten bizitegi erekinak eta bulegoak Van Goghen epizentrotik 600 kilometro baino gehiagotara eta horren inguruko berriak ditugu beraz. Bueno, aipatzen ari gara bestalde, gaurkoan Lakuako gobernuak eta berriki Maria Ubarretxena bere bozeramaleak iragarri du Espainiako Auzitegi Konstituzionalera eramango duela titulen homologazioaren inguruan Espainiako Auzitegi Gorenak hartutako erabaki horrekin kaltetu egiten direla zenbait lagun adierazi du Ubarretxenak eta horregatik eskubidea duelakoan Lakuako gobernuak hori egiteko, esan bezala konstituzionalera joko du. Dakizuenez, eskumen traspaso horretan, eskumen aldaketetako bat izan zen, Lakuako gobernuak kudeatu ahal izatea, atzerriko tituluak gurera etortzen direnean homologatzea. Badirudi Espainiako Auzitegi Gorenak horri helegitea jarri ziola, edo sententzia atera zuela eta orain Maria Ubarretxenak uste du arrazoia dituztela hori ala ez izateko eta Espainiako Auzitegi Konstituzionalera joko duela. Bestalde zen gaude, hemendik ordu erdi eskas barru Lakuako gobernuko hezkuntza sailburu Begoña Pedrosak agerraldia baitu egitekoa. Azken egunetan dakizuenez greba arrakastatsutzat jo dituzte sindikatuek Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoan irakaslek eginikoak eta beraz espero da bere posizioa argitzea ikusiko da. Suari egur gehiago botatzen dio edo itzaltzeko asmotan eskua luzatzen ote dien sindikatuei. Astelenean ordu txikiak arte aritu ziren negoziaketetan, baina sindikatuei batez ere bertan planteaturiko konpromisoak edo itunerako proposamena diruztatzeko eskatzen diote. Negoziazioa erreala, horrek zer esan nahi du? Planteatzen diren neurri horiek benetan ondoren aurrekontuak izatea. Ez izatea eskakizun edo aldarri soilak, proposamen soilak, ondoren hori egikaritzeko ere diru partida bat jartzea mahai gainean dute sindikatuek eta ikusiko da gaur beraz zer gertatzen den. Hain zuzen ikusiko delako datozen orduetan hurbilpeni badagoen, bestelakoan datorren asteartea eta asteazkenean Euskal Autonomia Erkidegoko unibertsitatez kanpoko hezkuntza publikoako irakaslek beste bi greba egun bai dituzte egiteko. Beraz, adi egongo gara, hemendik ordu erdi barru horrek zer ematen duen. Eguraldira arpena jaso horretik esan, errepidetan momentuz gauzak lasai daudela, hala diote beraz bai ertzaintzak, foruzaingoak eta jendarmeriak. Eguraldira garpena jasoko dugu beraz Iker Ibarluziaren eskutik. Giro motel eta kaskar xamarrarekin jarraituko dugu ostiral honetan ere. Goizean goizetik hasita zerua estalirik egongo da ia lurralde osoan, soilik lurraldaren hegoaldean eta ekialdean izango dira ostarte batzuk. Hodei hauek euri zaparrada batzuk utziko dituzte, zaparradak gehien bat Kantauri Xuri aldean botako ditu eta ekialdean, hau da Gipuzko ekialdean, Nafarro ipar partean eta iparralden, Ego Xuri aldean, Nafarroa eta Araba erdialdera zertxoet pasatuko da, baina oso gutxi, eta hegoaldean ateri egongo da. Arratsaldeko lehen orduetan Kantauri Xuri aldean ere euria gutxitu eta aterunak luzatu egingo dira, baina gauean berriz ere euritrako joera handiago hartuko du, bereziki azken orduan fronte baten bitartez. Ego Isuri aldean arratsalde guztian zehar eguraldi lasaia nagusituko da. Haizeak ipar-mendebaldetik bizi xamar joko du, bereziki hegoaldean bertan bolada zakar batzuk utziko dituelarik. Temperatura minimoak antzeko kokatuko dira, 2 eta 10 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoek gora ingo dute, gradutxo bat edo beste bada ere. Kantauri Xuri aldean 12 eta 15 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego Isurian 9 eta 17 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak aldiz, Erriberan. Guzti hauekin gelditzen gara, eskerrik asko oinatz, baina joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak. Goiuri Azeiza, egunon? Egunon. Heldu da azkenean ostirala? Iritsi da, nekatuta gaude, Bai, azkenean nabari da, hor kontu ezberdinak, ezoiko festak eta alakoak izan ditugula. Bai, arrastaka, aste osoan zer. Bai, bueno, deskantsatzeko ere jarriko dugu naiz musika, baina orain, bigarren kafea entzun beharrean gaude, nolako kontuak izango dituzu izpide gaur? Bueno, Iker Iriarte etorriko da, igandean jokatuko den binakako pilota txapelketako finalaren B aldea ezagutu araziko digu. Pilotarien inguruan finala nola bizitzen den ezagutuko dugu. Horrez gain Mikel Balerdi eta Deine Garzia Brabore etorriko dira. Azken hilabetetan Olaberriko oroimen historikoari buruzko dokumental bat egiten aritu dira, eta igandean estreinatuko dute, beraz, ziur urduri daudela, baina bueno, tartetxo hartu dute guri kontatzeko
memoria historikoko ariketa hau nola joan den, nondik sortu den, eta zer kontatuko diguten. Eta horrez gain, ostiralero bezala, arte eszenikoetako protagonista bat izango dugu. Gaurkoan, Sanbu Diabi aktore izango dugu, minan lanarekin batetik bestera dabil, baina berak ere hartuko dut artitxo bat gurekin hitz egiteko. Guzti hauekin gaditzen gara, eskerrik asko Juri. Zuei. Eta gure partetik besterik ez, esan beharrekoak esan da, joateko tenore aldu zaigu, ondo segi, asteburu polita izan. Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera ostirala da, nekatuta gaude, baina pox-poxik, larun batetik iganderako goizaldean ordu aldatuko da eta. Udako ordutegia sartuko da indarrean eta ordu bietan 3 izango dira. Ordu bat beranduago argitu eta ilunduko du modu horretan. Beraz, lanetik irtendakoan oraindik argia izango dugu kirola egiteko edo parrandarako. Zuei asko eragiten dizue ordu aldaketak? Bai? Kexatzen ibiltzen diren horietakoak zarete edo bai, Bai, euneko Ez bereziki. Ez bereziki. Euneko eun.